Egunon guztioi, ordua da eta osoko bilkurari hasiera emango diogu. 2021 Getxoko Udal Batzak 2020ko irailaren 29an egindako aurreko Oioko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Orduan, aho batez, eta hurrengo puntora, 2022, Mikel Bildosola Agirre Gomez Korta jauna EH Bildu taldearen aldetik udal honetako zinegotzi karguaz jabetzaretea eta udal organoi atxikitzeko proposamena eta taldeko bozeramale izandapenaren berria ematea. Idazkari jauna, mesedez. Agirre Gomez Kortak bete egin du derrigorrezkoa dan ondasun eta interesen aitorpena. Eta horren dagokio 1979ko apilaren bosteko errege dekretuan xedatutakoa bat etorriz hurrengo galderari erantzutea. Zindagizu edo agintzen duzu zure kontzientzia eta ohorearen izenean Getxoko udaleko zinegotzi arduraren egin beharrak zintzoki beteko dituzula, erregeari leial izanik eta konstituzioa bete eta betearaziko duzula, estatuko funtsezko araua delako? Legeak behartuta zin egiten dut. Orduan, proposamena hurrengo jarraitzen dau honegaz. Bat, udal honetako zinegotzi karguaz Mikel Bildosola Agirre Gomez Korta jauna jaberaraztea. Bi, Mikel Bildosola Agirre Gomez Korta jauna informazio batzordetan eta tokiko erakunde autonomoen artezkaritza kontseiluetan sartuko da Cristina Zamora, Txuki Ganga, Andraren ordez. Antolakuntza eta kontuetako informazio batzordean ordezko bezala. Lurraldeko informazio batzordean titular bezala. Herritargoko informazio batzordean ordezko bezala. Gizarte kohesiorako informazio batzordean ordezko bezala. Jesusen Bihotzaren udal egoitzako tokiko erakunde autonomaren artekaritza kontseiluan ordezko bezala. Kulturetxeko tokiko erakunde autonomaren artekaritza kontseilua titular bezala. Musika eskolako tokiko erakunde autonomaren artekaritza kontseiluan titular bezala. Getxo Kirolak tokiko erakunde autonomaren artekaritza kontseiluan ordezko bezala. Hiru, Mikel Bildosola Agirre Gomez Korta jauna, EH Bildu udal taldeko bozeramaile izendatu dutela jakinarazten da osoko bilkurari. Eta dagokio bozketa egitea Mikel Bildosolaren atxikipenak udal batzorde informatibo eta artekaritza kontseiluetara. Orduan, aho batez. Eta orain, bi hitz esan nahiko nituzke EH Bilduko bozeramailea berria izango den Mikel Bildosola jaunari ongi etorria emateko. Etapa berri bat hasten da eta gure artean izango duzun ibilbidea guztiontzat onuragarria izatea espero dut. Naiz eta ikuspuntu desberdinak izan gai batzuetan inguruan adostasunetara iristeko lana egin dezagun. Ongi etorri.
Eta orain, 123. Manuel Gaintza aparkalekua erabiltzeagatiko prezio publikoak onartzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, Manuel Gaintza aparkalekuan gauzatuko diren zerbitzuak emateagatiko prezio publikoak ezarriko dira. Honako hauek izango dira zenbatekoak. Bertan, zerrendatzen dire prezio publikoak txandaketa, prezio publikoak abonoak eta abonatuaren txartelaren prezio publikoa edo esartzen den sarbideen sistemarena. Eta aparkalekuan zerbitzu berriak emateagatiko eta gaur egungo daudenak aldatzeko beste prezio publiko posible batzu. Abenduaren 16ko 2005 arauaren Tokio Gasunari buruzkoaren 51 artikuluan ezarritakoaren babesean, tokiko gobernu batzarrari eskuordetzen zaio aipatutako aparkalekuan etorkizunean eman daitezkeen beste zerbitzu batzuengatik ordaindu beharreko zerbitzu publikoak ezartzea, bai eta gaur egun daudenak aldatzeare. Dagokion erabakia onesteko azpiegitura eta zerbitzuen arloa bere proposamenak igorriko ditu ziurtagiri egokiekin, diruzaintza arlora. Arlo horrez txosten teknikoak egingo du gutxienez zerbitzuaren edo jardueraren kostuan estaldura justifikatzen dutena, eta gero gobernu batzarrari txostena eta onespen proposamena aurkeztuko dizkio. Tokiko gobernu batzarrak prezio publikoak arestian adierazitako mugaren azpitik jarriko halko ditu, hala gomendatzen duen arrazoi sozialako ongitzazkoak, kulturalak edo interes publikokoak badaude. Kasu honetan, diruzaintza arloari igortzen zaion proposamenak, interes orokor hori justifikatzeaz gain, frogatu egin beharko du aurrekontuan dirua dagoela ateratzen den aldea estaltzeko baldin baleo. Bigarrena erabakio Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da, hirugarrena prezio publiko horiek honesteak argitaratu eta hurrengo egunetik aurrera izango ditu ondorioak eta indarrean jarraituko dute aldatzeko edo indargabatzeko erabaki arte. Laugarrena prezio publikoak arautzen dituen erabakiaren erazkiniko epigrafean jasoko dira zerbitzuak emateagaitik edo jarduerak egiteagaitik ordaindu beharrezko prezio publikoak. Udalbatzak 2006ko irailaren 9ko bilkuraren onetsi zuen erabaki hori eta 2011ko urtarrilaren 28ko eta 2018ko martxoaren 28ko eta 2019 azaroaren 28ko erabakien bidez aldatu zen. Bai, eskerrik asko. Bai, Uriarte jauna. Keltzi Anderea, eskerrik asko. Eguren Anderea, barkatu, eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, Mikel, ondotorria. Laster, 252 plazako Manuel Gaintza aparkalekua irekiko da. Puntu honetan, esandako aparkalekua erabiltzeko prezio publikoen onespen proposamena ekarri dugu osoko bilkura honetara. Gaurko osoko bilkuran ere, 127. puntuan, hain zuzen, barne araudiaren hasierako onespen proposamena ekartzen dugu. 252 plazetatik 116 txandakakoak izango dira, 86 egoliarrentzat eta 40 abonatuentzat izango dira. Algortako merkataritzaren eskaera historikoari erantzunez. Erabilera mistoan. Egoiliarren plazak eta erabilera esklusiboko plazak ere eta esklusiboko plazak egongo dira. Txandakako plazekin eta abonatutako pertsonentzat. Diversidad funtzional pertsonentzako partzelak ere erreserbatuko dira eta 7 ibilgailu elektrikoentzat izango dira. Gaur onartzeko ekarri diren prezio publikoak proposamen teknikoaren arabera ezarri dira. Kontuan hartuta, merkatutako prezioa, zerbitzuaren kostua eta udalarentzako inbertsioa eta getxoko hiri mugikortasun iraunkorreko udal planaren barruan sartzea. Se trata básicamente de que hasta los 120-135 minutos... Hain zuzen ere, 135 minutura arte, merkeagoa eta erakargarriagoa izango da aparkalekuan aparkatu beharrean TAO zerbitzuan aparkatzea. Hala, TAOren ordubeteko aparkalekua 0,75 eurokoa izango da eta aparkalekuak 1,20 euroko prezioa izango du. Eta 4 ordu bagaude, TAOren prezioa 6,85 eurokoa da eta Manuel Gaintzaren prezioa 5,40. Hori guztia, PEMUS planari jarraiki. Indautxuko planarekin, indautxuko parkinarekin alderatzen badugu, ikusten dugu, gure tarifak merkeagoak direla. Eta bereziki erakargarria da txandakatze tarifa. Adibidez, 8
goizeko 8 arte aparkatzean, 4,5 euro ordaindu beharko da. Eta horrela, guk bete nahi dugun helburua betetzen da. Lurpeko aparkalekua sustatuko da eta aparkalekuak utzik egongo dira azalean. Beste tarifa batzuk ere sarri ditugu abonatuentzat eta egoiarrentzat. Eta hori guztia egin dugu jakinda aparkaleku asko behar direla gune horretan. Eta PEMUS planean ikus daiteke balantzea erroldatutako ibilgailuen balantzea eta plazen arteko balantzea desorekatuta dagoela eta eskaria handia dela. Esan bezala, tarifen proposamena oinarrituta dago PEMUS planean eta osatuko da TAO zerbitzuaren araudi berriarekin. Gune berriak egongo dira eta tarifa berriak egongo dira. Eta hori lantzen ari da orain teknikoki eta espero dugu osoko bilkura honetan laster izapidetzea beste pieza bat osatzeko eta mugikortasuna hobetzeko getxon. Ona da, gure ustez, urrats garrantzitsua baita. Guztion artean, getxo iraunkorragoa, herritaren mugikortasunerako atseginagoa eta dolarriko sare ekonomikoari lagunduko dioten azpiegiturak izango dituena lortuko dugu. Eskerrik asko. A ber, norbaitek itxartu nahi du? Bai. Decía, itxaron. Vale, pues eso. Bai, Ibon Rodríguez jauna. Bai, egunon. Guk egia zateko hau ikusi genuenean, proposamena ikusi genuenean, proposamen horrekin zegoen azterketa teknikoa zen finantziarioa batez be. Eta orduan, eta hor esan zein entzun izan genituen hitzak zirela, eta orain entzun ditugula oinarri teknikoetan oinarritako proposamena zala. Eta hortik datoz, nolabait guk egiten ditugun bi zuzenketa zuzenean proposamen honi. Claro, oinarri teknikoak horien azaldu direnean, hor hiru oinarri aipatu dira, bata da udalak egin duen inbertsioa edo plazak edo parkino horretakan kostua, beste bat da merkatuko prezioa, eta hirugarren bat da PEMUSen barruan edo PEMUSarekin ados dagoen proposamena dela. Hor, guk lehenengo biak kostua eta prezioaren, merkatu prezioak esango genituzke guk, arrazoiak baino gehiago guk baldintzak ikusiko genituzke, baina ez arrazoiak olako erabaki bat hartzeko. Eta horregatik egiten dugu gure proposamena. Eta gero gure proposamena argi dago udalaren asmoetatik oso urrun dagoela. Oso urrun. Gure proposamenean, lehenengo proposamena batean, proposatzen dugu txandakatxe sisteman, lehenengo 2 orduak 2 zentimo izan beharrean, hau da, orduko 1,2 euro, zentimo bat izatea minutuko, hau da, orduko 60 zentimo. Eta arrazoia da justo gobernu taldeak planteatu duen arrazoiaren kontrako, hau da, guk ez dugu nahi kotxeak lehenengo orduetan, kaleetan, guk nahi ditugu kotxeak gordeta. Horregatik egiten dugun planteamendu hori. Hau da, gure asmoa edo guretzako parkinonek dauzkan helburuetariko bat da algorta erditik kotxeak ateatzea. Eta ez ditugu nahi kotxeak ikusi algortan bueltaka aparkatzeko toki baten bila, ota merkeagoa dalako parkina baino, baizik eta aldrebez. Eta zentzu horretan proposatzen ditugu 2 ordu, 3 ere izan daitezke, proposatzen ditugu 2 ordu, iruditzen zaigulako baita ere merkatariek eginiko eskariarekin bat datorla, da 2 ordu denbora nahikotsu da erosketak itxeko algortan eta merkatariak hurbil dauzen. Karo, kontua da, parkina erakargarria izan behar da algortara kotxez datorren jendearekin, kotxearekin kaletatik bueltaka ibili beharrean parkinan usteko, horretarako dago sarbidean, baina ez da izan behar erakargarria kotxe gehiago erakartzeko algortara. Hor bilatu behar da horeka. Horti dator ere orduan guk egiten dugun lehenengo proposamena. Hau da, lehenengo 2 ordutako txandakatze prezio hori jeistea. Batez be, gure asmoa ez dalako hasieran esan den bezala ota merkeagoa izatea, baina ziketa ota garestiagoa izatea. Ez ditugu nahi kotxeak algortardian, nahi ditugu parkinen sartuta. Hasieratik. Eta hori da gure proposamenaren
asmoa eta proposamen teknikoa da, eta proposamen horrek baldintza finantziari guztiak betetzen ditu ikusi danez. Eta bigarren proposamena lotura zuzena dauka egoiliarrekin. Guk ez dugu inoiz ikusi parkin hau egoiliarrei zuzendutako zerbait bezala. Baizik eta trafiko eta aparkatze arazoari aurre egiteko zerbait. Zentzu horretan, onartzen dugu egoiliarren arazoa bigarren mailako helburu bat bezala ikusten dugula, eta orduan zentzu horretan onartzen dugu horri irtenbide bat eman behar zaiela. Batez be gaua ez. Eta orduan guk proposatzen duguna da gaueko abono hori asko merketzea. Udalarena uste badizue, 105 euro gaueko abonagatik merkea dela, gure proposamena dira 60 euro, askoz ben merkeagoa. Zertarako? Udalak esan duenerako, hau da, udal gobernuak esan duenerako, gauez parkina erabilera gutxio dokal momentuan, bertoko egoiliarrek erabildezaten euren kotxeak usteko. Hori da, kasu honetan proposatzen ditugun enmendakin bien zentzua eta honorabidea. Decía que nosotros, cuando vemos este tipo de propuestas... Horrelako proposamenak ikusten ditugunean eta esaten digutenean teknikoak direla, zaila da pentsatzea teknikoak direla eta ez politikoak. Hain zuzen ere, taldeen helburuak horrela ikusten dira eta arazo komunak dira eta horiek konpontzeko ematen dituzten konponbideak ikusita esan dezakegu politikoak direla. Udal gobernu taldeak esan du baldintza batzuk daudela, adibidez kostua eta udalaren inbertsioa, merkatuko presioa eta PEMUS planaren helburuen barruan sartzea. Horiek dira baldintzak udal gobernuaren arabera eta horiek dira arrazoiak erabakia hartzeko. Besteak dira baldintzak eta respetatu behar dira legeak hori esartzen duelako eta kostu honetan udal gobernuak aipatu du helburuetako bat dela lehenengo orduetan tao merkeagoa izatea eta taon aparkatzea. Gure proposamena guztiz aurkakoa da. Gure helburua da autoak algortako erdigunetik ateratzea eta nahi duguna da aparkalekua merkeagoa izatea hasieran, azaleran aparkatzea, baino ez dugu nahi jendeak bueltak ematea algortako erdigunetik. Nahiago dugu jendeak aparkalekua erabiltzea. Eta guk proposatzen duguna da 60 zentimo orduko. Beraz, iritzi desberdina daukagu eta bakoitzak iritzi bat dauka autoekin egin nahi duenari dagokionez. Hala, Getxoko merkatariek luze jarri dute begirada aparkalekuan. Hau da, haiek esaten dute bere arazorik larrienetako bat dela aparkalekua. Hori ez da konponbidea izango, baina agian bere egoera hobetuko du eta guk uste dugu 2 ordutan erosketak egin daitezkela Getxon eta 3 ordu basaude 2 zentimora pasa zaitezke, baina pres gaude 3 ordutara luzatzeko epe hori. Gure helburua sinplea da, oreka bilatu behar da, besterik gabe, aparkalekua erakargarria izan behar da, hau da, Getxora datozen pertsonek ez dute bueltarik eman behar, eta zuzenean aparkatu behar dute parkinean, baina ez da hain erakargarria izan behar, hau da, metros etortzen zirenek, orain ez dut erabaki behar autos etortzea. Beraz hori da gure helburua, lortzea oreka hori, eta ona etortzen direnek aparkaleku hori erabiltzea. Ikusita proposamena politikoa da bere izaera, gure helburuak islatzen dituelako, eta txostenek erakutsi duten bezala, finantza eta lege baldintza guztiak betetzen ditu gure proposamenak, eta bigarren proposamena lotuta dago egoiliarrekin. Guretzat, beti izan da oso garrantzitsua jakitea ez dela egoiliarrentzako parkin bat, baizik eta trafikoa konpontzeko parkin bat. Eta bigarren mailako helburu bat da gure ustez, eta zentzu horretan proposatzen duguna da asko merketzea udal gobernuak proposatutako prezioa. Hau da, gaueko abonua merketu nahi dugu. Udal gobernuak proposatutako prezioa 105 eurokoa da, eta guk proposatzen dugun prezioa 60 eurokoa da. Guk badaukagu tartea, prezio hori esartzeko eta merketzeko. Horrela, lor genezake gauean, hau da, gutxien erabiltzen den momentuan, egoiliarrek bertan aparkatzea eta aukera izatea egoiliarrek horretarako. Hauek dira gure proposamenen helburuak. Joan zaitez amaitzen. Hori egiten, Joan. Horiek dira gure proposamenen helburuak eta geroago sartuko gara besteen proposamenak aztertzera.
Andrea jauna, Andrade jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea, eta egunon guztioi. Gai honetan, Manuel Gainzak aparkalekuaren prezioi dagokienez, ados gaude? Ados gaude, EH Bilduk esandakoaren parte batekin. Eta muturreko alderdiak ados daudenean, benetan, agian pentsatu behar dugu zerbait gaizki dagoela. Adostasunera heldu ziren EAJ, Alderdi Popularra eta PSE. Eta adostasunera heldu ziren helburu bakarrarekin, hau da, aparkaleku bat egitea algortako trafiko arazoak eta aparkaleku arazoak konpontzeko. Eta aretan ere arazo hori dago. Baina hori geroago aipatu beharko dugu. Eta hasieratik arazo bera izan dugu. Ez dugu lertzen zergatik ekarri diren batera araudia eta prezioak. Getxo Antzokiaren aparkalekuko barne araudia ekarri da, beste 86 plaza daude hor, eta aprobetxa genitzake horiek prezio publikoak onartzeko. Eta agian osotasunean eztabaidatu ahalko genuke. Eskaz geratu garelako oraingoan. Guk emendakinak aurkeztu ditugu prezio publikoen aurrean. Hala, udal gobernuak proposatutako prezioak altuegiak dira guretzat. Eta kasu batzuetan, neurriz gainekoak dira eta ez diote erantzuten gure egoera sozioekonomikoari, ezta merkatarien egoerari ere. Haiek behar dutena da aparkalekoa egotea eta pertsonek bertan aparkatzeko aukera izatea. Lehenengo proposamen bat egiten dugu txandakatze sistemari buruz. Zuek proposatu duzue 0,02 zentimo euroko prezioa eta guk erdira murriztea proposatzen dugu egunez. Zergatik, guk uste dugu lehenengo orduan garestiagoa da aparkalekoa tao baino. Hori da, udal gobernuak esan duena. Tao merkeagoa da txandakatze sistema baino, eta horrek arazoa larriagotuko du. Hau da, jendea algortara heltzen denean, garestiagoa izango denez aparkalekua, hau da, jendeak jakingo du garestiagoa dela aparkalekua, hor, aparkatu beharrean, azaleran geratuko dira eta bueltaka egongo dira azalerako plaza bat bilatzen zuek proposatzen duzuen prezioa garestia delako. Hau da, tao sistema merkeagoa izango delako eta jendeak nahiago izango duelako, bertan aparkatzea jendeak azkenean azaleran aparkatuko duelako. Guri interesatzen zaiguna da Euskal Herria kaletik sartu eta berehala aparkalekura sartzea. Hau da, guk nahi duguna da jendeak lurpeko aparkalekuan aparkatzea eta espazio handiagoetan gauza bera. Hau da, zuek proposatzen duzue prezio bat, non tao bat 45 €, merkeagoa da 4 orduko aparkaleku horretan Manuel Gainzan tao baino, eta guk proposatzen dugu 2,7. Azaleratik kendu behar ditugu autoak, eta horretarako prezio merkeak eskaini behar dira, eta zuen prezioekin hori ez da lortuko, eta kezkatuta gaude. Hori delako zuen arazorik handiena. Hau da, araudi honen arazorik larriena. Jendeak azalerako aparkalekuak bilatuko ditu hain zuzen ere horregatik, eta hori da gure lehenengo akatsa. Hala, egoiarrentzako prezio publikoari dagokionez ondo iruditzen zaigu, 84 inguru, doituta dago prezioa, ez zaigu gaizki iruditzen, ingurura egokitutako prezioa da, baina Arangokoa merkeagoa da, eta erdigunean daude biak. Eta gerta daiteke, hori bat ere egokia ez izatea. Teietzen 75, Kasune 80, Trinitate kalean 80, Telepisako aparkalekoan 80, eta beste prezio batzuk daude Andres Cortinan 75, eta egia da merkatua horrelakoa dela, eta hori dela prezioa egoiarrei dagokienez. Beraz, prezioa mantentzen dugu eta ez ditugu zuzenketak aurkeztu horri dagokionez, baina bai aurkeztu ditugu zuzenketak abonuei dagokienez. Akats larria egin du guretzat udal gobernuak bere kalkuluetan. Eta guk uste dugu, zerbitzua ez dela ematen eta esaiola ematen beharrezko erabilgarritasuna. Lehenengo emendakin bat aurkezten dugu prezio publiko bati dagokionez. Hain zuzen ere, prezio publiko bat esartzen da eguneko prezioaren txat, 8 sortzirak arte. Hau da, abonua da merkatarien txat, enpresaburu txat, profesionalen txat, eta gure udalerrira etortzen dira. Eta 181 eurokoa da tarifa hori, eta prezio hori gehiegizkoa da. Esan bezala,
goizez eta gauez aparkatzeko gure udalerrian 90 euro ordain daitezke. Kasunen 80 eta beste aparkaleku batzuetan beste prezio batzuk daude. Beraz, enpresa buruek eta profesionalek ez dute dirua gastatuko abonu horretan oso garestia delako. Eta Bilborekin alderatzen badugu intermodalaren prezioa 110 eurokoa da eta 24 ordukoa da. 24 ordukoa da eta prezio ona dauka. 60 euro balio du Ametxolakoak. Abandokoak 120, guk 181. Bilboko institutukoak 100 euro. Guk 181. Eta horri gehitzen badizkiogu gauekoa gehitzen badiogu horri, egun osoan aparkatzeak 300 euro baino gehiago balio du getxon. Eta hori alderatzen badugu getxoko prezioekin, ikus dezakegu getxoko proposamena askoz garestiagoa dela. Gero beste zuzenketa batzuk aurkeztu ditugu. Zortziretatik 3 arte 133 eta guretzat prezio egokia izango litzateke 96. Hau da, pertsona bat etortzen bada ona, prezio hori egokiagoa da eta 3etatik 8 arte guk uste dugu prezioa 72 eurokoa izan behar dela eta beste tarifa bat sortu dugu. 8etatik 3 arte egunez, astelehenetik ostiralera. Enpresa askok goizez bakarrik egiten dute lan eta astelehenetik ostiralera eta prezio egokiagoa eskaini beharko genieke eta beste tarifa bat eskaini beharko genieke aukera izateko aparkatzeko eta beste zuzenketa bat aurkezten dugu zuek aukera hori kentzeko. Hau da, tokiko gobernu batzarrak izango du eskumena prezioak aldatzeko eta guk uste dugu aparkalekua adostasun politikoaren emaitza izan dela. Beraz, tarifei, prezioi eta araudiei dagokienez hartzen diren erabakiak, benetan izan beharko lirateke osoko bilkura honen eskumena. Eta ona ekarri beharko lirateke guztiak. Nik uste dut oso garrantzitsua dela hori. Hau da, aparkalekuak bete behar du bere jatorrizko helburua, ahalik eta kotxe gehien sartzea aparkaleku horretan eta horretarako murriztu behar dira prezioak. Eta gainera, txosten ekonomikoari jarraituz, bideragarria da. Hori ez litzateke beharrezkoa izango. Interes publikoa oso garrantzitsua delako eta gainera guk ordain genezakelako prezio hori, baina guk proposatzen dugu prezio guztiak beheratzea, merketzea. Aparkalekua bideragarria izango da eta asko egokiagoa da. Beraz, esfortzu bat egin beharko dugu, bestela getxontzokiarekin bezala gertatuko zaigu. Prezioak handira garestiak non plazak utzik egongo diren, abonu guztiak ez diren erabiliko, mila esker. Uriarte jauna. Bai, guren Andrea, eskerrik asko. Bueno, nire aurkezpenean ez da nire txanda. Sí? Bai, zurea da, bai. Sí, Bai. sí, pero empiezas tú. A ver, Empieza Paula, sí, bai. a ver. Podemos empezar lo de menos a más. Gutxiengotik gehiengoraz gaitezke, gainerakoetan egiten dugun bezala, edo bestela proposatu duen pertsona hitz egiten hastea, eto gero gutxiengoetatik gehiengotara joango gara. Beraz, gutxiengotik gehiengora joan bagara, kasu horretan, Amieba Andrea hasi behar da. Eskerrik asko Eguren Andrea. Egunon guztioi, Mikel ongietorri. Gaur, azkenean, hainbat urte itxaroten egon ostean, badaukagu Manuel Gaintza aparkalekuaren inguruko proposamen bat, eta gutxinaka zetasun gehiago ere ditugu. Espero dugu aliketa arinen martxan egotea. Punto hau batzordean landu genuen pasaden astean, eta ikusi genuen proposamena gobernu taldearen arabera teknikoa baina ez dela. Antza ez du iragazkirik, ez du inongo aportazio politikorik, eta horrek ematen du bai zeresana. Orduan, esan nahi duelako, udalbatza honek ez duela zeresan handirik, edo ez duela ekarpenak egiteko aukera handirik. Alde batetik filosofia hori ulertzen dugu esarritako prezioekin zerbitzuaren kostea estali nahi izatea, gainerako taldek esan bezala. Baina beste alde batetik, egungo egoeran, bizitzaren prezioa, eguneroko prezioak estatuko karuenetarikoa dira, etxe bizitzen metro karratu bakoitza karuena da, getxon orgatxoa betetzea ere karuena da, eta gainera koronavirusak ere krisiak ekarri du. Horren bestez, ezin ditugu irizpide berdinak jarraitu ezer gertatzen egongo ez balitz bezala. Ezin ditugu mundu mailako pandemia bat egongo ez balitz bezala prezio horiek jarri. Badakigu
sektore askoten errealitatea ez delako islatzen. Gainera uste dugu gure udal taldetik denbora gehiagoz komentatu behar zela proposamen hau taldekin. Izan ere, astebete baino gutxiagoan hau bezalako gauza tekniko baten inguruan aritzea, prezioen inguruan, egoiarrak, abonatuak eta txandakatzea, gure ustez eskasa da eztabaida egoeragatik, eta ez digugu bakarrik. Txosten teknikoetan, emendakinen erantzun gisa emandakoetan esaten da gauza bera. Beraz, azkar ospatu duzue osoko bilkura hau azkar, aztertu gabe gainerako taldeen proposamenak, baina guk uste dugu ikuspegi politikoa ere egon behar dela mahai gainean, eta teknikarien ere bai haiek ezagutzen dutelako hoberen presio kalkulatzeko modua. Alderdietako bakar bat ere ez litzateke ezinbestekoa izango. Ez teknikoa, ez politikoa, bia behar dira. Ematen da ez dagoela orekarik zentzu horretan, gobernuak gehiengo osoa duelako eta ziurrenik erabakiko duelako ezer ez aldatzea edo proposamen teknikoa osatzea. Baina ez dirudi akordiorako borondaterik ere ez dagoenik, batzordan egindako komentarioren batengatik diot. Eta alde teknikoak dio txostenetan proposamen hauek haien arloetatik haratago doazela eta aukerak ematen dituztela. Hitzjokoa dirudi, baina ezin dugu sinestu alderdi politikoa zer esanik ez izatea, kontutan izan da zer nolako proiektua den da zenbat pertsonei eragingo dien. Berriro ere eskerrak eman nahi dizkiogu alderdi teknikoari horren denbora laburran egindako esfortzuagatik. Hau esan ostean, EH Bildu taldeak proposatutako emendakinei dagokienez bat gatoz diagnostiko horrekin. Gauza ez da bakarrik merkataile laguntzea. Kontuan izan beharra dago gure udalerriko egoera ekonomiko orokorra. Baina horrez gain, kotxe horiek kaletatik kendu nahi ditugu bide publikoetatik eta prezioa jaistea lehenengo orduetan zein gauez, lagungarri izan daitekela uste dugu horregaitik proposamen bien alde bozkatuko dugu. Alderdi Popularraren emendakinei dagokienez, hildo bereti doaz, prezioa jaitsi nahi dituzte. Egokitu egin nahi dituzte, neurri handi batean koste astaltzeko eta zerbitzu publikoa erabili behar duten pertsona gutxien kaltetzeko. Goizeko 8:00-etatik arratsaldeko 8:00-etara esate baterako gehien erabiliko dutenak langileak izango dira. Batez ere, saltokitan lan egiten duten pertsonak. Eta horregaitik planteatzen den prezioa oso altua da. Horregatik ere, haien proposamenen alde bozkatuko dugu. Espero dugu parkin hau ja irekitzea alik eta modu hoberenean. Tarteko erdibide bat bilatuta eta prezioak egokituta. Gainera, guk ere uste dugu hobe dela osoko bilkuran erabakitzea aldaketa oro, prezioan aldaketa oro. Eta baita etorkizunean bertan eman daitezken zerbitzuak ere. Eta ez bakarrik tokiko gobernu batzarrak beste batzutan egin izan den bezala izan ere osoko bilkura honetan egiten da fiskalizazio lana eta bezalako kasuetan oso beharrezkoa izango da. Besterik gabe, proposamenen alde egingo dugu. Eskerrik asko. Mila esker. Egunon, denori ongi etorri. Bideo ona izan dezazula, Mikel, eta ziur zure erabakion guztionak ere izango direla. Presion proposamena dakar gau osoko bilkurara eta baita erregelamenduarena ere, gero bozkatuko dugu 27. puntuan. Eta honek esan nahi du amaieran gaudela Manuel Gaintza parkina behingoz martxan jartzeko. Gure ustez, eta guztion ustez, ezinbestekoa da zentroko trafikoa arintzeko. Azpiegitura hau esan bezala gobernu taldearen EAJ eta PS eta Alderdi Popularren arteko akordioaren emaitza da. Beraz, desberdinen arteko akordioaren emaitza. Parkin hau udal diruarekin eginda osoan, 4 milioi euroia, eta Alderdi Sozialistatik egokitza jotzen dugu inbertsio hau. Gure ustez, lan egiten jarraitu behar dugu adostasunak lortzen. Baliabide kudeatzeko modurik egokiena aurkitzeko. Txosten guzti hauek beti borondate teknikorik onenarekin aurkezten dira, baina ez dakigu gero arrakastatxoak izango diren edo ez. Ez da hemen martxan jartzen den lehenengo parkin publikoa eta horregaitik ikasi dugu aurretik aliketa eredurik hoberena proposatzeko. Alderdi Sozialistatik azpimarratu egin nahi dugu koordinazio lana, arlo guztiek egindakoa. Hainbat arlo aditu dira lankidetzan, proposamen honetan, kudeaketa ereduan, azpiegitura, ondorea, ogasuna, eskuartze juridikoa eta bar.
Gobernu talde honen borondatea argia da eta gobernu akordioan eta legegintzaldiko planean islatuta ageri da. Bertan esan genuelako zerbitzu hau hainbat arinen martxan jarri nahi genuela. Egoiarrentzako plazak emanez, txandakatze plazak emanez, eta beste batzuei erabilera jarraia egiteko plazak eskainiz. Denbora osan erabiltzen egon dadin. Tarifei dagokienez, irizpide teknikoen arabera definitu dira, eta ez irizpide politikoen arabera. Irizpide landu eta adostuen arabera, arlo desberdinetan. Eta PEMUSean jasotako baldintzak kontutan hartu dira. Proposamen teknikoa da zergatik, irizpide teknikoetan oinarrituz, proposamen politiko guztiak biltzen dituelako. Hiri mugikortasun jasangarrirako planean bildutakoak. Mugikortasuna babestu eta merkataritza sareari ere bultzada emateko. Ados egon zaitezkete edo ez, eta nola ez, balorazio politikoak egin daitezke horregatik gaudelako hemen gure herritarrak ordezkatzen. Alderdi sozialistatik ikusi dugu emendakinak, alderdi popularrenak zein Bildurenak, tarifa jaiztean zentratzen direla, egia da, legeak ematen digula margina haiek murrizteko, txostenetan hori jasota dagoelako, zerbitzu juridiko eta ekonomiko egindaten txostenan ikus daiteke, baina gure ustez gauza bada, egotea margina juridikoa presioa jaisteko, hau da, posible izatea tarifa jaistea, aurrekontuaren defizitarekin estali beharri gabe, baina beste kontu guztiz desberdina da egokia izatea kasu guztietan. Alderdi Populak EH Bilduk proposatzen dute txandakatze tarifa erdira jaistea. Eta hau azaldu egin behar dugu, zergaitik egiten den proposamen tekniko hau. Proposatzaileak jada azaldu duen arren. 130 minutuko aparkamen lekura arte garestiagoa dagota baino, eta minutu horiek igarotakoetan merketu egiten da prezioa. Zergatik? Mugikortasunaren logika izan dadin aparkamendu laburretarako, denbora laburretarako. Iraupenaren arabera desberdina izango da etekina parkinan utzi behar duenerako. Eta guzti honen helburua da azaleran, gainazalean txandakatze sistema bultzatzea. PEMUSan ala esaten da eta gainera gure merkataritza sarea babesten egongo gara. Beraz, abonatuen tarifetan proposatzen dena, otara, beste udalderri batzutako prezio publikoetara egokituta daude. Bilboko preziotara esate baterako. Beraz, interesgarria iruditzen zaigu, tarifa murriztu 0,006 euro minutu tarifa murriztu horren proposamena, Manuel Gaintzarako, kontutan izan da hori egingo litzatekela txandakatze eskaera gutxien dagoenean eta egoiar gitxi daudenean gainazalan aparkatuta. Proposamen hori ondo pentsatuta dago eta horrekin, aisialdiko eta kultur jarduerekin, goza dezakegu egoiarri kalterik egin gabe. Horregatik guztiagatik ez dugu uste udal talde proposatutako emendakinak proposamen teknikoa hobetzen dutenik, eta horregatik ez dugu haien alde bozkatuko. Rodríguez jauna. Bai, bueno, gu lehenengo azalduko dugu ze jarrera mantenduko dugu Alderdi Popularrak aurkeztu dituen emendakinetan. Azken emendakina, hau da, erabaki ahalmena pleno honetan ustea eskatzen duen emendakin horrekin ados gaude. Eta babestuko dugu nola ez. Gaueko abonuari aipamen egiten dion emendakinarekin ez gaude ados, gurea berdina dela baina merkeagoa, orduan gure emendakinaren alde egingo dugu. Eta beste emendakinekin egia esateko zalantza handia dauzkagu. Ulertzen dugu oso ondo Alderdi Popularrak egin duen esposaketa eta egin duen konparaketa prezioen aldetik. Antza denez, Alderdi Sozialistako bozeramaleak eta Alderdi Popularreko bozeramaleak parkin ezberdinetara joaten dira Bilbon, baina zalantza daukagu hasieran aipatu dugun gatazkarekin, hau da, oreka da, algortara kotxez datorren jendea parkinera sartu nahi dugu, baina ez dugu nahi parkinaren eraginez algortara kotxez jendea erakarri. Eta oreka horretan mantentzen garela, ados gaude, Elkarrekin Podemosek egin duen kritikarekin, hau da, agian denbora gehiago beharkaguneko honen inguruan. Gainera, berezia da, edo bitxia da, mugikortasunaren inguruan aritu garenean hizketan talde politiko guztiek luze, udal gobernuarekin, eta honen inguruan ez hitz egitea. Hori bitxia iruditzen zaigu.
Orduan, zentzu horretan zalantza dauzkagu eta zenituko gara. Eta ondoren, ezakit, gobernuak lehen esan duena, bota du bere iritzia, bota du bere asmoa, argi geratu da gure asmoa eta gobernuaren asmoa desberdina dela, baina gero Alderdi Sozialistak bota duen iritziarekin, batzutan zaila da eztabaidatzea, karo. Batzutan, esaten du guk proposatu ez duguna. Alderdi Sozialistak esan du guk Alderdi Popularra bezala proposatzen dugula prezioa erdira jaistea. Ez da egia. Ez da egia. Guk proposatzen duguna da prezioa erdira jaistea lehenengo 2 ordutan. Ez ordutegi osoan. Beraz, ez dira proposamen berdinak. Alderdi Sozialistak ere gogora ekartzen digu inbertsio publikoak. Honek pentsarazten dit ere agian gauzak edo denborak aurrera junala beste jarrera batzuetara etorriko zaretela. Parkin honetan, hasieran gure jarreraren kontra, inbertsio pribatua aurre ikusten zen. Eta gero, gobernuak aldatu zuen bere iritzia. Nolabait, Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek eginiko proposamenetara etorriz. Orduan hori ere kontuan hartzekoa zerbait da. Alderdi Sozialista nos dice que se puede aprender de experiencias anteriores. Ez dirudi, aurreko esperientziatik az daiteken San Nikolaseko parkina utzi dagoelako. Goazen ikastera aurreko esperientzietatik, baina prezioek erakusten digute gitxi ikasi dugula. Badu baita ere tarifa murrizteko logikarekin ari gara lanean. Beraz, eztabaida hauek arrara dira, monologoa dira. Batek gauza bat esaten du eta gazteek ez duten entzuten. Guk esan dugu tarifa konkretu bat murriztu nahi dugula logika batekin. Kaletatik kotxeak kentzea, hori da gure helburua. Argi dagoen bezala, Alderdi Sozialista badatorrelez EAJaren ikuspegiarekin beste proposamen badu. Lehenengo 2 orduetatik boltak ematen egotea kotxea. Zilegi da, baina ez da egokiena. Eta gero, intentzionalitate politikoa, jakintza teknikoa aipatzen ditu. Ni ez naiz etzera joan gau esan gabe. Teknikaria proposanak egiteko daude. Haien utzunekin, baina oso ona dira, baina ez ditugu ezagutzen izan ere, mugikortasun bileretan hau ez da aipatu. Baina, erabakiak politikariek hartzen dituzte eta proposamen teknikoek irizpide politikoak ere jasan behar dituzte. Eta hemen badago irizpide politiko bat gobernu taldearen partetik. Lehenengo 2 orduetan, kotxa bueltak agotea gainazalean aparkatzeko. Eta Euskal Herria Bilduren proposamen politikoa zera da. Lehenengo 2 ordu hoietan, kotxa parkinen egotea. Uler daiteke, ulergarria da, baina entzun egin behar da. Gero kritikatuko da. Baina ez dago ondo esan estena eta proposatzen estena kritikatzea. Eta ezer gutxi, gehiago. Eskerrik asko. Andrade jauna. Sí, gracias. Nik egia esan formula honekin pentsatu nuen denboren banaketa desberdina dela. Karo, EAJ gure proposamenan inguruan esandakoa entzun gabe jarraitzen dut, entzun du gainerakoek gobernukoaren kideek kontra bozkatuko dutela, eta 5 minutu ditut, eta nik nahi nuen EAJaren iritzia jakin gero nik hitz egiteko. Izan ere, lehen galdetu dudana izan da, zergatik ez dakargun ona, eta honela ezin delako eztabaidatu azken finean, baina 3 minutu baino zaizki gero geratzen, erantzuteko EAJari, eta formulak ez ondo funtzionatzen. Lehenengo galdera falta zaidalako. Zergatik ez dugu ekarten Getxo Antzokiaren aparkalekuen kontua ikuspegi orokorra izateko, abonatuak, egunekoak, gauekoak, nolakoak izango diren, zein irizpide, zein presio. Beraz, ikusten dugu, hankamotz geratu zaigula kontua. Bukatzeko, emendakinak azaltzen jarraituko dut, lehen ez dudalako denbora nahikoa izan, eta horrela gainera erantzun egingo diot Alderdi Sozialistari ziurrenik EAJak esandako gauza antzeko izango dela. Prezioz ari ginen. Jendea parkinan sartzeko, eta hori da nahi duguna, gu guztiok, prezioak egokitu behar dira merkatuaren errealitatera. Goizeko ordutegian, 8-tik 3-etara, zuek 123 proposatu eta gun, 86 eurora jaitzi dugu, hau da, 27 euro merkeago egian, 440 euro merkeago urtean, merkatarientzat, profesionalentzat, den aparkalekuentzat. Kanpoan ordez barruan aparkatzeko, edo algorta kanpo aldean aparkatu ordez gurean aparkatzeko. Baina, prezioak ez dira gobernu talde honek esan bezala errealitatera egokitutakoak. Hau da, pertsona batek ezin du 8-tik 3-etara kalean aparkatu, 100 piku euro gaitzik,
alokairu pribatuko beste aparkaleku batek ondoan 80 balio duenean, Telepizzan ere 80, eta zuek 123 euroren truke eskatzen duzue. Azkenean, pertsonak aparkaleku pribatura joan, o 80 euro erabaki, eta egun osoz izan dezakete hor. Eta gero gainera, asteburuan herrira baldin badatoz, hortxe izango dute. Merkeago, beraz, merkatutik kanpo gaude guztiz, 133 sortzietatik 3 baina Bilbon intermodalean 7-etatik 9 80 euro balio ditu, eta ez 133 zuek proposatu bezala. Zer egin behar da? Jende aparkalekuan sartu, ezta? Eta gauerako 127 euro planteatu dituzu, eta gauza bera, 127 euro gauez bakarrik aparkatzeko? Eta berri dut, Alangon 80, Toñeten 75, Trinidad 80, Getxoko aparkalekuak, merkatu askekoak, askoz merkeagoa dira hause baino, 127 gauez, eta beste batzutan 84. 84 proposatzen dugu guk. Gauza da, merkatura egokitu nahi dugula, bestela joaten bagara Getxora da ikusten badituzu, aparkaleku libre guztiak, zergati da, Getxora datorren jendeak, aparkaleku pribatua, partzela pribatuak ere ordaindu ezin dituelako. 80 euro ordaindu ezin dituzte Telepizzara torteko. Utzi daude, beraz, 80 jaitsi ezin bada, uste duzu 127 euro ordainduko dituztela gauez, ez du zentzurik. Jendea parkin pribatura joango litzateke. Merkatuko prezioak erabili behar ziren eta horren arabera egokitu eta horrela lortuko dugu merkatu pribatuko jenteak gurera etortzea. Indautzun, gaueko parkinean, esate baterako eta ni ere konparazio eginez, 80 euro balio du gauez aparkatzea. Gure kasuan 127, intermodalan, 9-etatik 9-etara, 125 euro da, zuek 127. Prezioak gehiagizkoa dira, eta zer gertatuko da hemen nire ustez? RKrekin gertatu zen gauza bera, kafetegia oso prezio altuetan aurkeztu genuen, lehiaketara zen inorra aurkeztu, eta ezin izan zen ez lehitu. Nik ez dut ustakatzetatik ikasiko dugunik. Algortako antzokian ikusi genuen zelako akatza, eraikuntzako prezioak eta beste prezio zirela eta utzi geratu da. Beraz, eta akatza zein izango da, aparkaleko gutxi geratzen denean, eta abonaturik ez dagoenean, eta orduan arazo izugarri dugula ikustea, eta berriro osoko bilkurara etortzea prezio inguruan eztabaidatzea eta jaistea. Nik uste dut hori ez duela merezi Getxok. Merkatuko prezioa eta inguruko prezioak ikusitan nik uste dut, prezioak doitu daitezkeela, eta guk hori egin dugu gure emendakinetan. Errentagarria da, parkina ekonomikoki errentagarri ez da zertan izan behar, sozialki eta ekonomikoki errentagarri izan behar da erabiltzaientzat. Eta nik pena dela deritzot, zuek nahi ez izatea, emendakin bat ere oez onartzea eta prezioak egokitu nahi izatea. Horrela parkinaren egoera hobetu egingo genukelako guk. Eta Bildutik esan dute, gauetan nahi dugu kotxea parkinan sartzea, zetarako nahi dugu utxik egotea. Zetarako nahi dugu utxik egotea parkina. Gure bizilagunek zergak ordaintzen dituzte eta bertan aparkatzeko parkin ba nahi dute, izan dezatela, justua ordaintzea, eta gero, errentagarria da. Gero erantzungo diote gobernu taldeari. Eskerrik asko. Eta orain Uriarte jauna. Gure Andrea, eskerrik asko. Txanda hau, emendakinei, aurkezatuko emendakinei erantzun emateko erabiliko dut. Errepikatu ditut eta garatuko ditut pizkatxu bat nireko Espainian eginiko plantamendua. Lo primero es que lo que sí se observa es que todos los grupos... Lehenik eta behin ikusi dugu udaltalde guztiok bat gatozela eta mugikortasun jasangarriaren planean ere islatuta dago, helburua zera dela. Algortatik, alik eta gotxe gitxien egotea bueltak ematen aparkaleku bila. Bat gatoz horrekin guztiok. Eta hori zeta proposatutako erabaki politikoa. Udal gobernu proposatzen du, udal taldekin adostuta, hemen erakutsi bezala, arlo teknikoak erantzun bat, irtenbide bat proposatzeko. Horren bestez, bat gatoz guztiok esaten dugunean, helburua algortatik kotxe gutxiago zirkulatzen izatea dela. Lehenengo erantzuna, zein da? 252 plaza berri jartzea, parkinan. Eta horretarako egingo da 4 milioi euroko inbertsio publikoa. Hori ere adostasunez egina zen, udal proposamena izan arren. Guk esan genuen, udal inbertsioa izan berzela 100%. Azterlan tekniko bat egin ondoren funtzionarioen partetik, eta eskerrak eman nahi diegu egindako lanagatik. Orain desadostasun batzu daude,
emendakinen artean, EH Bildutik mereziki, eta esaten dute nola konpon dezakegu udalerritik kotxesko bueltak emataren arazoa. Planteatzen den irtenbidea dala lehenik eta behin kontutan izatea garraio publikoa ere existitzen dela. Bigarrenik, jende udalerri daltzen denean, hainbat hiritan gertatu da, errekaduak egiteko edo tartetxo batez egoteko gainazalean aparkatu nahi dugula eta leku izan behar da horretarako. Zer da hoberena? Estantzia luzereneko aparkalekua gainazaletik parkinera sartzea. Eta hori islatzen da osoko bilkurara ekarretako proposamenean, baina EH Bilduren proposamena logika horren kontra doa. Hau da, leku libre gehiago badauzu, ez duzu bueltarik emango. Estantzia luzeko aparkalekuak lurrazpiko parkinan daudelako. Bestalde, zergaitik ezartzen dira egoiarrak, otaren kasuan ere, gainazalean, plazen 60% baino gehiago egoiarrenak izaten dira. Eta irtenbide bat eskaintzen badiegu, estantzia luzeetarako aparkatzeko, txandakatze sistemari ere plazak utziko dizkiote. Otarekin tartekatzea da gauza. Eta horregaitik proposatzen dira tarifa hauek. 2 ordutik gora egongo bazara, joan parkinera, gutxiago egongo bazara, gainazalean leku gehiago izango dugu kaletik kotxeak atera ditugulako, egoiarrenak zein estantzia luzeko aparkalekuak. Las Mercedeseko tarifa sistema desberdina da, beraz, konparazioak ez du zerikusirik Manuel Gaintzarekin, beraz, ez dagokigu orain konparatiba hori egitea, nire ikuspuntutik ez du zentzurik, baina bai badago desadostasun handi bat, plazen 6,5%. Hau da, abonatuentzako erreserbatutako 40entzako, egoiarrak ez direnak. Goizerako, arratsalderako, zein gauerako. Argi dagoen bezala, proposamen berritzailea da. Helburua da, eskaera bati erantzutea, udalerritik kanpo bizi direnen pertsonentzat izatea, eta berton aparkatzeko eremu bat nahi dutela kontutan hartuta. Eta egia da, badagoela aukera guzti zuzen ez ibiltzeko, baina logikak berritasun horri erantzuten dio. Plazen 16,5 baino ez dira, 40 plaza 242tik. Eta honekin batera esan beharra dago, gobernu batzarraren esku uzten bada prezioak aldatzeko aukera, arinago ekiteko da. Beraz, nik uste argi geratu dela. Ekartzen den proposamena zera da. Algortatik kotxea bueltaka ez ibiltzea. Gainerako alderdi politikoen helburu berbera da. Baina, proposatetako irtenbidea hainbat hiritan martxan jarri dena da, eta harrigarria egiten zaigu, uste genuelako, hau, ideia sendoa zela daia da, eta ez dirudiala denik, askotan azaldu daia da. Lurpeko parkina, merkeagoa izan beharko litzateke estantzia epe eta ertainetatik aurrera, 120-135 minutatik aurrera, eta estantzia laburren kasuan, berrekaduak egiteko estantzien kasuan, horiek gainazalean egin daitezke, otan. Eta horretarako, otaren tarifa erakargarriagoa izan behar da. Gainera, horrela, otako aparkalekuak libreago utziko ditugu. Egoiarren kasuan, zein estantzia luzen kasuan. Amiba Andrea. Eskerrik asko, Aiguren Andrea. Behintzat, aitortu dute, proposatutakoa posible dela, prezioa jaistea posible dela, baina ez dute egokitzat jotzen. Behar bada, haien erabakia, baino ez da egokien izateko proposatzaileak esan bezala. Izan ere, teknikoki ikusi dugu gure proposamena bideragarriak direla. Ez dugu ikusten PEMUSaren logika hori aplikatzen denik, lehenengo 2 orduetan ota bultzatzea hitz egiten denean, eta ibilgailuak bide publikoan ustean. Gauza da hemen egin behar duguna da, getxo jasangarriago bat, horren kutsagarria ez dena, gure auzoetako erdigunean. Are gehiago, bizikletari, oinezkoai, eman nahi diegu lehentasuna, eta ez alduzue uste proposamen hau horren kontra doala edo kontrasankorra dena behintzat? Prezioak doitu daitezke ez egoteko otaren eta parkinaren arteko desberdintasun handirik, eta hola, txandakatze sistema goin daiteke gainazalean, baina baita ere kotxe gutxiago bide publikoan. Eta badirudi gobernuak ez dituela enmendakinak edo proposamenak onetsiko bakar bat ere ez.
Eta gure partetik ez dugu hasierako proposamenen kontra bozkatuko, parkina irekitzen nahi dugulako, baina ez dugu aldeko bozkare emango. Zergatik uste dugulako emendakin gisa defendatu ditugun proposamenak txalotzeko modukoa direla eta aplikatzeko modukoa direla. Eta baztertu badira, borondate politiko faltagatik izan da. Ez dutelako justifikatu zergaitik ez diren egokiak. Eta hori da, hain zuzen ere, orain gehien behar duguna, borondate politikoa, momentu komplikatua delako guztiontzat. Espero dugun bakarra da, Alderdi Popularretik esan bezala, beste parkinetan izandako akatzez errepikatzea, hain ziren prezioak altuak ez dutela espero zuten eskaera jaso. Errentagarritasuna soziala izan behar da eta horrenbeste ekonomikoa eta eskaera soziala erantzun behar zaio. Horregaitik emendakinen alde egingo dugu eta abstenitu egingo gara proposamen oinarrizkoenan. Díaz Andrea. Dice la portavoz del Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan du ez dela behar bezala azaldu. Nik uste dut oso ondo azaldu egin dela bai gobernu taldeak, bai proposatzaileak. Eta nik ez dut ezer errepikatuko. Mila esker. Rodríguez Jauna. Yo creo que los datos sobre esto está dicho, pero es que quedan muy claras las... Oso argi daude aldeak. Datuak gora behera. Eta ulermen desberdintasunak ditugula argi dago. EAJ-ko bozeramaileak adostasuna aipatu du, baina nik ez dut ikusi. Hilabeteak daramatzagu honen inguruan hitz egiten eta mugikortasunaren inguruan hitz egiten eta hau ez da aipatu. Are gehiago, orain dela astebeteko batzordeetan nik galdetu nuen borondatea ote zegoen honen inguruan hitz egiteko eta erantzuna izan zen beti gaude hitz egiteko prest, baina proposamena teknikoa da. Bai, baina ez. Hori izan zen erantzuna eta erantzuna oso argia da. Baditugu kontzeptu oso desberdinak, hau da, zuentzat eta guretzat desberdina da mugikortasunaren kontzeptua. EAJak edo gobernuak oraintxe esan du, sozialistak esaten du, nahiko azaldu duela, ematen du leku desberdinetan egon garela. Nik uste dut bakarrik esan dela pemusera egokitzen dela, baina gurea ere horretara egokitzen da. Hala ere, EAJak esaten du jendeak erosketak egin nahi dituenean azaleran aparkatu nahi duela. Ez, hori ez da paradigma aldaketa, ez diogu hori eskaini behar. Jendeari esan behar diogu ez dela behar autoa erosketak egiteko. Jendeari esan behar diogu ez duela autoa behar erosketak egiteko. Ezin dizkiegu konponbideak eman berehalako eskari horiei. Hori da proposamenaren aldea. Hori da gure desberdintasuna. Guk azaleratik kendu nahi ditugu autoak eta lurpean utzi nahi ditugu. Ikusezinak izatea nahi dugu. 2 ordu, 1,2 euro. Ordu bete 60 zentimo. Aparkatzen duzu eta gutxiago beharko duzu, denbora gutxiago beharko duzu. Algortan ez dago aparkalekurik eta bueltaka ibili behar zara, naiz eta merkeagoa den bueltaka ibiliko zara eta jendeak aparkalekua erabili beharko du, horregatik merkeagoa izango da. Hau da, ondo dago esatea teknikariek hori esan dutela, baina agian nobelitzateke jendearen paradigma aldatzeko helburua izatea. Guk nahi duguna da autoa ez erabiltzea eta azaleratik bueltaka ez ibiltzea autoak eta hori ez da azaldu eta adostasunerako borondatea egongo balitz orain dela astebeteko batzordean bestela azalduko ziratekeen. Eta mugikortasunari buruzko bileretan hitz egin dugu non jarri genitzaken aparkalekuak, aipatu dugu nola susta genezakeen bizikleta, baina ez da parkin honen inguruan eztabaidatu. Beraz, nire senide batek esaten zuen mugimendua oinez erakusten dela, baina beste batzue jarraitzen dute atzera egiten. Mila esker. Andrade Jauna. Sí, gracias de nuevo. Eskerrik asko berriro ere. Lehenik eta behin ez didazu erantzun. Zer gertatzen da Getxoantzokiako plazekin? Zergatik ez da ona ekartzen? Zergatik ez ditugu plaza horien tarifak onartzen? Zer gertatzen da horrekin? Orain dela 2 hilabete edo hilabete aipatu genuen pakete bakarrean jorratuko genukeela. Baina zergatik ez dira ekarri Getxoantzokiaren abonoak? Hauek izango dira? Desberdinak izango dira? Algortan prezio bat egongo da eta beste parte batean Getxoantzokian beste prezio bat. Espero dut Getxoantzokian abonoak bakarrik egotea eta prezioak mantentzea. Espero dut prezioa desberdinez izatea. Nire ustez hori izan beharko litzateke. Baina nire ustez merkatutik aldentzen dira prezioak eta neurriz gainekoak dira. Gimnasioaren aurka
Esan beharra dago hori dela ohiko irizpidea. Zagertatzen da areetan, jendea ez da aparkalekura sartzen garestiagoa delako, tago baino garestiagoa. Horregatik ez dira sartzen aparkalekura. Bueltak eta bueltak ematen dituzte aparkaleku bila, badakitelako ordubete eta erdi egoteko merkeagoa dela kanpoan aparkatzea. Eta algortan gauza bera gertatuko da, bueltak eta bueltak ibiliko dira, jakin badakitelako kanpoan barruan baino merkeagoa dela. Eta hori mundu guztia jakingo du eta jendeak jakingo du merkeagoa dela azaleran aparkatzea eta horregatik bueltak emango dituzte eta trafiko pilo ikiko dugu oraindik ere algortan. Trafiko pilo ongo da eta nik uste dut akatsa dela. Merkeagoa izan beharko litzateke lehenengo minututik azken minutura arte beti izan beharko litzateke merkeagoa barruan aparkatzea. Agian beste proposamen bat eskutatzen ari zarete, agian tao ere garestiagotuko duzue. Hori izango litzateke bigarren aukera bat, ezta? Eta ziurazki hori da zuen ideia, eta horren presioak igotzea aparkalekuan merkeagoa izateko. Eta beste aukerei dagokienez, Ignacio, esan beharra dago, erakutsi dudala aurkakoak direla. Eta akats bat dela, 40 euro gehiago, gehiegi da, hau da, langileak etortzen dira getxora eta presioa merkatutik kanpo dago era bat. Alderatu ditugu beste presio batzuk. Aparkaleku pribatuak ditugu gure udalerrian eta askoz merkeagoak dira Manuel Gaintza aparkalekuarekin alderatuta. Telepisako aparkalekua erraldoia da eta 80 euroko presioa dute. Nola ordainduko dituzte 181 euro aparkaleku batean sartzeko Manuel Gaintzan eta 8etatik 3 arte egoteko? Inork ez du hori ordainduko. Beraz, zer lortzen dugu? Zerrez, utzik egotea, besterik gabe. Nik uste dut akatsa dela. Eta funtseskoa da akats hori oso garrantzitsua. Beti aipatzen dugu hemen, aparkalekuaren presioa soziala izango zela. Eta beti esan dugu aparkalekuaren presioa soziala izango zela, baina zeintzuk dira horiek? Hauek ez dira presio sozialak. Bakarrik aparkatu ahalko du diru asko duen jendeak. Hau da, dirutza duen jendeak bakarrik aparkatu ahalko du. Jende arruntak ez du aukerarik izango bertan aparkatzeko. Merkatura egokitu beharra dago eta hori eskatzen dizuegu. Hau da, udalerriaren egoerara egokitzea. Hori da gure eskaria. Merkatura egokitzea eta merkeagoak izateko eskatzen dugu. Guk erdibidean proposatu dugu, baina zuek behin eta berriro esaten duzu gauza bera eta nik uste dut akats larria dela. Eta penagarria dela, tamalgarria dela, denok ordainduko dugulako. Uriarte jauna. Bai, eskerrik asko, Goren Anderea. Elkarrekin Podemosi eskerrak emango dizkiogu, bere jarreragatik. Eta ez naiz berriz errepikatzen sartuko aurreko argudiotan, baina bai deigarria iruditu zait EH Bilduk egin duen bere azken txandan hausnarketa. Cuando ligamos la OTA Tao eta aparkalekua lotzen ditugunean, garraiobide publikoa edo autoa erabiltzea aztertzen dugunean, EH Bilduri ondo iruditzen zaio autoz etortzea eta merketzea aparkalekuaren presioa, baldin eta bertan aparkatzen badute, ematen du, ez dagoela jasangarritasun arazorik, baina azalenan aparkatzen badute, bai, badago jasangarritasun arazo bat. Deigarria da, horrek ez dauka zentzurik. Merketzea aparkalekua, hori da erabaki bat, erakargarriagoa izateko autoz ekartzea. Zuen proposamena onartzekotan, jende gehiago etorriko litzateke auto bidez. Alderdi Popularrak gauza bera esaten du, merketzen badugu, jende gehiago etorriko da autoz. Beraz, proposamen honek erantzuten dio egoera horri eta premia horiei erantzuten die. Hau da, azalerako egonaldi luzeko aparkaleku horiek murriztuko dira eta gainera garraiobide publikoaren erabilera sustatu nahi da. Abonatuei dagokienez horiek alderatu behar dira. Hau da, garraiobide publikoaren presioarekin alderatu behar da. Agian apur bat garestiagoak dira, agian bai. Baina ikusiko dugu berritzailea delako. Hala izango balitz, badaukagu eskumena hori aldatzeko. Eta tarifak aldatzeko, baina dena merketzen badugu, gonbidatuko ditugu pertsonak autoz etortzera, eta horrelaz genuke jasangarritasuna sustatuko. Beraz, baldin eta proposamen horiek mantentzen badituzue, esan beharra dago, PEMUS planaren aurka doazela. Bere helburuaren aurka doazela, eta gure adostasuna hori da, garraiobide publikoa erabiltzea lehenik eta behin, eta autoz badatoz, bi aukera edukitzea. Lehenik eta behin, azaleran espazio gehiago,
erosketa txikiak egiteko eta egonaldi txikietarako, laburretarako eta tarifak horretarako egokitu behar dira eta apur bat gehiago geratuko bazara, edo maiz etorriko bazara, aparkalekoan, aparkatu lurpean. Eta gainera aukera ematen dugu horrez gain egoiar gehiago egoteko eta plaza gehigarriak edukitzeko eta horiek kentzeko azaleratik. Beraz, EH Bilduri esan beharra diot, ez daukala zentzurik esate aldi berean garraiobide publikoa erabili behar dela eta sustatzea tarifak merketzea. Horrek gonbidatzen dituelako autoz etortzera, besterik gabe, mila esker. Bueno, pues terminados todos los turnos de todos los grupos municipales. Alderdi politiko guztien txandak amaitu dira orain eta orain bozketa egitea dagokigu. Horretarako, hasiko gara, emendakin guztiak bozkatzen. Guztiok ados bagaude, hasiko gara erregistro sarrera zenbakia kontuan hartuta. Hau da, EH Bilduren emendakinekin hasiko gara. Lehenengo emendakina izango litzateke 28081. Hori da sarrera erregistroko zenbakia. Eta urrenkera horretan hasiko gara bozkatzen. Lehenengoa hori da. Aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra? Kontra gu. Eta abstentzioak? Vale. Bigarrena. 28082. Alde. El Grupo Popular. Alderdi Popularra, EH Bildu. Elkarrekin Podemos. Kontra. Partido Socialista eta EAJ. Eta abstentzioak? Ninguna. Ez dago abstentziorik. Ados. Comenzamos con las del PP. Jarraituko dugu PPko emendakinekin. Horien barruan, erregistro zenbakia bakarra da, sarrera erregistroko zenbakia bakarra da, baina horien barruan 9 daude, eta nik irakurriko ditut horiek. Irakurriko dut zenbakia eta emendakin zenbakia. 801. Alde. Grupo Popular. Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos. EAJ eta PS Euskadiko Ezkerra. Urrengoa. 2 abstención, parkatu. Eta abstentzioa EH Bildu. Bigarrena. 28018. Bigarrena, edo bi. Alde. Elkarrekin Podemos eta el Grupo Popular. Kontra. EAJ eta PS. Eta abstenciones. EH Bildu. 28018. Alde. Elkarrekin Podemos eta PP. Kontra. EAJ eta PS Euskadiko Ezkerra. Abstentziorik EH Bildu. 28018. Alde. Grupo Popular eta Elkarrekin Podemos. Kontra. EAJ eta PS Euskadiko Ezkerra. Abstentziorik EH Bildu. 28018. Alde. Elkarrekin Podemos eta PP. Kontra. EAJ eta PS Euskadiko Ezkerra. Eta EH Bildu. 28018. Alde.
Elkarrekin Podemos eta PP kontra, EAJ eta PSE Euskadiko Ezkerra, eta abstentziorik EH Bildu. 2-8-0-1-8-7 alde, Elkarrekin Podemos eta PP kontra, EAJ eta PSE Euskadiko Ezkerra, eta abstentziorik EH Bildu. 2-8-0-1-8-8 alde, Elkarrekin Podemos eta PP kontra, EAJ eta PSE Euskadiko Ezkerra, eta abstentziorik EH Bildu. Eta azkena, 2-8-0-1-8-9 alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta PP, eta kontra, EAJ eta PSE Euskadiko Ezkerra. Y una vez Behin, emendakinak bozkatuta, orain, jatorrizko testuaren bozketa egin beharko dugu aldeko bozkak, EAJ, PNV, votos en contra, grupo aurkako botoak EH Bildu, abstentzioak EH Bilduk aurka, Alderdi Popularrak aurka, EH Bildu eta Alderdi Popularra, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Beraz, proposamena onartuta geratzen da eta orain hurrengo puntura pasako gara. Kasu honetan, 124. puntura. Eta 24, oreka ekonomikoa berraztertzeko eskaera ezesteko proposamena. Honako kontratu honi dagokioez, obra publikoaren emakida kontratua Getxoko udalerriko Romo eta Areta auzoetan ibilgailuntzako lurrazpiko 2 aparkaleku eraikitzeko eta ustaiatzeko. Batzordaren proposamena alde erabakikorrean honela dio. Lehenengoa, aparcamiento de Getxo en Romo y las Arenas, Sociedad Concesionaria SL, entitateak aurkeztutako oreka ekonomikoa berreskuratzeko eskaera ezestea. Ondoko sedea duen obra publikorako emakidari dagokionez, Getxoko udalerriko Romo eta Areta auzoetan ibilgailuentzako lurrazpiko 2 aparkaleku eraikitzea eta ustiatzea. Bigarrena, erabaki hau enpresa interesdunari jakinaraztea, laugarren aurrekarian aipatzen den txosten juridikoarekin batera. Jakinaraztea baita kontu hartzailetza eta azpiegitura eta zerbitzuak departamentuei ere. Bai? Bai, González Diauna. Sí, Gunón. Bueno, como dice el texto de propuesta, es desestimar la... Erabakia da ezestea proposamena, oreka ekonomikoko txostena ezestea. Eta arrazoiak hauek dira. Txosten juridikoan bat adierazten da, ordezkaritzaren ausentzia hau da, ordezkaritzarik eza. Baina idatzia aurkezten duen pertsonak ez zuen egiaztatu ordezkaria zenik. Eta hori arrazoi nahikoa da ezesteko proposamena. Hala ere, egia da arlo juridikoa gaian sartu egin dela. Eta kontuan hartuta, COVID-19 araudian oinarritzen zela, proposamenaren analiziaren emaitza zera da. Kontratu hau esen sartzen COVID araudian. Hain zuzen ere, aurreko kontratu guztiak, hau da, estatuko kontratuen legea 2017an onartu zen, eta horiek salbuetsita zeuden. Hau da, horiek ezin ziren lege horren menpe jarri. Beraz, arrazoi nagusia zera zen. Are gehiago, apur bat sakontzen badugu, kontratistak eskaera bat egin zuen,
eta ez zen aurkeztu, kontratua egikaritu ezin zuelako, eta horregatik ezin da aztertu ezintasun hori. Bigarren betekizuna hori zelako. Ezintasuna aztertzea eta justifikaziorik aurkezten ez denez ezin da aztertu. Beraz, hori da. Guk uste dugu proposamena nahiko gaizki aurkeztu dela printzipioz. Legezkotasunean ez da sartzen, COVID-19 araudiak onartutako legezkotasunean ez da sartzen, baina ez da ondo aurkeztu. Bai, ez, bai, Uriarte jauna. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Proposamena egin duen zinegotziak azaldu den bezala, ondare eta kontratazio arloaren txosten juridikoa guztiz erabakigarria eta eztabaidazina da. Ez da egokia inolare aurkeztutako eskaera baiestea, obra publikoaren emakida kontratuaren oreka ekonomikoa berriz ezartzeko. Kontratuaren sedea da Erromor eta Areta lurpeko bi aparkaleku eraikitzea eta ustiatzea. Ez dago geho beraz, arrazoi formal batengatik, eskaera aurkeztu zuen pertsonaren ordezkaritza gaitasunik ezagatik, eta funtsezko arrazoi batengatik, eskatutakoa betetzeko legezko baldintzak ez direlako betetzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Vale. Barkatu. Vamos a pasar a votación. Orain bozketa egin beharko dugu. Aldeko bozkak, proposamenaren alde, Alderdi Popularra, EAJ, PNV, PSE Euskadiko Ezkerra. Aurkako bozkak, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Orain urrengo puntura pasa beharko ginateke. 125. puntura. 25. Getxo Kirolen gastatu arrunta finantzateko kreditu gehigarria onesteko proposamena COVID-19ak eragindako osasun krisiaren ondorioz diru sarrerak txikitza gaitik. Batzordearen proposamen hau da, onestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2008ko 25 zenbatiduna eta zenbatekoa 1.500.000 eurokoa dela. Bai, Uriarte jauna. Eguren Anderea, eskerrik asko. Getxo Kirolakek 2020 tasen eta beste diru sarrera batzuen diru sarrera propioen aurri ikuspena zuen, ekitaldi honetarako udal aurrekontu orokorrean onartua 3,5 milioi ia eurokoa eta autofinantzaketa maila 140 iritsi zen. Hala ere, pandemiaren eta haren ondorio sozioekonomikoen ondorioz, Getxo Kirolakek bere instalazioak itxi behar izan ditu eta ikastaroak eten behar izan ditu urtearen zati handi batean. Kasuan kasuko kuotak itxuliz kasu batzuetan. Gastuak aldiz neurri handi batean mantendu egin dira. Ezarritako lanbabesari buruzko araudiak hala egin duelako eta Getxo Kirolakek jakina bete egin duelako. Horrek esan du, hiruhilekoaren itxieran, eskubideak ia 700 eurotan desgustatu direla eta hasierako aurrekontuarikako gastu eta sarreren arteko desfasearen aurrikuspena 1.200.000-tik 1.000.000 bitartekoa izango dela ekitaldiaren amaieran. Defizit horri aurre egiteko udal gerakinaren kontura finantzatzea proposatzen da puntu honetan. Eskerrik asko. Bai, Amibe Andrea. Bai, eskerrik asko, Iguren Andrea. Bueno. 1.000.000 euro eta erdi kreditu gehigarri gisa Getxo Kirolakentzat azaldu duten bezala. Eta benetan, fondorik gabeko putzu bat da hau. Getxo Kirolak da beti diru gehien behar duen erakunde autonomoa, edo behintzat diru gehien eskatzen duena, eta hemen onartzeko ekartzen diren kreditu gehien eskatzen dituena. Eta bai, egoera honetan
justifikatuta dago batzordean eta artezkaritza batzordean azaldu zen bezala gutxi gora berako kalkulua da. Ez da kalkulu zehatza, ez dakigu zenbateko zehatza zein den, ikastaro batzuk ezin izan direlako eman, baina gastuak mantendu direlako. Hori ulergarria da, baina ez dugu lertzen nola kudeatzen ari den pandemia hau Getxo Kirolaken, eta ez da arraroa entzun dugun kesa. Hau da, pertsona batzuek, erabiltzaile batzuek, kesa adierazi digute eta monitoreek ere kesak dituzte. Lana galdu dutelako eta beraz, soldatarik ez dutelako kobratuko. Zergatik gertatzen dago hemen eta ez beste udalerri batzuetan, ez gara oasi bat. Eta guk bezala jakingo duzue inguruan badaudela beste udalerri handi batzuk ere bai, eta horiek kirol ikastaro batzuk ematen dituztela erakunde autonomoen bidez. Neurri guztiak betez. Segurtasun neurriekin, osasun neurriekin, aforo gutxiagorekin, aireztapen gehiagorekin, baina ikastaro batzuk ematen dituzte. Hobe, hori ezer baino, ezta? Santurtxin, Bilbon, Basaurin, Durangon, ikastaroak ematen dira. Zergatik horietan bai eta hemen ez. Ez dira egokia gure instalazioak, edo ez da behar bezala aurre ikusi egoera. Agian ez da behar bezala adostu egoera hau nola kudeatu ikastaroak ematen dituzten enpresekin. Galdera horiei ez diezue erantzunik eman. Eta ez hori bakarrik. Ziurgabetasun honen barruan, dirutza da kartzagu ona, eta monitoriek ez dakite zein izango den bere etorkizuna. Ematen du, momentuz, Getxo Kirolaken ez da argi esan ikastaroak urte osorako bertan behera geratu diren. Edo behin betiko izango den, arazo itzela dau haientzat. Momentuz, ezin dutelako erte bat eskatu eta gainera ez dakitelako ere bat izango duten. Agian, 50 pertsona baino gehiago kaleratuko direlako. Getxo Kirolakeko presidenteari esan beharra diot, oso egoera zailean gaudela bai, eta hori ulertzen dugula, baina ezin ditugula pertsona horiek kalean utzi. Denbora luzen lan egin dutelako Getxo Kirolakentzat. Erabakiak hartu behar ditugu berehala bere egoerari buruz. Urtea amaitzen bada eskubideak galduko dituzte. Eta horrela lortuko dugu honek esertarako ez balio izatea. Espero dut hori ez izatea zuen aukera. Espero dugu maiatzean ez ikustea konponbiderik eman ez dela. Ez gara aurka agertuko, ematen duelako kreditua beharrezkoa dela. Eta itxaropena daukagu behar den horretarako erabiliko dela. Eta epe ertainera begiratu behar dugu. Ez epe laburrera bakarrik. Eta Getxo Kirolakeko kudeaketan arretan handia jarri behar da kirol behartzuenetan. Eta ongi komunean pentsatu behar dugu etorkizunera begira. Mila esker. Bai. Barkatu. Aio, jauna. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, Eiguren Anderea eta egunon guztioi. Honi dagokionez, besterik gabe, zer esan nahi dugu? Aipatu behar dugu, ez garela eztabaidan sartuko. Ez dakigu ikastaroak egin daitezkeen edo ez, uste dugulako egoera oso zaila dela egun. Besterik gabe, errepikatu nahi dugu, osoko bilkurara ekartzen dela kreditu gehigarri baten proposamena finantzatu ahal izateko gastu korrontea. Eta begibistakoa da, COVID-19aren ondorio zuzena dela. Hau da, pandemiaren ondorio zuzena, hau da, pandemiak eragin duenaren iraganean ondorioa. Hau da, diru sarrerak murriztu dira, Getxo Kirolaken, aurreikusitako diru sarrerak murriztu dira, begibistakoak diren arrazoiengatik, eta horregatik uste dugu, egokia dela horrela finantzatzea erakunde autonomoa, eta horregatik guztiagatik alde bozkatuko dugu. Bai, Rodrigo jauna. Bueno, ez genukan itxiteko asmori, baina ez da baita sortu danez. Egia zateko, proposamen honi ez diogu akatz askorik ikusten. Agian hor dagoen más o menos hori, baina hortaz aparte onartu behar da Getxo Kirolak dirua bueltatzen itxita gondanean edota enpresein kontratua mantentzen eta ikastaroak legez ez egiten eta hor ere dirua bueltatzen egin duen jarduera ondo egina dagoela. Eta hori txalokatzeko zerbait dela. Zentzu horretan, ondo egon daiteke, edo beharrezkoa izango da, diburu hau, azken finean dirua itzuli behar izan da, eta diru sarrerak ez dira egon. Baina aldi berean egia da, eta Elkarrekin Podemosek esan duena da, Getxo Kirolaken ere ikusten ditugula, alde ilun batzuk gustokoak ez ditugunak. Eta egia da bere momentuan Getxo Kirolakek ikastaroak bertan bera utzi behar zituela, beste erakunde batzuek hala aginduta.
baina egia da ere bai, orain Getxo Kirolakek ikastaroak eta bertan bera utzi dituela eta jendeak kaleratu duela, eta enpresei estiela inolako argitasunik emon, enpresak beraiek salatu dutenez, idatziz, bere erabakiz, ez inoren aginduaz. Beraz, kasu honetan pandemiak zer esanik izan dezake, baina erabaki hemen hartu da, hemen edo Getxo Kirolaken. Eta hori ere kontuan hartzeko zerbait da. Beraz, guk eskertuko genuke erabaki hori berraztertzea, enpresen etorkizuna bermatzea, oso kolokan jarri baitira baitaren enpresak, baina batez be, langileen etorkizuna, lanbaldintzak eta lan eskubideak bermatzea. Decía que no pensamos intervenir, pero como ha surgido el debate, si analizamos el crédito en sí mismo. Ez genuen hitz egin nahi, baina kreditua aztertzen badugu esan beharra daukagu egokia dela. Akats batzuk daude, gutxi gora bera esaten da, eta inguruko kopuru bat ematen da, eta hori zaigu gustatzen, baina egia da, Getxo Kirolakek kuotak itzuli zituela, eta mantendu zituela enpresen kontratuak naiz eta legez ezin zituen ikastaroak eman beste erakunde batek hori agindu zuelako. Hori egia da, eta ondo egin denez, txalokatzeko modukoa da, ezta? Baina guk uste dugu badaudela alde ilun batzuk, eta badaudela gauza negatibo batzuk Getxo Kirolaken kudeaketan, eta ez gaude ados gauza horiekin. Eta gauza bat oso argi utzi nahiko nuke. Elkarrekin Podemosek esandakoari jarraiki, konfinamenduan, Getxo Kirolakek ikastaroak bertan behera utzi zituen gorako erakundek hori erabaki zuterako, baina momentu honetan Getxo Kirolakek bere kabuz erabaki du lehiaketa batez egitea eta ikastaroak bertan behera ustea. Bere kabuz erabaki du hori Getxo Kirolakek eta gainera arriskuan jarri ditu pertsona askoren lanpostuak eta lanbaldintzak eta enpresen bideragarritasuna, baina hori bere erabakia izan da. Pandemia hor dago, baina erabakia Getxo Kirolaken hartu da, eta hori hala da. Ez gara gehiago sartuko honetan, enpresak txosten bat bidali du, horietako batek idatzi bat bidali du, esanez zein den ematen ari den tratamendua eta zer esaten dien Getxo Kirolakek enpresei, eta kalte ordainketa batzuk egin beharko dituztela eta pertsona kaleratu beharko dituztela. Horregatik gustatuko litzaiguke, kredituaz gain, berriz ere aztertzea egoera, berriz ere bideratzea egoera hori eta formula desberdinak bilatzea, hori gustatuko litzaiguke. Formula horiek beste leku askotan bilatu direlako. Gobernuaren agindu berri bat dago, astelenean gauean iragarri zen agindua, eta ez dira debekatzen kirol ikastaroak beraz, nik uste dut berraztertu behar dela egoera, eta Getxo Kirolaken erabakia izan da. Baldintza batzuk daude, baina Getxo Kirolaken erabaki horrekin ez gaude ados. Bai, Andrade jauna. Sí, simplemente para manifestar que nosotros vamos a apoyar la propuesta, ¿no? Cuando todos hemos... Bueno, proposamenaren alde egitekotan ginen, baina karo, guztiok eskatu dugu Getxo Kirolakeko sozioi dirua bueltatzea, eta bueno, hugoz altzerapen handiarekin itzetzi pasen ere, egin zen, ikastaro batzu bertan beratu dira, kosta ditu horrek, hartutako erabaki guztiek guretzak ondorio ekonomiko dituzte, hauze da bat, eta guk babestu egingo dugu kreditu hau. Eskerrik asko. González jauna. Bueno, no sé si entrar al debate de los cursos sí o no, pero sí. Bueno, ez dakit eztabaidan sartu edo ez, baina deigarria egiten zait, apirilean osasunaz ari ziren lanaren ganetik, eta oin lana osasunaren ganetik, ezta? Getxo Kirolaken badaude ezinbesteko zerbitzu batzuk, eta osasuna eta hezkuntza ere diren heinean, kirol ikastaroak uste dugu ez direla lehentasuna, eta ez duela inork osasuna arriskatu behar. Horregatik, askotan esan dudan bezala erakunde autonomo horretan, badago lan arloko legeria langileei babesa emateko, lani gabe gera daitezkelako. Baina, kontuaren funtsa aztertuz gero, zifra batzuk emango ditut, bere garaian ere aldezkaritza batzordean zehatzagoak izango ginela esan genuelako, zenbakiak orokorrean ematearren. Kuota bueltatzea, eskaini ez diren da kobratutako zerbitzuat, izan da 603.000 euro. Kalte ordainak, COVID araudiagatik, onaitzi direnak, 300.000 euro inguru. 900.000 euroko partidan goazia da. Hau guztia bueltatu egin behar izan da, eta kontutan izan diru sarrera falta gondela. Bueltatu egin dugu, aurretiaz kobratu genuena, baina horrez gain, kontabilizatu egin behar dugu, kobratzen ez dugun hori ere zuloa egiten duela. Beraz, 1,5 milioi euro hauek, gutxi gora berako zifra dira,
Eta, plenoan, osoko bilkuran, honesten denetik, gero getxo kirolaken baliabiden eskusten dugunean, hori bere alako zerbait ez delako, epen gandik urrian bagaude, azaroan hasten bagaren guzti honekin, ziurrenik ordainketa batzuk izan beharko genituzke hor, eta egin behar dira. Bera, zentzuzkoa izan da zifra, data, eta besterik gabe, gauza bakarra gehiago. Nik uste dut guztio berrikusi beharko du nukeela eskuartan dugun informazioa, udalerri guztietan ez direlako ikastaroak egin. Guztiak ez dira momentu honetan ikastaroak egin. Asko bertan behera geratzen ari dira osasun arrazoiengatik. Eta nik uste dut etxon hartu dugun erabakia oso zentzuzkoa dela. Segurtasunagatik eta diru publikoa babesteagatik. Bueno, pues vamos a pasar a votación. Bozkatu egingo dugu, aldeko botoak. Alderdi Popularra, EAJ PNV, PS Euskadiko Ezkerra, kontra, inor ere ez eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Goazen hurrengo puntura. 126garrena. Udalaren eta Vivienda y Suelo de Euskadi S.A. Euskadiko Etxebizitza eta Lurra EA Bizesa Sozietate Publikoaren artean sinatuko landiketza hitzarmenaren aldaketa honesteko hitzarmena 24.2 Iturribarri 2 egikaritze unitatean alokairuan babes publikoko etxebizitza sustatzeko egin zela. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoan, Getxoko Udalak eta Vivienda y Suelo de Euskadi S.A. Euskadiko Etxebizitza eta Lurra elkartea, Bisesak sinatutako lankidetza hitzarmenen aldaketa onartzea. Hitzarmena 24 Iturribarri egikaritze unitatean alokairuan babes publikoko etxebizitza sustatzeko egin zela ebazpen honen eranskinean ezarritako terminoetan. Bigarrena, ebazpen honen berri ematea Bisesari ondorio egokietarako eta adieraziko zaio udal honi jakinarazi beharko dizkiola, aipatutako hitzarmen aldaketa barne hartzen dituen eskualdaketak. Halaber, eskuratzaileak berariaz onartu eta zurrogatu beharko ditu sinatutako lankidetza hitzarmenaren baldintzak. Hirugarrena, udaleko kontu hartzailetzari eta diruzaintzari ebazpen hori jakinaraziko zaio. González Jauna. Bueno, uste dut batzordean ere komentatu genuela, datu zehatzak eman ziren. Aldaketa nagusia zein da? Proposamen hau sortu zen barne antolakuntzan aldaketa bat egon zelako Eusko Jaurlaritzaren eta etxebizitzan arloko eragileen artean, Bisesa eta Alokabide tartean. Proposamena zein da etxebizitzak Bisesarenak direnak, hau da Eusko Jaurlaritzarenak, beste erakunde batera Eusko Jaurlaritzaren menpekoa dena bebai, eta zer lortu nahi da horrekin? Alokairu kontzeptuaren iraupena hobetzea. Betiko alokairuzkoak izatea. Baldintza hori onatzi zen, arazorik gabe, eta horregatik dakargu proposamen hau osoko bilkura honetara. Irten bidea izan daitekelakon, eskerrik asko. Uribe de la Espriella Andrea. Bueno, antes que nada, ongi etorri, Mikel. Bueno, lehenik eta behin ongi etorri, Mikel. Lankidetza hitzarmenaren aldaketari dagokionez, guk gure jarrera mantenduko dugu, lorrate batzordean esan genuena mantenduko dugu, eta berriro diogu positibo den arren, alokairua salmentaren gainetik egotea, guk eskatuta gaude oraindik klausula batengatik. Zer dio bertan? Higiezinen jabetza osoa transferitu aldela 3. pertsona batzuei. Gure ustez, honek funts buitreen esku utzi dezake, etxe bizitza eta pertsona askorentzat arriskutsua izan daiteke. Ez litzaiguke gustatuko etorkizunean Getxon Madrilen egondako kasuak egotea, edo Donostian Bentaberrin gertatu diren bezalakoa, bertan alokairu sozialeko pisoak 3. batzuen eskuetan bukatu zuten eta gero inbertsio funtsen eskuetan.
ala alokairu kontratuen tituludunak zaurgarritasun egoeran geratu ziren. Gainera, kezkatuta gaude, hitzarmena dagoen bezala idatzita egonda, ez duelako bermatzen hirugarren batzuei subrogatzea alokairu baldintzak. Horregaitik abstentzioa mantenduko dugu batzordean bezalaxe. Zergatik uste dugulako etxebizitzen erabilera araubidea salmenta edo alokairu esan ordez kasu honetan alokairua dela eta hori ona delako, baina kezkatuta gaudelako kudeaketarekin, partzelen kudeaketarekin. Turribarriko VPO partzelak direlako. Uste dugu ez direla nahikoa, getxon dagoen eskari erantzuteko, eta gainera modua ezaigu, lekua hobeto esan da ezaigu egokina irudatzen, uholdak egon daitezkelako, eta etorkizunan arazoak eman ditzakelako, eta hori anera aurreikus ziteken. Horri gaitu behar diogu gainera, aipatu dugun klausula hau, horrek pentsatzera garamatzalako zerbait gertatu behar dela pertsona horiekin 25 urte barru. Diez, Andrea. Mi esker egiguren. Eskerrik asko egiguren Andrea. Egia esan harrituta gaude, lurralde batzordean gainerako taldeak entzun genituen eta esan gituzten, eztabaida nondik erabiliko zuten, baina honek ez du zerikusirik proposamenarekin, bozkatu behar dugunarekin, eta ez da realitatearekin ere. Espediente irakurri baino ez duzu egin behar ulertzeko zertaz ari garen. Hemen gaude guztion interesaren alde egiteko, eta ardura horrek eraman behar gaitu era berean egia horretara egokitzera. Oskurantismoa horrelako balorazioak alde batera utzi behar dira. 2017an hitzarmen bat sinatu zen, udal hau eta bizezaren artean, etxe bizitzak eraikitzeko eta haien martxan jartzeko, alokairu sozialaren araubidean. Hitzarmen aldatzeko proposamena hobekuntza bat da, baldintzak hobetzen ditu aurrekoarekin alderatuta. Xedea zein da, bizezak promozioa alokabideri zaintzea eta areek sustatzen duen zuzen ere alokairua. Gainera holan, hobekuntza sartuko dira. Bat, 25 urteko muga hori kentzea alokairurako eta betiko alokairurako izan alizatea, eta bigarrenik klausula bat kentzea eta beraz kentzea udalak etekinak atera ditzakela salmentatik. Alokabide gerosteko delako. Batzordan aipatu izan da, eta hemen ere bai, promozioa funtzbuitrek eros dezaketela. Eta gogoratu nahi dugu 2003tik aurrera Euskadin hau ezin dela gertatu horrelako promozioetan. Etxe bizitza babestuaren kalifikazioa permanentea delako. Autonomia erkidego bakarra gara horrela arautu dutena, baina beste asko jarraitu gaituzte, aipatutako bezalako kasuak ez gertatzeko. Horrek beraz esan nahi du zuen beldurra ez dela erreala, ez da gertatuko. Esan bezala hitzarmen hau alokabidek etxe bizitzak erosteko da, gero alokairuan jartzeko, betirako alokairuan erabiltzeko, hasiera batean aurrekustako 25 urtez haratako. Euskadiko alderdi sozialistak eta gobernu talde honek aldeko boto emango diogu. Beste norbaitek? Bai, Jarrubi Andrea, mesedez. Bai, eskerrik asko. Egunon guztioi. Bueno, lehenik eta behin esan behar dugu Bildutik, baloratzen dugula bizezarekin aurretik eginda zegoen lankidetza hitzarmena baino hobea dela, gaurko udal batzara dakar zuena, eta hori positibotzat jotzen dugu. Hala ere badira zenbait aspektuk aurreko hitzarmenean orain dela 3 urte bezala, ez gaituztenak erabat konbentzitzen. Dagoen hobekuntza, aipatu duzuena da, diru publiko zeraikiko diren etxe bizitza horiek betiko izango direla alokairuzkoak, baina 25 urteren buruan, bizezak berak etxe bizitza horiek saldu halko dituela, naiz eta esku pribatutara igarota agian, batek daki. Uste dugu aukera hori bertan dagoela, hitzarmenean horrela edo hori egiteko aukera jasotzen delako, eta ez baditugu dauzkagu mekanismoak erabiltzen aukera horiek deusestatzeko aukerak bertan izango direla beti. Horregatik uste dugu eskuz aldatzeko aukera hau hitzarmenetik bertatik ere deusestatu beharko genukela. Ziurtatzeko horrela alokairuzko babesa ofizialeko etxe bizitza, horiek etzoko etxe bizitza parkaren parte izango direla betiko, eta ez esku pribatu etara pasatzeko aukera izango dutela. Gaur egun,
indarrean dagoen babes ofizialeko etxebizitzan araudien asaltzen diren prezioek, bermatuko lukete prezio horiek, nahiz eta esku pribatuetan egon, sozialak izaten jarraituko luketela. Kontua da baina ez dakigula 25 urteren buruan zin izango dugun araudian, ez da ze aukerak izango diren alokairuzko etxebizitza horiekin espekulatzeko agian. Eta gainera, garrantzizkoena, uste dugu etxebizitza horiek esan bezala, Getzoko udalaren jabetza izaten jarraitu beharko luketela, edo behintzat entidade publikoen jabetza izaten jarraitu beharko luketela, parke publikoaren parte izateko betiko. Ez dakigu orain egingo dugun inbertsio publikoak etxebizitza eskubide gauzatze aldera, beteko duen hori ezarri dizkiogun helburu eta funtzio. Ez dakigu esku pribatuetara igarota osatutako etxebizitza babestuaren parke arriskuan jarriko ote dugun, edota galduko ote dugun. Errealitatea dena da hori jasota dagoela hitzarmenean, orain dela 3 urte bezala, eta errealitateak erakusten diguna da, aukera hori egonda, etorkizunean 25 urteren buruan aukera izango genukela, etxebizitza, alokairuzko etxebizitza hoiek Getzoko parke publikoaren parte izateko. Esku pribatuetara igarotzeko aukera hori daukatelako, hori da errealitatea, eta hori da argi eta garbi esaten duguna, ez duguna ondo ikusten eta deuseztatu beharko genukela. Beraz, horregatik guztiagatik, guk abstentzioa emango diogu oraingoan ere, orain dela 3 urte egin genuen bezala. Eskerrik asko. Beste norbaitek ez. Vale, pues... Bai. Iriarte jauna. Eguren, Andrea, eskerrik asko. Aldaketaren ondorioa, indarrean daukagun hitzarmena hobetzea da, hori argi geratu da. Azken batean, orain artea alokairuko sistema 25 urtetan bermatzen zen eta oraingo moldaketarekin betiko izango da. Bakarrik puntualizazio bat eta EH Bilduren jarrera erekin lotuta dagoena, orain dela 3 urte akordatu genuenean, EH Bilduk ere astritu egin zen, argudio bat izan zen, 25 urterakoa zen, orain luzatzen da betiko, eta hor azaldu zena, zen hori luzatzen balin bada, eta epeak kentzen balin bada, EH Bilduren jarrera baiezko izango litzateke, orain aukera daukazue baietz hori eta hitz hori betetzeko, azaldu duzuen zergatik ez duzuen egingo, baina garai horretan baiezko botoa, venga, argi dago, eskerrik asko. Eskerrik asko. Si no hay más intervenciones, pasaremos a... Inork hitz egingo ez badu, bozkatu egingo dugu. Aldeko botoak. EAJ-PNV, PS Euskadiko Ezkerra, kontran. Abstentzioak. Alderdi Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Proposamena onetsi da. Momentu honetan, den orduagatik, bizi dugun egoeragatik, osasun egoeragatik hain zuzen ere, zerbait proposatuko dizuet. 5 minutuko atsedenaldia egingo dugu, puntualak izan, atera egingo gara, desinfektatu eta aireatu egingo dugu eta bueltatuko gara. Nire ordularian ikus dezaket, 11:04 direla, 5 minutu barru 11:20 hemen izango gara berriz, eskerrik asko. Sí. No, es
Venga. Ia mesedes. Venga. Isildu. Venga. Ehun eta hogeita zazpi. Manuel Gaintza aparkalekuko barnea araubideko araudia hasiera batean onesteko proposamena. Bai? Batzordearen proposamena, hau da. Lehenengoa, hasiera batean, onetsiko da Manuel Gaintza aparkalekuko barne araubideko araudia. Horren bidez, Manuel Gaintza lurpeko aparkalekuaren erabilera, gozamena, funtzionamendua eta mantentzea arautzen dira. Izpide dugun aparkalekua Getxoko udalerriko Algorta auzoko Teletxe, Bolue eta Euskal Herria kalen elkargunean dago. Bigarrena, espedientea izapidetxe publikoan eta interesatuen entzunaldi izapidetzean jartzea. Horretarako Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki olean argitaratuko da 30 egunean eta epe horretan zehar erreklamazioak eta iradokizunak aurkeztu ahal izango dira. Hirugarrena, erreklamaziorik edo iradokizunik ez bada aurkezten, araudi hau behin betiko onetsita geratuko da. Eta laugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. Bai, Josio Andrea. Eskerrik asko, alkate orde Andrea. Egun on guztioi, Manuel Gaintza parkinaren funtzionamendurako erreglamentua ekartzen dugu gaur. Benetan, Getxo eta Algortarako garrantzitsua den azpiegitura. Eta batez ere, behin eta berriro eskatu egin den aparkalekua. Auzokide eta baita merkatari zein ostelariak aparkaleku honen garrantzia azpimarratu dute. Eta gure Getxoko gizarte arlo desberdinei, zein bizilagun edota mugikortasunari ere erantzuna emateko Gaintza parkinaren erabilera antolatzeko erreglamentua hau aurkezten dugu. Sometemos al debate y aprobación de este pleno el reglamento de uso del parking Manuel Gaintza en Algorta. Osoko bilkura honetara dakargagu Algortako Manuel Gaintza aparkalekuaren barne erregelamendua. Algorta hiriguneko bideak berrantolatzeko behar izanetik eratorria eta aparkaleku arazoak konpontzea xede duena egoiarrentzat. Eta baita Algortara hainbat kudeaketa edo erosketa egiten diren pertsonei eskaintzeko. Horrela berreskuratzen da hirigunea beste erabilera batzuetarako eta aparkaleku faltaren arazoa konpontzen da bizilagunentzat. Manuel Gaintza parkinak erakusten du tokiko merkataritza babesteko konpromisoa, aparkalekua eskaintzekoa egoiarrei. Getxoko udalak baloratu egin ditu aparkaleku beharrizanak eremu horretan eta kontutan izan da, gogobetetasun inkestetan, udaletxarenetan, nolako emaitzak agertzen diren, bideragarria eta beharrezkoa deritzogu Manuel Gaintzako azpiegiturari. Gure udalerriarentzat zein ingurukoentzat. Oso eskaera garrantzitsuari erantzuteko sortua da Manuel Gaintza parkina, hainbat 1000 metro karratu ditu solairu desberdinetan. 40 plaza abonatuentzat, 86 egoiarrentzat eta 26 errotazioan. Obra hau ezarritako epen baitan egin da, eta Manuel Gaintza parkeaz gozatzen uzten digu baita ere. Bizilagunek erabiltzeko prest dago jada. Parke hau irisgarria da guztiontzat, bankoak daude atsedenerako, 155 metro karratuko lorategiak eta hainbat zuhaitz espezie ditu. Lehengo parkeak baino gehiago. Abenduan denez, garairik oberena haiek landatzeko orduan landatuko dira. Eta gaur aparkalekuaren egikaritze lanak bukatu direnean eta martxan jartzeko ordua denean, osoko bilkurara daukagu barne araubide honen onespena, arau dezan parkinaren mantenimendua, funtzionamendua eta erabilera. 2039/2015 legean ezarritakoa betez, 2020ko batetik, uztaiaren batetik 15 bitartean, udal webgunean, kontsulta publikoak egiteko epeirek izan ezen bat ere jaso, eta araudian jasotakoa betez, azpiegitura eta obra sailak memoria justifikatiboa egin zuen.
eta testu proposamena ere bai, barne erregelamendua onesteko. Gaur osoko bilkura honetara dakarguna. Proposamen honetan beharrezko dokumentazio guztia ageri da eta izapidetze prozesuan udal honetako idazkari nagusiak ezarritakoa betetzen du, erregelamenduak eta ordenantzak barne. Erabilerarako, funtzionamendurako, mantenimendurako eta erabilerarako erregelamendua betetzen da. Egoiarrentzako, txandakatzeko, zein abonatuentzako plazekin horrela ikusten da bizilagunen aldeko konpromisoa eta ostalaritzaren eta merkataritzaren aldekoa ere. Eskerrik asko. Ja. Bai. Uribe de la Espriela, Andrea. Eskerrik asko. Bueno, primero... Bueno, lehenik eta behin, 3 emendakin aurkezten dizkiogu, lehena batzordean komentatu genuen. Lehena batzordean aurreratu genuen. Eta hizkera inklusiboa txertatzearen ingurukoa da, batzordean baietz esan ziguten, beraz uste dugu, aurrera aterako dela. Beste punto batzuetan eskatu genuen hobeto tifikatzeko abonoaren itzulketa parte proportzionalean uste dugu gutxiengo kontuan hartu behar dela erregelamenduan. Bestalde, barne hartu behar dugu esplizituki logikoa badirudi ere, udalaren eta enpresa kontratatuaren artean sinatutako kontratuan barne hartzea klausula sozialak eta berdintasunaren aldekoak. Ordainsariarekin zerikusia dutena, generoarekin, berdintasunarekin, lan arriskuekin edo kontratuzko subrogazioarekin. Klausula hau erregelamenduan sartuz gero erakutsiko litzateke langileak babestu nahi direla eta uste dut udalaren babesarekin egin beharko genukeela. Gainerako erakundekin ere bai. Amaitzeko gainerako taldeen emendakinei erreferentzia egin nahi diet eta zen nahi diet gehiena babestuko ditugula. Lehenik eta behin gu ados gaude bitaldek egindako eskaera komun batekin. Eta esaten dute udalak zuzenean kudeatzeko parkin hau, bat gatoz horrekin. Eta klausula sozialekin langileak babestearen nahi dugu, udalak zuzenean kudeatzen ez badu parkina. Bestalde, udalak zuzenean kudeatuta zerbitzua, kalitatezkoa eta lan baldintza eta baldintza sozial egokietan egingo litzateke. Alderdi popularrarekin ere ados gaude. Esaten dute osoko bilkurak egiteko aktiboa izatea pliegoak egiterakoan, aldaketa sartzerakoan eta bar eta bar. Gobernantza eredu hori lortu behar dugu instituzio bezala, gardentasuna bermatzeko. Bestalde ados gaude baita ere beste ideia batekin, emendakinetan esaten da eraginkortasunez erabili behar dela, ondo erabili behar dela parkina. Egoiarrek zein merkatariek horregatik gure ustez beharrezkoa da plazak ebaluatzea martxan jarri ostean. Jakin dezagun nahikoa diren, zandakatu beharrekoak, egoiarrentzako gehiago behar badiren, abonatuentzako gehiago edo ez. Egia da baita ere ez gatozela bat egoiarren erabilera urtebete beranduago astearekin, Bilduk esan bezala, gu nahi dugu den aldi berean astea eta gero erabilera errealaren arabera egokituko ditugu plaza horiek. Hori bai, txandakatze behar izanei erantzunez, merkatariek eskatutakoari erantzunez eta bizilagunek eskatutakoari ere bai. Punto gehiago ditugu, baina bueno, enmendakinetako bakotzak zer esan handi emango du, matrikulen kontua plaza residentzialena eta bar aldetik popularrak aipatu bezala, baina badago argi dugun zerbait. Erregelamendu honetarako denbora gehiago behar da, guztion artean lantzeko, lasaitasunez, denbora gehiagorekin. Ez bakarri lan teknikoa egiteko baizik eta bizilagunekin, elkartekin eta gainerako kolektiboekin partekatzeko eta batez ere azpimarratuz eta gaienduz egindako lan teknikoa faltan botatzen dugu sakontze hori, ikuspegi politikoaren sakontze hori. Lehengo eztabaidan, presioen eztabaidan ikusi dugun bezala. Parkina ez da 2021 batera arte irekita egongo, beraz denbora dugu. Sí, vamos a enfocar este debate como la... Bueno,
Emendakinekin egiten dugun bezala borondate konstruktiboarekin egingo dugu eztabaida hau. Ze batzuetan oso zaila izaten da borondate hori mantentzea, eztabaida batzuetan bateri esaten diotenean zerbait esan ez duena, edo akusazioa daudenean asmatutakoak eta gero leporatzen digutenak. Edo nola ere berriro diogu, osasunerako txarra izan albada ere, uste dugu lana galtzea okerragoa dela. Eta hor txegoaz eztabaidara. Espero dugu gauzak azken orduan ez aldatzea, bestela arauak eraldatzen doazenez, azkenean argumentazio ere bai. Eta logika batzuk agertzen dira, esate baterako, azkenengo interbentzioaren ostean, aurreko puntuan presiori buruzkoan, gobernuaren bozeramaileak logika bat erabilidu da esan dugu, ez parkin ez ota, bota errepideak eta zetortzen hor. Zorionez, badakigu eta uste dut osoko bilkura honetako talde gehienek, badakite errealitatera egokitzen direla irtenbideak eta horiek kontuan hartu behar direla. Beraz, zer nahi dugu guk? Parkinaren inguruan aritu. Aparkalekuaren honen inguruan alderdi desberdinok helburu desberdinak egotzi dizkiogu. Guretzako, eta lehen aipatu ditugu, baina 3 helburu nagusi ditu, alde neurrian kotxeak algorta erditik kendu, uste dut hori nahiko garbi geratu dela lehengo eztabaidan, gobernuko baten bati ez bazaio argi geratu, algortako erdigunean dagoen aparkaleku arazoari konponbide bat eman, erabatekoa izango ez dena, baina bai lagungarria, eta algortako dendari eta merkatariei laguntza eregarri bat eman. Aparkalekuan arazoa ikusten dute, eta euren ikuspuntuan arazo nagusia ez bada, egia da aparkaleko arazoak ez duela euren etorkizuna laguntzen. 3 objetivos decía que son los primordiales. Retirar coches de Algorta. Berriro esan dugu, zeintzu diren gure helburuak, baina antza jendeak ez du ulertu. Trafikoa arindu, erdigunen dagoen aparkaleko arazoa konpondu eta saltokiko jendeari lagundu, etorkizunera begira. Eta egoiarrak alde batera utzik gabe. Egoiarrek badute aparkatzeko arazoa, baina ez da honen helburu nagusia. Beraz, gure proposamenetako batek zer dio. Goazen ikustera, egoiarrantzako plaza gabe lehenengo urtean nola funtzionatzen duen parkinak, zelan funtzionatzen duen benetan eskaera horrek, txandakatze sisteman, eta azken finean hori da garrantzitsuena. Eta txandakatze sisteman sartzen diren plazan eskaera oso handia badan, baina egoiarrak sartzen badirala ere, egoiarrak ere barnartuko ditugu. Hartzea horretarako. Hau da, beti aipatzen dira lan teknikoak, baina lan teknikoak egiten dira proiekzioen inguruan. Guk planteatzen duguna da, egoiliarrei plazak eman, tokiak eman, beti ere esperientzian oinarrituta. Eta honekin elkarrekin Podemos erantzuten digu, ez da gauza berdina, ze behin egoiliar bati ematen diozu plaza 4 urtetarako ematen diozu. Beraz, aldaketa hori egitea 4 urte iraun barko luke. Ezin baitiozu egoiliarri baldintzak aldatu. Edo zailago izango litzateke. Horregatik planteatzen dugun horrela. Egiten dugun beste proposamena da, guk beti daukagun proposamena, eta egiaztateko gure proposamena zentzu horretan izan da Alderdi Popularrak egin duen proposamena, baina malgulagoa, horrek txundituta utzi gaitu eta Alderdi Popularraren proposamena txalautu behar dugu, eta da, guk kudeaketa zuzenaren alde egiten dugu, apostua. Alderdi Popularrak espreski egin du eta txalotzen dugu. Gobernuak aldez, espreski egiten duena da, hirugarren enpresa baten alde, edo subkontrata baten alde, edo enpresa kontratatu baten aldeko apostua. Gure proposamena da, zar ditzagun behintzat araudian aukera guztiak, ez ditzagun ateak itzi. Eta azken proposamena egin duguna, lehen eztabaidatu inda, ere ez dugu ikusten gero eskumen guztiak alkatearen esku guztea. Hemen ari bagarra eztabaidatzen, pentsatzen baldin badugu pleno hau oso garrantzitsua dela, edo gai hauek oso garrantzitsua dela, mugikortasun sostengarriaren inguruan, ez dugu ikusten plenoak erabaki batzuk hartu eta gero alkateak plaza horien arteko horrek aldatzeko almena izatea, beraz, almen hori plenoaren esku egotea planteatzen dugu. Decía que nuestra propuesta es en principio hagamos una prueba, porque los... Egin dezagun proba, teknikoek, proiektzioen arabera lan egite dutelako. Goazen ikustera urte betean nola funtzionatzen duen txandakatze sistemak eta gero egoiarrentzako plazak esleituko ditugu. Eskaerarik ez badago, edo gehiegi badago, txandakatze sisteman, gero kondenatutagongo gara 4 urtetarako, zailtasun askorekin. Hori lehenengo proposamena zen. Bigarrena zein da? Parkinaren kudeaketaren ingurukoa. Harrituta gaude Alderdi Popularren aldetik. Gu baino radikalagoa izan delako. Guk proposatzen genuen bakarra da, arauditik eskentzea kudeaketa zuzenaren aukera.
eta enpresa subkontratado edo kontratatu baten bitartez egiteko aukerara ez mugatzea. Ados gaude. Ez kentzea mesedez zuzeneko kudeaketanen aukera. Eta hirugarrenik, Alkate Andreak erabakion behar omen du, baina hemen esaten gaude, oreka bat bilatu nahi dugu plaza mota desberdinen arabera, eta hori mugikortasun jasangarrirako garrantzitsua dela badakigu, beraz, gure ustez, txandakatze sistema lehenetsi behar da, baina gero ezin digu Alkate Andreak esan gauzak aldatu dituela nahi duen bezala. Ziur, txosten teknikoen kasuan ez dugula zalantzan jarriko, baina ez. Plaza horiek osoko bilkuraren arabera banatu behar dira edo aldatu behar dira. Eta gauza bera diogu. Elkarrizketarako borondatea badago, kasu honetan egon den bezala adostasunak lor daitezke, baina horretarako borondatea behar da. Nik gure hiru proposamenak nahiko garbi azaldu ditugu, ez ditugu aldaketa guztiak egin, ze gauza batzuk araudi guztian hainbat tokitan azaltzen dira, enpresari egiten zaion aipamen bakarra, hainbat tokitan azaltzen da, eta hainbat tokitan azaltzen da ere egoiliarrak izango dituzen edo egoiliarri egiten zaizkien aipamenak. Gure ustez, elmendakinen edo zuzenketen zentzua eta asmoa oso argi geratzen da, eta argi geratzen da hauek onartuak izango balira, gertatuko ez den zerbait, tamalez uste dut, araudi osoaren berreiazketa bat ekarri beharko lukete. Besterik ez, uste dut nahiko garbi geratu dela gure jarrera, baina, klaro, lehen ere pentsatzen nuen gure jarrera nahiko garbi zala, eta gero entzun ditut gauza oso arraroak. Eskerrik asko. Andrade jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko berriz ere. Alderdi Popularretik 11 emendakin aurkeztu dizkiogu arautegiari hori hobetze aldera. Eta proposatzaileak esan bezala oinarri bat dago eta funtsezkoa da. Eta gaur adierazi behar da. Proposatzaileak zera esan du. Behin amaituta aparkalekua arautegi hau idatzi dugu. Hori esan du. Oinarri gisa. Hori da akatzik historikorik larriena. Urtarrilean, Alderdi Popularrak mozio bat aurkeztu zuen izapideak urtarrilean abiarazteko 2008ko uztailean amaitu zen, eta orain urrian gaude, ez daukagu arautegirik, presio publikorik, ez daukagu ezer. Eta ikusita egoera, ematen du aparkalekua ez dela irekiko urrengo uda arte. Udaberria esan du udal gobernuak, baina ikusita zein den bere jokabidean nik kalkulatzen dut udara arte ez dugula aparkalekurik izango, beraz gaizki gaude. Izapideak urtarrilean abiarazi behar ziren. Arautegi bat egiteko eta presio publikoak esartzeko zen beharrezko aparkalekua amaituta egotea. Eta orain, ez lehituko genituzken dagoeneko plaza hori, baina honetara ohituta gaitu udal gobernuak. Lehenengo emendakina beraz horrekin dago lotuta eta proposatzen dugu arautegian bertan Getxo Antzokiako aparkalekua kudeatzea. Orain dela 9 urte baino gehiago daude plaza horiek utzik. Arautegi hau, funtzionamendu arautegi bat da eta ez dago atalik Getxo Antzokiaren aparkalekuari buruz. Eta horrek esan nahi du, beste osoko bilkura baten ez dakit noiz, arautegi bat aurkeztu beharko dugula aparkaleku horretarako, honetzi beharko dugula eta atzerapen pilo eukiko ditugula. Beraz, suposatzen da, Getxo Antzokiako aparkalekua ez dela irekiko urrengo udan. Urrengo emendakina honekin dago lotuta, guk suposatzen dugu udalak kudeatu behar duela aparkalekua eta bai, guk proposatzen dugu udalak egitea Alangon bezala. Eta 3 arrazoi daude. Alangon egin dugu, alokairua udalak kudeatu du eta ez da inolako arazorik egon horretan. Atzeratu da, ordainagiriak kudeatzen ez genekierako, baina hori ohikoa da, baina beno. Enpresa kontratista bati kudeaketa emango badiogu pleguak idatzi behar dira eta arautegia onartutakoan itxaron beharko da, 2 hilabete zehazki, lehiaketa publikoa atera beharko da, kilikolo joango da, 6 hilabete gutxi gora bera, ohikoa den bezala, enpresa bati esleituko zaio, errekurtsorik ez aurkeztea, eta hori guztia gertatu beharko da denboran eskuragarri egon alizateko eta asko atzeratuko da esan bezala. Oso esperientzia txarra daukago enpresa batekin Getxo Kirolakeko aparkalekua, Gobelako aparkalekua kudeatzen duen enpresarekin oso esperientzia txarra daukagu 60.000 euro ordaindu genizkion eta bulego bat jarriko zutela esan ziguten alokairuak kudeatzeko eta gero
osoko bilkura honetan erabaki zen ez zutela bulegorik behar, eta orain neskato bat dago, telefono batekin eta goraberaren bat badaukazu, deitzen dizu edo ez dizu deitzen, baina 60.000 euro kobratzen dituzte. Beraz, konpromiso hori ez dute bete. Ez daude bertan fizikoki, beraz ez da beharrezkoa enpresa hau. Eta hurrengo emendakinei dagokienez, helburua da aparkalekuaren erabilera optimizatzea. Prezio publikoekin bezala, emendakin batean proposatzen dugu gaueko 40 plaza gehiago eskaintzeko. Hori da gure proposamena. Hau da, gaueko abonatuak 80 izatea eta gauean aparkatzeko aukera izatea. Ondo legoke prezioak murriztea. Lehen esan dudan bezala, gobernuak ezarritako prezioarekin inork ez du nahiko bertan aparkatu, baina guk uste dugu hobe litzatekeela plaza gehiago eskaintzea gauerako. Eta beste emendakin bat aurkeztu dugu honen inguruan. Osoko bilkurak onetsi beharko lituzke aldaketak eta gobernu taldeak esaten du abonu aldaketa eta abonu emakida pleguen bidez egingo direla eta udal gobernuak kudeatuko duela. Hau da, haiek erabakiko duten nortzuk diren abonatuak, nori eragingo dion araudi honek. Ez, guk ez dugu hori nahi. Guk nahi duguna da, osoko bilkurak erabakitzea nortzuk izango diren, zeintzuk diren aldaketak eta ez egitea hori udal gobernuak ematen duelako, hemendik aurrera ez dugula ezer jakingo Manuel Gaintza aparkalekuari dagokionez eta abonatuei dagokienez gauza bera. Udal gobernuak esaten du abonuarekin matrikula bakarra jarri aldela, baina guk uste dugu abonu bakarrarekin matrikula desberdinak sar daitezkeela. Oso garestia da. Eta guk uste dugu optimizatu behar dela aparkalekua. Hau da, abonua eros dezake enpresa batek, langile guztientzat bakoitza ordutegi batean sartzeko. Informatikoki hori gaindituta dago eta egin daiteke. Kontua da, gero eta auto gehiago sartzea eta familia unitateekin gauza bera, gauerako abonua erosten badute, gerta daiteke familiako kide desberdinek aparkatu ahal izatea eta horretarako funtsezkoa da matrikula desberdinetarako ematea abonua. Eta egoiarrei dagokienez gauza bera, gobernuak erabakiko du pleguetan zein den egoiarren jarduketa eremua. Zeintzuk dira egoiarrak? Getxoko guztiak, gune bateko egoiarrak, Algortako herriguneko herritarrak, negurikoak, zeintzuk dira horiek? Eta esaten da, arautegian gobernu taldeak ezarriko dituela betekizunak zergatik. Zergatik ez da izango osoko bilkura hori erabakiko duena. Manuel Gaintzakoa izango bagenu, horren inguruan eztabaidatuko genuke, eta guk erabaki beharko genuke osoko bilkura honetan zein den eragin eremua. Eta ez gaude ados jarrera horrekin esaten da, egoiarrek aurreratu beharko dutela urteko kuota. Guretzat ez da bidezkoa. Hau da, plaza tokatzen zaionak ez luke ordaindu beharko aurrerantzean. Eta hori aztertzen ez bada beste neurri batzuk ezarri beharko lirateke. Hau da, egoiar bati tokatu bazaio eta udalerritik badoa, zatikatu beharko lirateke ordainketa horiek eta egoiarrei dagokienez gauza bera. Hau da, egoitza bateko kide guztiek izan beharko lukete aukera aparkatzeko, ez auto bakarrak. Hau da, egoiliar plaza horretan esleitu daitezke matrikula desberdinak. Eta, hau da, pertsona edo familia bati tokatu bazaio, kendu beharko zaio, tao txartela. Egoiliar plaza gutxi daude eta sortea izan badute eta tokatu bazai egoiliar plaza hori, ez da bidezkoa tao txartela edukitzea leku guztietan aparkatuko dutelako eta kontua da azaleratik kentzea autoak. Hori delako jatorrizko xedea eta jatorrizko helburua. Espero dut gobernu taldeak gure emendakinak kontuan hartzea eta maikagarrena gauza bera da. Hau da, aparkalekuaren erabilera aldaketak egiten badira, txandakatze sistematik egoiliar erabilerara aldatzen bada, erabaki horiek osoko bilkurak hartu beharko lituzke. Gobernu taldeak kudeatzen du eta oso gaizki gainera. Eta espero dugu aurrerantzean hauetako baten bat onartzea eta guk ere eskumenak izatea horren inguruan erabakiak hartzeko. A ver. Bai. Bai. Uribe del Espriela. Piella, parkatu. Me pasó como le pasó anteriormente al compañero del Partido Popular. Alderdi Popularreko kidei gertatu zaien bezala, Desde el PNV
Noiz eta ez dudan gobernuaren erantzuna entzun, eskaz geratzen gara. Emendakinei erantzuteko ez dakigulako zein den bere iritzia, baina azpimarratu nahi dut lehen esandakoa. Lan politikoa falta zaigu eta konfidantza daukagu teknikarien irizpidean noski, baina politikatik bideratu behar ditugu horiek interes orokorrera eta udalerri proiektu eta balio zehatz batzuetara. Guk uste dugu beharrezkoa zela hau egitea, baina ez zen hain premiazkoa. Saltzaileek espero zuten bezala ez da gabonetan irekita egongo eta eztabaida politikoa aberatsagoa izan zitekeen eta aukerak izan ditugu hori aberasteko. Orain arautegia argitaratuko da eta horregatik abstenitu egingo gara, nahi dugulako hori behin betiko argitaratzea, baina guk uste dugu nabarmen hobe daitekeela. Hala, uste dugu beharrezkoa dela aztertzea erabilerak egokiak diren abian jartzen denean. Aparkalekuak ondo banatuta dauden aztertzeko eskatzen dugu. Hori egin edo ez gora behera ikusiko dugu benetan premia horiek, hasierako premia horiek ase diren. Hori egin behar da, parkin honekin eta beste aparkaleku batzuekin bertako pertsonen, enpresen eta sektoreen premietara egokitzeko eta gure udalerriaren helburu horri erantzuteko egokia den aztertzea funtsezkoa da. Autoak kaletatik ateratzeko. Bueno, ya hemos hablado... Alderdi guztiok aipatu dugu beharrezkoa dela aparkaleku hau, aztertu ditugu erabiltzaileen 3 profilak, txandakatzeko 116 plaza daude eta aukerak ematen dizkie auzokidei, merkatariei eta beste pertsona batzuei eta horretan denok gaude ados. Eta ez naiz luzatuko. Orain arautegia aztertu behar dugu eta alderdi sozialistatik ona iruditzen zaigu. Eta erakusten du baliabide hau ondo pentsatu dela eta ondo landu dela. Badaude plaza batzuk dibertsitate funtzionala duten pertsonentzat. 33 plazetatik bat haientzat da eta badaude 7 plaza ibilgailu elektrikoak kargatzeko. Eta premia horiek areagotzen badira, plaza horiek areagotu ahalko dira. Guk uste dugu dokumentu egokia dela eta Lurralde Batzordeko presidentak esan zuen bezala, hobeto jorratu behar da, gai hau, hizkera inklusiboa landu behar da, dokumentu honen hizkera inklusiboa landu behar da, eta horregatik Elkarrekin Podemosen emendakinaren alde bozkatuko dugu horren inguruan hitz egin dutelako. Eta beste emendakin batzuk babestuko ditugu. Elkarrekin Podemosek eta Alderdi Popularrak proposatu dute egoiliarren bonuak itzultzea, beste erabiltzaile batzuentzat jasota zegoen aukera hori, baina beste batzuentzat ez, eta horregatik babestuko dugu. Badaude beste emendakin batzuk babestuko ez ditugunak, ez direlako beharrezkoak eta ziurazki motelduko zutelako operatibitatea, kasu honetan kudeaketaren operatibitatea. Horrez gain, ez dugu beste emendakin baten alde bozkatuko. Gizarte klausulak aipatzen dira, baina dokumentu honetan ez dira horiek aipatu behar. Gizarte klausulak kasu honetan kontratazio pleguetan jaso behar direlako. Mila esker. Bai, Rodríguez jauna. Bueno, lehengo aldiz, ingo duena izango da azaldu ze jarrera mantenduko dugun beste taldeen emendakinen aurrean. Elkarrekin Podemosek lehenengo zuzenketari baiezkoa emango diogu, guztiz ados gaudelako. Gero bitxia iruditzen zaigu, astebete egon da aldaketa hori itxeko. Hau da, batzordean onartu zana, honetara ekar daiteke moldatuta. Baina, bueno, gero nos preocupa la ralentización de los procesos para que las decisiones sean más democráticas. Bigarren emendakinarekin ere ados agertuko gara, alderdi sozialistak esaten duen kontrakoan, hombre, erreglamendua lekua baldin bada esateko kudeaketa enpresa baten bitartez egingo dala, ba gure ustez ere lekua bada ere enpresa horri eskatzeko zernolako klausulak eta bete behar dituen. Eta hirugarren zuzenketan azten dituko gara, azken finean ez dugu ikusten beharrezkoa denik. Fuerza mayor delakori aurre ikusita dago, beraz ez dago jarri beharrik eta araudiak ez dio horretan ezer egiten. Baina, bueno, Alderdi Popularrak elmendakinen inguruan, lehenengoan aztenitu egingo gara, guk esan dugunez parkin honi txandakatze sistemari lehentasun eman nahi diogu, bigarrenari baiezkoa emango diogu, hau da,
lehen esan dudana, kudeaketa zuzenaren aldekoa, hirugarrenean abstenitu egingo gara, laugarrenean baiezkoa emango dio, lehen esan dugun bezala, hau da, plenoak eman behar dituelako aldaketa horiek, bosgarrenean ere baiezkoa emango dugu, ondo ikusten dugu, etxe desberdinean hainbat kotxe baldin badauz, 2 edo 3, edo enpresa batek, abono bat erosten baldin badauz, 2 edo 3 kotxentzat izatea, ondo ikusten dugu alde hori. Seigarrenera baita ere, bide berdinetik doa. Zazpigarrenean, abstenituko gara, eta 8garrenean ezezkoa emango diogu. Ezezkoa, uste dugulako egoiliarra izan da, aldez aurretik urtebete ordaintzea, konpromesu eredu dala. 9garrenean baiezkoa emango diogu, 10garrenean ezezkoa emango diogu. Hau da, ez dugu ideia txarra ikusten, pertsona batek, egoiliar batek, plaza edo tokia eskuratzen baldin badu eta egunean zehar ez badu erabiltzen, plaza horri erabilera bat ematea. Baina guk beste sistema bat proposatuko genioke horri, hau da, pertsona bat, egoiliar batek esaten baldin badu, nik urte honetan, edo 3 hilabete honetan, edo 5 hilabete hauetan ez dut plaza hau, ordu honetatik ordu honetara erabiliko. Hori udalari, esaten baldin badio, udalak kudeatu dezake plaza hori txandakatzean. Hori izango litzateke guretzako eredua, hau da, jatorriz Alderdi Popularrak planteatzen duen ideia ondo iruditzen zaigu, baina ez dugu ondo iruditzen egoiliar berak plaza horrekin nolabaiteko subarrendo batean zartzea. 11garren emendakina onartuko dugu, eta nik uste dut guztiak esan ditu da. Nire ustez, honen inguruan dena esan da dago, egia esateko, Elkarrekin Podemosek esan dau que hubiese esperado más trabajo político y hubiese esperado algo de trabajo político, no más. Pero bueno, y algo de voluntad de consenso. Espero genuen adostasun gehiago, baina ez dugu hori izan, eta agian noizbait lortuko dugu, eta adostasunerako borondate horrekin normala da, alkateak dena erabakitzea nahi izatea, edo tokiko gobernu batzarrak dana erabakitzea, eta guk ez esatea, baina osastunak gara eta ez gara isilduko. Beraz, uste dut azaldu ditugula gure arrazoiak, eta gure botoak, emendakin desberdinei dagokienez, eta ikusiko dugu zer esaten duen EAJak, sorpresa izango delako. Txandak aldatzen dituzte, arautegi idatzi zuten haiek, eta haiek zuzenean aldatzen dituzte bere txandak, hitz egiteko txandak. Mila esker. Bai, Andrade jauna. Gracias, señora Vicealcalde. Eskerrik asko, alkate ordea. Alderdi sozialistari erantzungo diot. Gobernu taldearen izenean hitz egin du, eta horregatik erantzungo diot. Ez ditut onartzen bere irizpideak ez nago, ados bere irizpideekin, hau da bakarra onartu dute. Ez dakit zergatik ordaindu behar duten aparkaleku hori, hau da urteko kuota zergatik ordaindu behar duten aurretik, baina behintzat aukera ematen zaie dirua itzultzeko. Hemen joaten badira, eta ez dizkidazue bestei erantzun, Zergatik ez dago hemen Getxo Antzokiako aparkalekua? Goizean, ematen du antzokia ez dagoela, eztabaida honetan, aparkaleku hori hor dago, osoko bilkura desberdinetan hitz egin dugu horren inguruan, herria horren zain dago, udalerrian zain daude, hori irekitzearen zain daude, eta ez dugu aukera baliatzen hori irekitzeko. Ez dakit zergatik ez den egiten, hori esan zerako. Beraz, arazoren bat izango duzu, ez duzuelako kontatu nahi. Ez dutu lertzen zergatik gobernu taldeak ez dituen gure proposamenak onartzen egoiarren aparkalekuak aldatzeko. Zergatik ez dute onartzen gure proposamena. Hau da, egoiliar partzela hori, eman alzaie familiakide guztiei, hau da, matrikula guztiak sar daitezke ordenagailu batean, kode bakar batenpean, ordenagailuak prest daude, eta beste bat sartzen bada, ez zaie baranda irekiko, zergatik ez da mugatzen zenide batera. Hau da, batek atera dezake autoa goizean, goizez ateratzen direlako lanera joateko, eta aparkalekua gutxik egongo da, optimizatzeko modu bat da, beste zenide batek, beste familia kide batek bere autoa sartzea egunean zehar, eta horrela
azalerako leku hori utzik geratuko da. Ziurazki, udalerrian aparkatuta egongo da auto hori eta partzela bat kenduko du horrela. Ez daki zergatik ez den aukera hori ematen. Hau da, pertsona bakarra bada, ez daki zergatik ez zaion aukerarik ematen, alokatzeko. Plaza hori, saltzaile bati, profesional bati, langile bati, akordio batekin. Eta horrela aukera eman geniezaioke beste pertsona bati, aparkaleku horiek betetzeko solairu bat guztiz utzik egongo da goiz osoan eta horrela aukera legoke beste pertsona batzuek horiek erabiltzeko. Beraz ez dugu lertzen zergatik ez den aukera hori ematen. Kontua da optimizatzea eta autoak kentzea azaleratik, kanpotik eta abonuei dagokienez gauza bera gertatzen da. Zergatik abonua pertsona bakarrentzat izan behar da? Lehen esan bezala, sortziretatik sortzirak arte bada, oso garestia da eta enpresa bati eman aldiogu, txandakatzeko, merkatariak txandakatzeko gaueko hartzen badu, familiako kide batek edo beste batek erabil dezake, eta gauez utzik egongo da. 40 gehiago badaude, hobeto. Ez dakit zein den arazoa, kontua da eta helburua da sistema hobetzea, eta hori da gure helburua. Aparkalekoa hobetzea, eta zen honekoa da, eta ez da ulertzen informatikoki gaindituta dago arazo hori, eta sistema hobea izan daiteke. Utzik egongo delako, eta azkenik ez dakit, badago rodillo nazionalista sozialista bat, eta ez dakigu zergatik kentzen dizkigu zuen osoko bilkurako kidei eskumen guztiak aparkalekuari dagokionez, zuek aldatuko dituzue presioak, zuek aldatuko dituzue aparkaleku kopuruak, abonuen eta egoiarren plazak, zuek nahi duzuen bezala egingo duzu eta zuek kudeatu nahi duzue dena. Zuek esango duzue batean adibidez, araudiaren arabera, nori eragingo dion aparkalekuak. Guk onartuko ditugu pleguak? Nola egingo dugu sosketa? Nolakoa izango da? Algortako erdiguneko herritarrentzat soilik? Manuel Gainzako inguruko herritarrentzat, Algorta osoko herritarrentzat zuek erabakiko duzue? Zergatik ez du erabakiko osoko bilkurak, hori ez da. Oso zentzuduna eta zentzuduna izango litzateke hemen erabakitzea hori guztia. Zuek kudeatu nahi duzue erabat aparkalekua eta justifikatzen duzue esanez atzeratuko litzatekeela. Naiz eta urtebeteko atzerapena dagoen. Urrengo udan irekiko delako. Benetan kudeaketan atzerapenak egongo direla esaten duzue? Zuek ona ekartzeko aukera zeneukaten eta ez duzu ekarri eta pleguak ekartzen itzaketen nori eragingo dion jakiteko. Urrengo astean Getxoberri iragarriko duzue eta alkate andereak todopoderosoa denez erabaki du Teietxeko herritarrentzat eskaintzea aparkalekua. Ez, osoko bilkurak erabaki behar du hori. Eta ez da ulertzen. Zuek esaten duzue arintasuna sustatzeko dela, baina oso iluna da. Eta gauzak eskutatzen dituzue, ez dakigu nori eragingo dion aparkalekuak, ez duzu esan Getxoberrin ere ez. Agian espero duzue urrengoan argitaratzea. Eta zinegotzi proposatzaileak barkamena eskatzea espero dut. Esaten zen, ostiralean inauguratuko zela parkea eta goiz horretan bertan joan zen inauguratzera parkea eta oso itxusia izan zen proposatzailearen aldetik eta espero dut benetan barkamena eskatzea oso itxusia izan zelako keinu hori. Eskerrik asko, alkate orde Andrea. Los siguientes turnos los utilizaré. Urrengo txandak erabiliko ditut alderdi politiko desberdinen emendakinak aztertzeko eta sarrerako erregistro zenbakiaren urrenkeran. Alderdi popularrarekin hasiko naiz, 11 dira eta lehenengoa da. Lurpeko aparkaleku bat gehitzea, San Nikolasekoa. Ez dago justifikatuta eta ez da onartuko. Erabilera desberdina dauka parkin bakoitzak eta arautegi desberdinak eduki ditzakete zehaztasun desberdinak kontuan hartuta. Eta San Nikolaseko aparkalekuari dagokionez aldea erabat justifikatuta dago. Eta kontuan hartuta bere kokalekua eta erabilera esan dezakegu oso lotuta dagoela musikebarrirekin. Hala, bigarrenari dagokionez, aipatzen da udalak kudeatu beharko lituzkeela aparkalekuak eta ez kanpoko enpresa batek eta ez da onartuko. Hala, udal zerbitzuen kudeaketa zuzena edo zeharkakoa izan daiteke. Eta kasu honetan, udala kudeatuko du zuzenean eta horretarako kontratu bat egingo da, zerbitzu kontratu bat egingo da babesa emateko aparkalekuari dagozkion kontu guztietan. Hori onartu egin zen tokiko gobernu batzarrean, urriaren 27an eta dagoeneko argitaratu egin da webgunean kontratatzailearen profilaren atalean. Hirugarrenari dagokionez,
Horren gaia da, gaueko abonatuen plazak areagotzea. Ez dago justifikatuta gure ustez eta ez da onartzen. Hala, abonatuen plazei dagokienez gaueko abonuak aurreikusita daude, eta -2 plazan badaude gauerako abonuak. Eta gainera badaude 116 txandakatze plaza beste solairuetan eta etengabe erabil daitezke. 24 orduz eta urteko egun guztietan, eta badaude tarifa desberdinak ordu tartearen arabera. Kezka gaueko erabilera badago tarifa murriztu bat, gaueko 8:00 goizeko 9:30 arte, eta horren prezioa 5 euro baino gutxiagokoa da. Badaude beste emendakin batzuk lotuta daudenak gai berarekin, 4, 6, 7 eta 11. Gaia hori da, hau da, osoko bilkurak eskumena izatea erabaki guztiak hartzeko aparkalekuaren inguruan. Ez dira onartuko eta arrazoia denok partekatzen dugu, baina ikuspegi desberdinak dira. Hala, administrazio prozeduretan arintasuna eta eraginkortasuna bilatzen ditugu. Baldin eta aldaketa bat egin behar badugu eta osoko bilkurara ekarri behar badugu, ez da eraginkorra izango. 5. emendakinari dagokionez, ibilgailu desberdinak erabiltzea plaza berbera. Ez dago justifikatuta eta ez da onartzen. Izan ere, arautegiak berak hori aurre ikusten du. Arautegian esaten da, arazorik balego, aparkalekuaren arreta zerbitzura jakinarazi alzaio eta egoera berrira egokitu daiteke. 8. emendakinari dagokionez esaten da urteko aurretiazko ordainketa hori aldatzeko eta gehikuntza emendakina onartzen da. 9. emendakinean TAO txartela aipatzen da, baina ez da onartzen. Hori TAOren zerga ordenantza berrian aurreikusiko da eta proposatuko zaizue urrengo astean elkarrizketa txanda berrabiarazten dugunean. Eta elkarrizketa horiek izan ditugu mugikortasunaren inguruan eta gai hori jorratuko dugu urrengo asteetan. 10. emendakinean aipatzen da alokatzea, plaza alokatzea. Plaza alokatzeko aukera hori ez da onartuko. Horrek esan nahiko luke partikularrek aukera izango dutela espekulatzeko. Eta helburua bestelakoa da. Kontrolatutako plazak ematea eta partikularren batek ez badu aparkalekoa erabili behar, itxarote zerrendara joko da eta beste bati ez lehituko zaio. Hala, jarraituko dute EH Bilduren emendakinekin. Enmienda número 28.077. Hemen daukagu 2.8.076 emendakina. Ez da idazketa onartzen. Aipatzen da udalaren kudeaketa zuzena eta ez da inoiz aipatzen zeharkako kudeaketa zerbitzuen emakidagatik. Gainera, enpresak babesa emango du parkinarekin lotutako gai guztietan eta gainera bete beharko du dagokion arautegia. 28.008 emendakinari dagokionez, aurreikusitako 3 alderdi daude, egoiarrak, abonatuak eta txandakatzekoak. Eta ulertu beharra dago ikusi behar dela eskariaren bilakaera. Gutxienez urtebeteko erabilera eta hori aztertuko dugu udalean. Udaleko teknikariek hori aztertuko dute eta antzemandako eskariaren arabera aldaketak egingo dira. Horrela, aparkalekoak inguruko eskariei hobeto erantzuteko. Eta nik uste dut txanda agortuko zaidala. Beraz, urrengoan jarraituko du, mi esker. Eskerrik asko. No. Norbaitek? Sí. Beste norbaitek? Bai. Rodríguez jauna. Bueno, lo que está claro es que tenemos... Argi dago, kontzeptu desberdinak ditugula. Kudeaketa zuzena zer den desberdina da guretzat eta zuentzat. Kudeaketa zuzena da udalak egiten duena udal langileekin. Enpresa bat kontratatzea bere langileekin zerbitzuak emateko udalarentzat ez da kudeaketa zuzena. Guk ez dugu esan zerbitzuak emateko kontratu bat egin behar deni, baina badago aukera hori. Argi gera dadin eta zalantzarik ez edukitzeko gure proposamenari dagokionez. Egia da, San Nikolas eta aparkaleku honen erabilerak desberdinak direla. San Nikolasekoa ez da erabiltzen. Beraz bai, desberdina da, baina abstenituko gara. San Nikolas ez dagoelako une honean. Ez dagoelako egoera honean. Kontuan hartuta batez ere, gune horretako hirigintzaren bilakaera
behar bezala kudeatzeko eta txandakatze sistema gisa kudeatzeko, baina ez dakigu zein den musikebarriri emango dion zerbitzua. Txandakatze sistema gisa kudeatzeko dituen zailtasunak izango dituelako ere bai musikebarriri erantzuteko. Arintasuna eta operatibitatea aipatu dira. Eta hori, mugaraino eramaten badugu, ez gara inora helduko. Argudio hori nahiko bitxia da. Kontuan hartuta beste batzuek esaten dutena. Aitortu behar da, aparkaleku hau epe nahiko egokian egin dela. Denbora barruan egin dela, ia San Nikolas. Aparkalekua asko berandutu da, eta Guggenheima San Nikolas aparkalekua baina denbora gutxiagoan egin zen, eta ez da egia esatea arautegiak aurreikusten duela aukera hori. Hau da, plaza batean ezin dute bi autoek aparkatu. Bakarrik dago aukera hori, baldin eta pertsona berberak beste auto bat erabili behar badu. Baina arautegiak ez du aurreikusten Alderdi Popularrak esandako eta guk babestutako aukera. Hau da, familia batean bi auto badaude aukera egon beharko litzateke biek aparkatzeko eta hori ez du arautegiak aurreikusten. Y bueno, claro, la pregunta es... Eta galdera zera da, guk proposatzen dugu, azterketa hau, urtebeteko analisi hori, hau da, urtebetean Egoiarren plazarik ez ematearen analisi hori geroago egitea. Hau da, irteerako proposamen bat zuen ustez. Eta gero ikusiko da benetan oreka ondo sarrita dagoen, eta nire galdera zera da. Urtebetean Egoiarren plaza guztiak esleituta badaude lau urterako eta ikusten bada txandakatze sistemarako plaza gehiago behar direla, kondenatuta zaude lau urterako edo esango diegu Egoiarrei beitu. Plaza hauek kenduko dizkizuegu. Orain ez ditugulako, agian logikoena da alderantziz egitea, ez kondenatzea lau urterako eta ikustea eskaria nola bilakatzen den txandakatze plazei dagokienez. Eta esango nuen, agian iluso naiz, baina ziur nago, beste gune batean jorratuko bagenu, elkarrizketa horiek, elkarrizketa oparo horietan adibidez, PEMUS planari dagokionez, non teknikariak egon daitezkeen, bertan jorratuko bagenituzke gai hauek, ziurazki, iaia ziur nago, aurkeztu diren emendakinak ez ziratekeela aurkeztuko, akordioa egongo ziratekelako, eta ez dago horretarako borondaterik, erantzun borobila jaso genuen, galdetu genuen eta ezetz esan ziguten, eta oraingo jarrerarekin ikusi dugu ez dagoela borondaterik akordiotara heltzeko. Askotan esaten duzu adostasuna bilatzen dituzuela, baina ez da egia. Nik esaten badut metro bat eta 80 neurtzen dudala, hori naiz eta askotan esaten dudan ez da egia izango. Beraz, gauzak bestela egin genitzakeen eta gustatuko litzaidake aurrerantzean bestela egitea borondatearekin, akordioetarako borondatearekin, naiz eta badakidan, eremu askotan oso zaila izango den, baina hobe da hori, eta ez hau. Arautegi aldatuko zen, hizkera inklusiboa gehituko zen, baina ez da aldatu, honetzi ostean gehituko da, baina nola egiten dugu, zein da jokoa hemen, zer egingo dugu. Egia da, gauzak ez direla atzeratu behar, baina oso garrantzitsua da gauzak ondo egitea. Eskerrik asko, beste norbaitek. Sí, gracias. Bueno, Jauna. bai. Bueno, bukatzen joateko, lehen esan bezala, eta larria dela uste dut. Gobernu taldeak aparkaleko kudeatzeko eskumen guztia berezko izan nahi badu plenora ekarri gabe, hori izugarrizko abusua dela uste dut. Azkartasuna eskaten da hemen, azkarrago egingo dugula horrela dena, baina aparkaleku hau, parkina bera epe barruan egin zen, baina aparkalekuak urtebeteko atzerapena darama gutxienez, datorren udarako irekiko dugu. Eta azkar egita sari zarete zuek, lotxarik ez alzizu ematen. Ezin duzu eskumen guztia zuek hartu, eta esatea ez du nahi gure erruz, minutu bakar bat atzeratzea, abstenituko gara, baina azkartasuna zuek hitz egitea, ez dakit nola ez duzuen lotxarik ere sentitu ere egiten, jende aparkaleko horretik pasatzen da, eta ezin dut erabili, zuek bere garaian urtarrian ezin ditu estelako gogoz hasi izapideak. Eta gainera ez diguzu inongo arrazoirik eman, azaltzeko zergaitik ez dituzen kontutan hartzen guk aparkalekuaren erabilera besteko egiten ditugun proposamenak. Utzik egotea esaten da. Aparkalekua utzik egongo bada, zergaitik ez da sartuko beste bat.
Bizikidetza unitatekoa edo beste bat, zergatik, ez dugu nahi parkeina utxik egoterik, ez dugu lertzen. Eta oposizioko kideen emendakinei dagokienez, Elkarrekin Podemos bat gatoz, 3 alde egingo dugu. EH Bildurenak lehenengoan abstenituko gara, ez lehenengoan kontrako bozka emango dugu, ez gatoz bat, esandakoarekin ez dugu nahi enpresa batek adjudikatzerik horrek atzeratu egingo duelako eta kostoa dakarrelako. Gure ustez udalak berak kudeatu behar du, norbait egon behar da bertan, eta bueno, lanpotzak edo danarakoa lanbidekoak izatea, beraz ez gatoz bat horrekin, eta bigarren emendakinean abstenituko gara, esaten duelako lehenengo urtean Egoiarrentzat ez dela izan beharko, eta ez du guztola izan behar denik. Baina, bueno, gutxien EH Bilduk hemen bai badio, Egoiarrentzako zirkulu hori 600 metro korrateko izango dela, modu zirkularrean, ez dakik horren hori irakingo dion, hemen 600 metroko muga dago, nire ustez eskasa da, baina, bueno, esaten du zerbait EH Bilduk. Eta irizpidea gurearen antzekoa da txandakatze sistema martxan jarri behar dela parkinean, eta azkena bai babestuko dugu gurearen parekoa delako, esateko osoko bilkuran hartu behar direla erabakiak edo aldaketak, eta ez alkate Andreak. Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate orde Andrea. Bueno, continúo, me he quedado antes a medias con una de las... Bueno, lehen erdika geratu naiz, EH Bilduk 0,78 emendakina proposatu duenean, Egoiarren inguruan, eta gauza da, balantze teorikoan eta mugikortasun jasangarrirako plana kontutan hartunda, erabaki da 600 metroko radioa kontutan hartzea. 28.069 garrena ere ez da onartzen, Alderdi Popularrak aurkeztutakoak gauza bera, ikuspegi desberdina dira, eta azkenik, Elkarrekin Podemosen emendakinak 3 dira, lehenengo aldaketarena, lehengoa ja sexista zerabiltzea eta genero ikuspegia txertatzea, bai, egingo da, bigarren emendakina, kontratazio baldintzen ingurukoa, ez da onartuko, izan ere gure ustez, erregelamentua ez da horrelako gauzak barne hartzeko tresna. Kontratazio pleguetan agertu behar da hori. Esleipendunaren ardura izango da hori guztia. Eta azkeni webgunean pleguak argitaratuta daude eta pasaden martitzenean onetsi ziren 3. kasuan. Abonatuei zenbatekoak itzultzea. Artikulu hori ageri daia da erregelamenduan bertan, 10.16 atalean, agertzen da, esan dugu onartuko genuela, baina Egoiarren kasuan 13. artikuluan. Eta amaitzeko, Andrade jaunak parkamena eskatu dit, pasaden ostegunean lurralde batzordaren ostean, baina nik ez dut uste barkamena eskatu behar duzunik, azalpena baizik. Inaugurazioa esan bezala ostiralean egitekoa ginen, baina gobernatzen ari garen agendak hori dauka, azken momentuan aldaketak egon daitezkela. Eta hori gertatu zen. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Bueno, pues una vez terminado el... Bueno, eztabaida bukatu dugu eta beraz aurreko puntuarekin bezalaxe bozketara pasako gara. Horretarako emendakinez emendakin joango gara berriro. Lehenik eta behin Elkarrekin Podemosen emendakinak. Eta erregistro zenbaki hartuko dugu kontuan. Erregistro zenbaki orokorra. Besterik gabe, hasiko gara. Lehenengoa. Bat, bai, aldeko botoak, hau batez. Bigarrena, 9-8-0-9-9 aldeko botoak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta PP, kontrako botoak, EAJ, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra, eta hirugarrena,
bi, sortzi, 0, bederatzi, 3. Aldeko botoak, Elkarrekin Podemos eta PP. Kontrako botoak, EAJ, PNV, PSE, Euskadiko Ezkerra, eta abstentziorik, EH Bildu. Continuamos con las de... Goazen orain EH Bilduk aurkeztutako emendakinekin. Sortzi, 0, zazpi, aldeko botoak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Beste bat, bi, sortzi, 0, parkatu. Kontrako botoak, EAJ, PSE, Euskadiko Ezkerra eta PP. Abstentziorik ez, ezta? Eta hurrengoa, bi, sortzi, 0, zazpi, bederatzi, aldeko botoak, bi, sortzi, 0, zazpi, bederatzi. Parkatu, orduan. A ver, no tengo aquí, la 78 es esta. Y la anterior también. Pues era un error que yo tenía en mi cuadro. ¿Tienes el mismo? Sí, 7. Lo he dicho antes en euskera, pero lo repito por si... Euskaraz esan dut lehen, baina berriro errepikatuko dut bada espada. Bi, sortzi, 0, zazpi, bederatzi daukat nik, eta antza dena bi, sortzi, 0, zazpi, sortzi da erregistroan. Dau, bi, 0, zazpi, ontxe boskatu duguna, eta esestatu egin da 6 alde eta pasortzi kontra, eta ontxe jortzen da, bi, sortzi, 0, zazpi, sortzi. Geratu boskatzeko dauna. Vale, va. Bueno. Vale, va. Venga, bi sortzi orduan. Bi sortzi, 0, zazpi, sortzi. Aldeko botoak. EH Bildu. Kontrako botoak. EAJ, PSE eta abstentziorik. Elkarrekin Podemos eta PP. Eta orain, bai, bi sortzi, 0, zazpi, bederatzi, bai. Orduan, bai, aldeko botoak, bai, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta PP. Kontrako botoak, EAJ eta PSE, Euskadiko Ezkerra. Abstentziorik ez, ezta? Bai. Bai. Eta honekin pasamos ahora... Goazen orain, Alderdi Popularraren emendakinetara, eta guztiek dute sarrera zenbaki berbera, baina zenbaki horren baitan, gainerako aldi batzuetan bezalaze, 11 bitarteko zenbaki badago. Beraz, az gaitezen. 0, bi, 0, bat, aldeko botoak, PP eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, EAJ eta PSE, Euskadiko Ezkerra. Abstentziorik, EH Bildu. Bi sortzi, 0, bi, 0, bi, aldeko botoak, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, EAJ eta PSE, Euskadiko Ezkerra. Bi sortzi, 0, bi, 0, 3, aldeko botoak, PP eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, EAJ, PNV eta PSE, Euskadiko Ezkerra. Eta abstentziorik, EH Bildu.
2-8-0-2-0-4, aldeko botoak, EH Bildu, PP eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, EAJ eta PSE Euskadiko Ezkerra. 2-8-0-2-0-5, aldekoak, alde, EH Bildu eta PP. Holan, ez da? Bai. Eta kontrakoak, EAJ, PSE eta Euskadiko Ezkerra. Eta abstentziorik, Elkarrekin Podemos. 2-8-0-2-0-6, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta PP. Kontra, EAJ, PNV eta PSE Euskadiko Ezkerra. 2-8-0-2-0-6, alde, PP. Kontra, EAJ, PSE Euskadiko Ezkerra eta abstentziorik, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Eta en esta creo que hay... Uste dut honetan aukera bikoitza dugula mozioaren beraren baitan. Lehenengo bat bozkatuko dugu eta horrek aurrera ateratzen ez badu, hurrengora pasatuko gara. Beraz. 0-2-0-8, A, por llamarle de alguna forma. A, esango diogu honi. PP. Kontra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, EAJ eta PSE Euskadiko Ezkerra. Eta bi 2-8-0-2-0-8, bi edo B, alde, PP, EAJ eta PSE Euskadiko Ezkerra. Kontra, Elkarrekin Podemos ere alde bozkatu. alde. Paula, alde. La anterior, alde, vale. La parte B, bai, alde. Orduan, alde, Elkarrekin Podemos, PP, PSE eta EAJ. Eta abstentziorik, EH Bildu. Hurrengoa, 2-8-0-2-0-9, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta PP. Kontra, EAJ, PSE Euskadiko Ezkerra eta abstentziorik. Vale. Inor. 2-8-0-2-0-10, alde, PP. Kontra, EAJ, PSE eta EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta 2-8-0-2-0-11, alde, EH Bildu, PP eta Elkarrekin Podemos. Eta kontra, EAJ, PSE Euskadiko Ezkerra eta abstentziorik ez, ezta? Vale. Orduan, ahora pasaremos a la votación. Orain, testu osoa bozkatuko dugu aurrekoan bezalase. Aldekoa bozkak, EAJ, PSE Euskadiko Ezkerra, kontrako botoak, EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popularra, eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin, honetsitzat ematen dugu proposatutako testua. Goazen hurrengo puntura. Zehetasun azterketa behin betiko honesteko proposamena, neguri etorbideko bat zenbakiko lursatirako.
Batzordaren proposamena hau da, lehenengoa, behin betiko honestea Alex Carrascal Urkegi jaunak ekibegi esekopen izenean eta ordezkaritzan aurkeztutako zehetasun azterketa neguri etorbideko lehen zenbakiko lursatirako, 11 neguri banaketa eremua, tanden arkitektura erigintza bulegoa idatzia. Zehetasun azterketaren helburua lursatian lerrokadurak eta zestrak definitzea da. Hala, eraikin berrien integrazioa beringuruko hirigunean nolako izango den definituko da. Hori guztia indarrean dagoen hiri antolamenduko plan orokorrari buruzko hirigintza arauen 7.1 artikuluarekin bat etorriz. Hasierako onarpenean ohartarazitako ñabardura kontutan izango dira. Bigarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da eta interesdunei jakinaraziko zaie jar ditzaketen errekurtsoak azalduz. Hirugarrena, alkatetza udalburutzari erabaki horiek egikaritzeko beharrezkoak diren nahi adina ebazpen hartzeko ahalmena ematea. Bai, Pitza jauna. Eskerrik asko, eguren Andrea, eta ongi etorri Mikel Bildosoloa jauna. Bai, osoko bilkura honetara ekarri dugu aipatutako eraikinaren zestrak eta lerrokadurak finkatzeko zehetasun azterketaren behin betiko onespena. Ingurumen dokumentu estrategikoa sartu da, ingurumenaren ebaluazio akustikoaren dokumento erantzi da, Bizkaiko Foru Aldundiko kultura zuzendaritzaren ebazpena erantzi da, hirigintza lizentziaren aurretiko baimena ematen duena, udal arkitektoak txosten egin du, ñabardura batzuk kontuan hartzeko eskatuz, azpiegitura unitateko buruak txostena egin du, urbanizazio obrari buruzko baldintzak adieraziz, jendaurreko informazioaren nahitazko izapea egin zuen eta interesdunei jakinarazpen pertsonala egin zaie. Baina ez da inolako alegaziorik jaso. Beraz, proposatutako aurrek izakinak eta irigintzako hobeikuntza aztertu ondoren honako hau proposatzen dugu. Behin betiko onartzea neguri etorbideko bat zenbakian dagoen, eraikin berriaren integrazioa zehazteko zehetasun azterlana. Eskerrik asko. Ia norbaitik itxartu nahi du. Inor? Vale, va. Entonces, ahí bai, Nerea. Gijarrubi Andrea. Eskerrik asko. Besterik gabe, guk azalpena emango dugu, beti egiten dugun bezala. Oraingoan ere, kasu honetan ezezkoa emango digu zehetasun azterketa honi, eta arrazoia sinplea da. Askotan aipatu dugu arrazoi bera, zehetasun azterketa egiteko erabiltzen den tresna nagusia behingoz berrikusi behar den apoa delako, urtea daramatzagu horrelako zehetasun azterketak egiteko apo zeharkitu erabiltzen, urteak legegintzaldiak igarotzen dira eta egoerak bere horretan darrai. Bada uste dugu nahikoa dala. Plan oso bat behar du herri honek, zeinek ingurumena mugikortasun jasangarria, etxebizitza eskubidea eta herri bizigarriak helburu izango duen, eta gu behintzat gure desadostasuna adierazteko bitartean horrelako eta beste mota bateko zehetasun azterketei ezezko emango diogu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? ¿Es? Bueno, pues pasamos a votación. Bozkatu egingo dugu. EAJ, PSE, Euskadiko Ezkerra eta PP, kontra, EH Bildu eta abstentziorik, Elkarrekin Podemos. Eskerrik asko. Con ello pasaríamos al siguiente punto. Gai zerrendako hurrengo puntura goaz. 29. Udaltzaingoaren erreglamendua behin betiko onartzeko proposamena. Batzordaren proposamen hau da, lehenengoa. Ezetziko dira, Getxoko udaltzaingoaren araudia hasiera batean onesteko erabakiaren aurka jarritako alegazioak. Zehazki, honako hauek jarri dituzte alegazioak. Getxoko udaleko poliziaren eta larrialdietako euskal sindikatuak
eta Getxoko udaleko Komisiones Obreras sindikatua. Hori guztia bat etorriz alegazioei erantzuteko egindako txosten juridikoarekin. Zeina errekurtso gilei helaraziko baitzaile erabakionen jakinarazpenarekin batera. Bigarrena, behinbetiko honestea udaltzaingoaren araudia. Udal honek hasiera batean 2008ko uztailaren 30ko osoko bilkuran onetsi zuen modu berean. Hirugarrena, udaltzaingoaren araudia behinbetiko honesteko erabaki argitaratuko da Bizkaiko aldizkari ofizialean eta horren testu osoa jasoko da. Bat etorriz apirilaren 2/7/1985 legearen toki araubidearen oinarriak arautzen dituenaren 92 artikuluan ezarritakoarekin. Udaleko egoitza elektronikoan edo garraiotasun atarian ere argitaratuko da. En esta ocasión, Oraingo honetan, niri dagokigan arloak egin du proposamena, eta, ni naiz proposatu duen pertsona eta aurkezten da bilena. Beraz, defentsa proposatzaile bezala egingo dut gai zerrendako puntu honetan. Uztailaren 30ko osoko bilkuran hasierako onespena eman genion udaltzaingoaren erregelamenduari eta jendartean erakusteko epea zabaldu da, 30 egunetarako. Tarte horretan alegazioak aurkeztu dituzte udaltzaingoaren edo poliziaren euskal sindikatuak eta Komisiones Obreras sindikatuak. Alegazioak ikusita eta txosten juridikoa egin ondoren, iritzi da ezetzi egin behar direla alegazio guztiak eta erregelamendu behinbetiko honestea proposatu behar dela. Hala ere, labur alegazioak azaldu nahi ditut eta azaldu nahi du zergatik ezetzi diren. Poliziaren euskal sindikatuak planteatu dituen alegazioak dira ondorengoak. Ez dela erregelamendua zentral sindikalekin negoziatu, ezetzi egin da, testu honek ez duelako negoziazio sindikala eskatzen. Xedapen batzuen kasuan edukia gorabera negoziatu behar dira, bai, lan arlokoak batez ere, eta horrela egin zen 3 alditan espedienten bertan ageri den bezala. 2. Kontraesan bat dagoela 2 artikuluren artean. Akreditazio profesionalen entregari buruzkoan eta bigarren jarduerako administrazio egoeran arma izatea. Ez da onartu ez dagoelako kontraesanik. Izan ere, bigarren jarduerara pasatzeak ez du esan nahi akreditazio profesionala derrigorrez eman behar denik. Beraz, armak izateko eskubidea eta akreditazio profesionala mantendu egiten dira. 3. Erregelamenduan ez da esaten zer motatako orrazkerak ez diren baimentzen. Eta katalogoan ezin da egin zerrenda bat orrazkerena, baina bai, esan daiteke zein den baimentzen dena. Aurpegia ikusteko moduen utzi behar duena, eta gorra edo kaskoa jartzea albidetzen duena. Hurrengoa, eguzkiko betaurretakoak kendu behar ez izatea jendearekin ari direnean berbetan. Epiak direnean kasu honetan. Zentzu berean, badago beste alegazio bat Komisiones Obrerasek aurkeztutakoa. Eta ezetzi egin da, momenturen batean betaurrekoak kenduarren horrek ez dielako langileen osasunari eragiten. Laneko arriskuen prebentzioko teknikariak adierazi bezala. Zentzu berean, betaurreko graduatuak izango balira, agenteak beste batzuk eraman ditzake eta erabilditzake behar baditu. 5. Telefono mugikorro partikularrak erabiltzeko debekuak agenteen intimitatearen aurka egiten duela eta berdintasunare pertziporen hori ez da onartu zergatik uste delako ez dela hala gertatzen. Eta erregelamenduan araututa dago herri administrazioen autopotestadeak hala dioelako. Komisiones Obrerasek aurkeztutakoen inguruan. 1. Lehenengo hitza euskaraz egingo dela eta alegazioa ezetzi egingo da perfilaren araberako erantzuna izango delako. Ez da onartu alegazio hori, ez gatoz bat, izan ere hizkuntza ofizialen erabilera administratiboa arautzen duen legerian agertzen delako, alik eta posible den kasuetan euskaraz eman beharlako lehenengo hitza. Norberaren mugikorrak erabiltzea
Enjuizamendu kriminal legeran 772. Artikuluaren aurka doala diote. Ez dugu uste horrela dela, izan ere aktuazio polizialetan, jada batuta dago artikuluan bertan eta funtzioetan, eta gainera agertzen da hau egin daitekela. 4. Bigarren jarduerako funtzionarioek soldata osagarria jasotzeko orduan dagokienak hartzea eta aurreko postukoak mantendu behar direla. Ez da onartu artikulu batean esaten delako osagarri hori, bigarren jarduerarako kasuan, destino osagarria dela erregelamenduan ageri den bezala. Labur bilduz, eta berriro ere uztaileko eztabaida sortu gabe, erregelamenduaren alegazio hau aztertu nahi ditugu eta behin betiko onespena eman. Bai, Amieba Andrea. Bai, eskerrik asko Iguren Andrea. Bueno, es cierto que... Egia da, uztailean sakonki eztabaidatu genuela udaltzaingoaren arautegiaren inguruan eta guk zenbait emendakin aurkeztu genituen. Zehazki, osorakoa kontuan hartuta, 13 eta gehienak ukatu ziren. Eta orain ematen du esaizuela egokia iruditzen Komisiones Obrerasek eta beste sindikatuak aurkeztutakoa. Pentsa dezakegu gure emendakinak ez zenituztela onartu, pentsatzen zenuterako ez dugula udaltzaingoaren egoera eta funtzionamendua ulertzen. Baina orain, aldaketak aurkezten dituzte sindikatuek haiek eta langileek eta proposamenen edukia gure proposamen batzuen edukiaren antzekoa da, oposizioak aurkeztutakoaren antzekoa alegia. Ez duzue pentsatzen agian langileek eurek eskatzen dutenetik kanpo geratzen ari zaretela? Horrelako onespenekin, rodillo moduko onespenekin ematen duzueko bakarrik daukazuela arrazoia. Beste alderdi batzuen edo sindikatuen ekarpenak ematen du ez direla onargarriak eta hori kezkagarria da. Justifikatu duzue eta esan duzue negoziazio mahaiaren aurrean egindako aurkezpena nahikoa izan zela esan duzue, naiz eta jakin badakigun organo horretako kide guztiek aukera eskatu zutela ideiak proposatzeko, baina ez zitzaien aukerarik eman eta horregatik alegazioak aurkeztu behar izan dituzte. Berriz ere nabarmendu nahi dugu, naiz eta ez dagoen negoziatzeko bete beharrik, borondatea behar dela eta mahaia kontuan hartu behar dela, batez ere haiei eragingo dielako bere eguneroko lanean eta bere lanbidean. Eiguren Andrea, agian honek zure lanari eragingo balioke bestela jardungo zenuke eta esan bezala uztailean eta ikusita hasierako testua ez dela aldatu, gure aurkako bozka mantenduko dugu azaldutako guztiagatik. Mila esker. Muchas gracias. Eskerrik asko berriro ere. Esan bezala, gai hau, dagoeneko eztabaidatu egin zen uztailean. Sakonki, aztertu genuen uztaileko osoko bilkura horretan, eta guk uste dugu gaur dagokigula harago joatea, eta ez errepikatzea eztabaida berberak. Hala, jarraipen logikoa da, izapide administratibo bat da, alegazio batzuk kudeatu dira, eta jarraipena eman behar zaio. Erantzuna, oinarrituta dago txosten tekniko batean, eta hori denok daukagu, argudiak eta juridikoa ematen da. Eta gainera, zinegotzi proposatzaileak hori laburbildu egin du. Beraz, politikoki, zentzu horretan, gutxi daukagu esateke momentu honetan. Besterik gabe, bukatzeko eta ez luzatzeko, gustatuko litzaiguke azpimarratzea, uztailean esan genuen bezala, gure aldetik, pozik gaudela eta posten gaituela horrelako udaltzaingo arautegi bat edukitzeak. Errekerimenduetara egokitzen delako. Euskal Autonomia Erkidegoko polizia arautegira egokitzen da eta arautegi sektorialera egokitzen da. Eta horregatik guztiagatik alde bozkatuko dugu. Mila esker. Bueno, yo no sé si procede. Ez dakit egokia den, eztabaida errepikatzea, baina onartzeko eskatzen da eta esan genuen, baina ez da aldatu. Araudi honen inguruan. Oso ikuspegi desberdinak genituen bere inguruan zuentzat, barne araudia zena, guretzat etorkizuniko hurbiltasun udaltzaingo eratzeko tresna zen. Eta gian desberdintasun horretatik abiatu zen prozeduraren inguruan mantendu genituen desberdintasun nabariak. Parte hartze herriko hiri gabeko araudia da. Udal taldeekin arineketan partekatu zena akordierako inolako borondatearekin. Herriko talde eta eragileekin ere etzen duten partekatu. Eta orain,
sindikatuek zuek aldarrikatzen duzuenaren kontra egiten dute. Etzen sindikatuekin negoziatu. Argi esaten dute, behin irakurri zitzaien eta kitu. Zuen aitzakia da arlo batzuk, legeak behartzen zaituzten arlo batzuk negoziatu zirela. Zatika eta beharrez. Sindikatuen ekarpenetatik haratago, batzuekin, gehienekin esango nukeni espaikaude ados, agerian geratzen da berriro zuen elkarrizketarako borondate eza. Aukera galdu baten aurrean gaude. Etorkizuneko udaltzaingoaren inguruko hausnarketa partekatuz, Hurbilako polizia auzoko udaltzaingoa sortzeko aukera, aldatzeko eta hobetzeko aukera, berriro ere baztertzen duzuena. Es la constatación de un modelo de hacer, sin diálogo, sin negociación. Hauze da, egiteko ereduaren egiaztapena, elkarrizketarik gabea, negoziaziorik gabea, besterik gabe legeak esartzen dituen gutxiengoak betez. Aukera bat geneukan hurbiltasuneko eta auzoko udaltzaingoa eraikitzeko. Uztailean aukera izan geneukan eta orain berriro ere, autoritarioa den jarrera bat egiaztatzen dugu zuengan. Hala, sindikatuen proposamenetatik harago, naiz eta horiek ez ditugun partekatzen, ez da negoziaziorik egon eta zuek hori saltzen duzuen arren pantomima bat besterik ez da. Legea bete besterik ez duzu egiten, ez dago borondaterik. Eta hori gabe ez dago aukerarik hobetzeko eta egunero galtzen ditugu hobetzeko eta aldatzeko aukera horiek. Gaur egin dugun bezala. Andrade jauna. Eskerrik asko Gurean Anderea. Guk ados geunden momentu horretan eta gaur ere bai ados gaude egokitu behar zen udaltzaingoaren arautegia indarreko arautegira lehenengo arautegitik asko aldatu delako, baina horrez gain eskatzen genuen arautegi aldaketa hau egokitzeko legeriara eta gizarte realitatera eta ulertzen genuen arautegi honetan ez direla barne hartzen udalerriaren premiak, udaltzaingoari dagokionez, alegia. Ez da islatzen Alderdi Popularrak defendatzen duena, hurbiltasuneko polizia, auzoko polizia bat, etxeak dituena, Santa Maria de Getxon, Andra Marin, eta beste leku batzuetan, guk eskatzen genuen presentzia areagotzeko kaleetan, guk nahi duguna da poliziak kalean egotea, ikusgarriak izatea, eta horrela prebentzio polizia sustatzen dugu eta guk uste dugu arautegi honetan ez dela hori islatzen eta guk uste genuen hori islatu beharko litzatekeela arautegi honetan eta horrez gain eskatzen genuen eta eskatuko dugu etorkizunean ere bai poliziak beharrezko baliabideak edukitzea bere lana behar bezala egiteko bai materialari, bai beste gauza batzuei dagokienez, galeatik eta ereagatik jateko, bidegorrietatik jateko, hau da, bitartekoak behar dituzte. Ez daukate bizikletarik eta horrela ezin dira joan bidegorrietatik, baina hori beharko luke galean adibidez, ez dago poliziarik eta zipway aparatu horiek oso ondo daude oinezkoentzako espaloietatik ibiltzeko eta poliziak horiek erabiltzea oso erabilgarria izango litzateke, baina hori ez da aurre ikusten arautegian. Taser pistolak, polizientzat, beldurrik gabe jarduteko eta pistolarik erabili behar izateko horiek dira prebentzio neurri oso egokiak eta aukera ematen dute gainera taser pistola horiek gatazketan esku hartzeko, grabazio kamerak txalekoetan, hau da, grabatu behar dituzte eurek zuzenean jarduketak eta ez auzokidek, ez herritarrek, beti esan dugun bezala hori da, ona poliziarentzat, udaltzaingoarentzat eta udalarentzat, eta ez herritarrek bere grabazioak argitaratzea sareetan. Horrela, poliziak lasaiago egongo lirateke eta guk ere bai, aukera izango genuke lasaiago egoteko. Hori ipatu genuen arautegia jorratu zenean uztailean, baina ziren hobekuntzak gehitu eta horregatik abstenituko gara. Eta esan behar dugu, tamalgarria dela arautegi hau ez egokitzea udalerriaren gizarte errealitatera. Uriarte jauna. Bai, Eguren Anderea, eskerrik asko. EAJaren izenean, Eguren Andereak aurkeztetako argudioekin, bat gatozela, adierazten dut, eta norbaitek sakundu nahi balin badu debatu honetan, uztairako aktetara jo dezake, eta bestaldetik bai puntualizatu edo argitu nahi dugula, es lo concerniente ha sido o no objeto negoziatu dena edo ez, aztertu nahi dugu ni naiz presidentea, langileen eta antolakuntzako zinegotzian naizelako eta negoziazio mahaian egon naizelako eta esan beharra daukat aktetan agertzen den bezala honen inguruko guztia, arautegiaren inguruko guztia negoziatu behar zena, negoziatu egin dela, negoziazio mahaitik pasa dela hori guztia eta gainera udaltzaingoaren asmoa negoziazio mahai horietako batean
Hori izan zela, arautegi guztia aurkeztu zeren. Sin más, vamos a pasar a Besterik gabe, bozketara pasako gara. botoak. EAJ eta PS Euskadiko Ezkerra, kontrakoak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, eta abstentziorik PP. Por tanto, queda aprobada la... Beraz, proposamena onartu egiten da, eta orain hurrengo puntura pasako gara. Pasaríamos al siguiente punto del orden del día. Hurrengo puntura pasako gara. Kasu honetan, 130. puntura pasako gara. Bilboko administrazioarekiko auzien laugarren epaitegiaren irailaren 2/28/2020 dekretuaren kontu ematea. 276/2019 prozedura arruntari dagokiona. El procedimiento ordinario 266/2019. Batzordearen proposamen hau da, Bilboko administrazioarekiko auzien lau zenbakiko epaitegiko justizia administrazioaren letraduaren irailaren 2/28/2020 dekretuaren berri izatea. Dekretu horren bidez, amaitutzat jotzen da Ignacio Robles Fernández jauna 2019ko ekainaren 28ko osoko bilkurarako 96. eta 97. zenbakietako erabakiaren aurka jarritako errekurtsoa eta irmo bihurtu da. Vale. En esta ocasión, como en el punto... Kasu honetan, aurreko puntuan bezalaxe, proposatzaile gisa, besterik gabe, kontu emate honi dagokionez, labur-labur, hau esan nahi dut. Azalduko dut zein egoeran gauden. Hau da, Bilboko administrazioarekiko auzien laugarren epaitegiaren irailaren 2ko dekretuaren kontu ematea egiten dugu, eta orduko Ignacio Robles Fernández jaunak ezetxe egin zituen eta errekurtso bat aurkeztu zuen akordio batzuen inguruan. Hala, aldi baterako langileekin lotuta zegoen akordio hori. Eta 97. akordioa araubide esklusibo eta partzialeko kontua jorratzen ziren, asistentzia zenbatekoak, kalte ordainak eta bestelako kontu batzuk jorratzen ziren. Irailaren 2an, 2020an, dekretua eman zen, 28/2020, zenbakiduna hain zuzen ere, eta horren bidez, adierazi zen prozedura amaituta zegoela. Hain zuzen ere, atzera egintzelako aurkeztutako errekurtsoan laburbilduz, gaur, eta irmoa denez, erabaki hori, amaitu eginda aurkeztutako errekurtso hori. Mila esker. Vale, pues hurrengoa. El 130... 131. puntua. Udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. 2020ko 2. hiruhilekoa. 2020 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Bai, Uriarte jauna. Bai, puntua aurkezteko. Ordainketen ehuneko 100 lege-epeen barruan egin zen, hirueleko horretan, eta ordaintzeko batez besteko aldi globala apirilaren 4 zen, maiatzan 5,5 egunekoa eta ekainean 6,6 egunekoa izan zela adierazten dut. Eskerrik asko. Vale, hirugarrena es hurrengoa. Dación de cuenta 132 udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. 2020ko 2. hiruhilekoa. Proposamen hau da, 2020 diruzaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Bai, Uriarte jauna. Bai, euren alderia eskerrik asko. Bueno, puntu honetan, 3. hilekoarena, ordainketaren ehuneko 98,7 lege-epeen barruan egin zen, eta ordaintzeko batez besteko aldi globala uztailan 7,8 egunekoa, abuztuan 6,4 egunekoa, eta iraian 5,3 egunekoa izan zen. Eskerrik asko. Bai,
udalaren eta erakunde autonomen 2020 hirugarren hirureilekoko aurrekontuaren burutzapenaren ematea. Batzordearen proposamen hau da. 2020ko hirugarren hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorraren exekuzio egokerak jakintzat ematea, zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dago. Uriarte jauna. Bai, Guren Andrea. Bueno, puntua aurkezteko, zera, zango izuet, 2020 urte hau, aurten, beraz, oso bitxia dela denok ondo dakigu, urtearen itxerarako diru sarreren aurrikuspena ekitaldi honetarako udal aurrekontu orokorraren jasotzen zena, baino nabarmen txikiagoa izan da. Horregatik, udal gastua behementzea eta gauzatzea inoiz baino gehiago lehenesteko ariketa izan da. Udalari dagokionez, likidatutako eskubidetan urte osorako aurrekontuan jasotakoaren 87, ia 88, osatzen duten diru sarreren kopuruaz hitz egin dezakegu. Beraz, datu hona da, ekitaldiaren amaierari begira. Gastuen aldean, gastuen zatean, hirugarren hiruhilekoaren amaieran, naiz eta pandemia eta funtzionamendu zailtasunak izan, aurrekontuan zegoen gastuaren 75 baimendu eta zedatu da. Dena den, ekitaldia itxi arte itxaron beharko da. Udalak urte zail honetarako lortu den egikaritze gaitasunari eta pandemiara egokitzari buruzko balantze zehatzagoa egin ahal izateko. Kutxako fluxuari edo flujo de caja deritxonari eta diruzaintzako mugimenduei dagokienez, urte arrunt batean, ohikoa ez den egoera bat gertatzen ari da aurten. Hirugarren hiruhilekoaren amaieran, udalak egindako ordainketak jasotako kobrantzak, baino 7,5 milioi euro handiagoak izan dira. Hau da, udala egungo egoeran, herritarrak eta sektore pribatua finantzatzen ari da nolabait. Hori guztia egiten ditugun ordainketak arintzeko hartu ditugun erabakien eta udal zerga nagusien kobrantza urteko azken 4 hilekora atzeratu izanaren ondorioa da. Eskerrik asko. Bai. Vale. Hurrengoa. 124. Hainbat dekretuaren berri ematea aurrekontua gehigarrizko kredituz baldintzatuta alderaztekoa. Batzordearen proposamen hau da. Jakitun geratzea kreditu gehigarriaren bidez aurrekontu aldaketarekin. Bertan zerrendatzen dire, zeintzuz dira dekretuak eta euren kopuruak eta helburuak. Bai, Uriarte jauna. Bai, Urren Andrea, eskerrik asko. Bueno, bakarrik aipatzea zeintzu izan diren. Trabajos necesarios para llevar a cabo Lanak desgasifikazioa egiteko, zabortegi arloko aldagelen eraikinean, eta horrela zuzenketan neurriak hartzeko, arriskuak murrizteko. 58.000 euro baino gehiago. Ikastetxetan, hau ere azaldu zen komisioan, eta gero puntualizatu egin zen ikastetxetan izan den, saneamenduko kolektoreak berritzea, galdarak berritzea, ikastetxetako patioak egokitzea, eta hainbat ikastetxetako fatxaden teilatu hegalak, 105.000 euro. Informatika programako inbertsio hauek finantzatzea, hor zerrendatzen dira, eta irakurriak izan ziren garaian, eta gero azalpen gehiago eman ziren posta elektronikoa, komisioa zelebratu zenean, eta hor egon ziren galdera batzuk, eta argitu egin ziren, 206.000 euro. Diruzaintza departamenturako altzari desberdineko erosketa, 15.000 euro. Hor, beko solairuan egiten ari den obrarako. Adquisición de EPIs y diverso material de prevención relacionado con las armas. Kreditu gehigarria, norbera besteko ekipamenduak eta hainbat prebentzio material erostea, COVID-19 sistemak eragindako osasun alarmaren ondorioz. Laguntzak horiek handitzen dira, eta hor 1.000 euro gehiago sartu egin dira, diru laguntza horietan.
Gero bai Getxo Kirolan batzordean, bai komisioan aipatu zenez, 151.000 euro Getxo Kirolaken, kirol instalazioetan inbertitzearekin lotutako hainbat jarduera. Hor zerrendatzen dira. Fadurako padeko pisten egitura 50.000, frontoien eraikinien txapa mikrosolatu aldatzea 51.000, kondentsazioaren aurkako estalkia fadurako eraikin nagusian 35.000, belar artifizialeko zelaia egokitzea 5.000. Getxoko, hori da beste puntuan da, transferentziak. Hemen amaitzen dira gaurko puntoretakoak. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Bai, Ibon jauna. Bai, hemen azaltzen diren kreditu gehigarri batzuk, ulergarriak dira, susteko erantzuten dietelako, batez ere pandemiak eragindako beharrei, aurre egiteko erabilitako diruari egiten diotelako aipamen. Beste batzuk ordea ez ditugu ulertzen, eta salatu dugu arrastian eta segituko dugu salatzen. Ez da ulergarria eraikinen mantenurako, edo urtero edo aldiro egin behar den zerbaiterako kreditu gehigarria eskatzea egoera honetan. Aurrekontuak onartuta daude, zuek eginiko aurrekontuak. Aldirako gastu edo inbertsioak bertan aurre ikusita egon beharko lukete, orokorrean. Bestea, trampa egitea da. Aurrekontu batzuk egitea eta gero hortik hilabetera edo 6 hilabetera aurrekontu horiek aldatzea atzeko atetik trampa egitea da, iruzurra herritarrei egiten zaienean. Baina horretarako beti erabiltzen duzuena. Panfleto berri famatua. Ez du balio aurrekontuetan gauza bat aitortzea, zerbait egingo duzuela inbertsio eta gastu zehatz batekin esatea eta hortik eta hilabete batzuetara aurrekontu horiek aldatu atzeko atetik. Hori ez da zilegia. Eta zail desberdinetan ez dituztelako aurreikusi bada berdin zaigu. Zuen ardura da udal zail guztietan kudeaketa ona. Eta aurrekontuetan, bere izena esaten duen bezala, aurreikuspenak sartu behar dira, eta aldiro errepikatzen direnak edo mantenu kostuak kontuan hartu beharreko aurreikuspenak dira. Saneamendu kolektoreak berritzea, galdarak berritzea, ikastetxetako patioak egokitzea, hainbat ikastetxetako fatxaden teilatu hegalak konpontzea, biztanleen errolda, txanda kudeatzeko sistema, etenik gabeko elikadura sistemak ordeztea, altzariak erostea, belar artifizialeko zelaia egokitzea, fadura padeleko pisten egitura, frontoien eraikinen txapa mikrozulatua aldatzea eta abar. Gauza guzti horiek aurretik pentsatzen dira. Planifikatu eta aurrekontuetan sartu. Ez dira une batetik bestera agertzen. Hori da kudeaketa onaren eredua aurreikuspena. Ona ekartzen duzuena da improvisazioaren isla, kasurik hoberenean. Batzordean esan zen iguten azken finean, udal honek 1 milioi inguruko aurrekontua duela eta horrelako mugimenduetan 2 milioi mugitzen direla eta hori ez dela horren beste. Hori horrela ikus daiteke, baina beste datu batzuk ere jakin behar ditugu. Eta da, 2019 urtean, 13 milioi baino gehiago utzi zituela udal honek gastatu gabe. Edota, iazko inbertsio kapitulua urte osorako 3.800.000 eurotara etzela iristen. Gauzak horrela, ikusita desberdin uler daitezke gauzak, oraingo kreditu gehigarrietan, guzti hauen artean gutxienez 910.000 eta 500 eurotan aldatuko dituzu aurrekontuak aldez aurretik planifikatu beharreko inbertsiotan. Hori da errealitate gordina. Laster, aurkeztuko dizkiguzue 2021 urteko aurrekontuak. Espero dezagun, oraingoan, benetako aurrekontuak izatea eta jakinak diren edo izan beharko liratekeen gastu edo inbertsio guztiak aurreikusita egotea. Hori baita aurrekontu bat. Ondoren etorriko dira ezustekoak, ados, ezustekoak egongo dira, baina ezusteko gehiegi sortatzen dira udal gobernu talde honetan. Eta txarto eginako lana ezin dugu ezusteko bezala onartu. Estamos otra vez ante una muestra de incapacidad de lo que Ikusten dugu ez dagoela gaitasunik eta gainera herritarrak engainatzen direla. Hilero ikusten da diruzaintzako geldikinera jotzen dela mantentze lanak ordaintzeko, baina horiek aurreikus zitezkeen errepikatzen direlako eta urtero egiten direlako. Eta horregatik aurrekontuetan jaso behar ziren aurrekontuaren onespena hor dago, zuek onartu zenuten aurrekontua eta badaude lan batzuk egin behar dinenak, berritu behar bada, zelaia 2 urtean behin, kontuan hartu beharko da. Galdara 5 urtean behin aldatzen bada, kontuan hartu beharko da. Eta hori aurretiaz dakigu. Zuek esan zenuten, azken finean mugimendu hauek,
2-3 milioi zirela, 1 milioi euroko aurrekontu baten, eta hori esela dirutza, zuek esan zenuten hori batzordean. Eta datu gehiago eman behar dira. Orain mugituko dituzue 400.000 euro. Mantentze lanak ordaintzeko, ordezkapen lanak egiteko batzuk ezustekoak izan dira, baina gehienak aurreikus zitezken, eta ez da hori egin. 400.000 euro hilabete batean. Kontuan hartuta, aurrekontuan onartutako aurreikuspenetan ez garela heltzen 3 milioietara. 3.800.000 euroetara. Eta aurreko urtean 13 milioi baino gehiago utzi ziren gastatu gabe. Beraz, hori ikusita, gauzak hobeto konparatzen dira, magnitudeak hobeto konparatzen dira. Ezin da esan 2 milioi, 1 milioi. Ezin da konparazio hori egin. Inbertsioen kapitulu osoa izan aldelako. Kudeaketa hobea nahi dugu, zuen erantzukizuna da sailek ondo funtzionatzea eta zehaztea zeintzuk diren mantentzelanen kostuak, zeintzuk izango diren berritzen kostuak urtean zehar eta horrela aurrekontua ondo antolatzeko. Etorriko da aurrekontu berri, espero dugu ondo eginda egotea eta ez hau bezala. Lusatzen denean aitzakia dago, baina zuek egin duzuenean eta zuek onartu duzuenean ez da. Eta astu duzuenean galdaren aldaketa, fatxaden aldaketa, teilatuen aldaketa, ez da bat ere egokia ezustean sortzen direlako zuen ustez, eta erakusten duena behintzat da, ez dela hain kudeaketa ona zuena. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? Vale. 135. Transferentziak erabiliz aurrekontuak aldatzeko 2 dekretuaren kontu ematea. Batzordearen proposamena da jakintzat ematea transferentzien bidez aurrekontu aldaketaren dekretuetaz. Bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Ez. Vale. Orduan, 136, ¿no? Vale. 136. Dación de cuenta del informe de intervención. 126. Kontu hartzaietzaren 18.2020 txostenaren berri ematea. Finantza iraunkortasunari buruzkoa da txosten hori, eta honekin dago lotuta aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz 2019ko udara aurrekontuaren likidazioarekin lortutako altxortegiko geldikina 2020ko aldian lehenengo, bigarren eta hirugarren hiruhilekoetan gastu orokorretarako erabiltzea. Proposamen hau da, udaleko kontu hartzaileak finantza iraunkortasunari buruz egindako urriaren 16ko 18.2020 txostenaren edukiaren jakitun geratzea diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez. 2020an, lehenengo, bigarren eta hirugarren hiruhilekoetan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 18.2020 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantzatu tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. ¿Es? ¿Norbait? Vale. Vale, pues terminaríamos aquí este bloque. Bukatuko genuke horrela mozioen aurreko atala. Kontuan hartuta, orain dela 2 ordu atsedenaldi bat egin dugula, 5 minutuko atsedenaldi bat egingo dugu orain. Aurrekoan bezala, aretoa aireztatzeko eta apur bat garbitzeko. Mila esker.
A ver. Empezamos. Hogeita hamazazpi, Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa. Alokairuko diru laguntzak egokitzea. Bai, Jarrubia Andrea. Bai, 2016an EH Bildu eta Orduko Udal Gobernuaren artean erkitzitako aurrekontu akordioari esker, 2017 lehen aldiz Getxon gazteek emantzipaziorako diru laguntzak eskuratu ahal izan zituzten. Eta igaro hala, diru laguntza horien beharra gerian geratzaz gain, dituen gabeziak ere antzeman ditugu. Izan ere, zarri gertatu diren bezala diru laguntzekin behin abiatuta, ikusten da zeintzuk aspektu hobetu daitezken eta zerk funtzionatzen duen. Beharra agerikoa da, honetan ugari izaten jarraitzen dut emantzipatzeko laguntza behar duten gazteek. Gainera, egunotan behar hori areagotu baino ez da egin, osasun krisian murgilduta eta gazten lan baldintza oro hartzarrak okertu baino ez dituen krisi ekonomikoa atarian daukagu. Bada, horiek datu nahikoak dira gazte getxoztarrei euren bizi proiektuaren lehen oinarriak jartzen laguntzeko. Esan barik doa, egun ere eskandalagarria dela gazten emantzipazioa adinaren batazbestekoa EAEn. Izan ere, azken urteotan egindako ikerketen araberakoa 29,6 urtekoa da. Gatozen arira baina, diru laguntzak zenbait gabezi agerian utzi digu besteak beste honek berak duen epemuga. Bakarrik urtebetekoa izatea alegia. Zalantzari gabe hori izan daiteko oztopo nagusiena gazteek azkenik eskuratutako emantzipazio denbora mantentzeko. Horregatik beharrezkotzat jotzen dugu indarrean dagoen gazten emantzipaziorako diru laguntza ezik beste lerro bat ere sortzea. Hurrengo urtetan gazteei alokairua ordaintzen lagunduko dien lerroa hain zuzen. Kasu honetan ere emantzipazio diru laguntzetan gertatzen den bezala gazten diru zarreren araberakoa izango da jasoko duten laguntza. Jakin badakigu neurri bakan batzuek ez dutela herri honetan gazteek bizi duten etxebizitza arazoa erabat konponduko. Baina egoera arindu dezake. Gazteek etxebizitza behar dute, eta Getxok gazteak behar ditu. Beraz, modu honetan lor genezake gazteak euren sorterrian errotzea eta euren bizi proiektua garatzeko Getxo herri aukera erreala izatea. Bestalde identifikatzen dugun beste gabezia bat, diru laguntza hauek ez direla nahikoa ezagutzera ematen. Eta ondorioz, herriko gazte askok ez dute jakiten noiz izaten den epea hauek eskatzeko. Hauetara hautatzeko baldintza betetzen dituzten edo ez. Ezta diru laguntza hauek existitzen direnik ere. Bada, Getxoko udalbatzak honako akordioarekin bat egiten du. Lehenengoa, gazteen emantzipazioa atzera ezina izan dadin, indarrean dauden alokairurako diru laguntzen, bigarren lerro bat aztertzeko konpromisoa hartzeaz gain, ura denbora epe laburretzainean abiatuko da. Bigarrena, udalak dituen mekanismoak erabiliko ditu herria eta batez ere gazteria informatzeko diru laguntza hauek badaudela, eta hauek eskuratzeko irizpide prozedimendu eta alteak zentzu diren jakinarazteko. Bueno, mozioan bertan azaldu den bezala, ia da urte batzuk abiatu zirela gazten emantzipaziorako diru laguntzak, eta mozioan bertan azaltzen da, urten esperientzak erakutsi digula, ez? Diru laguntza hau baliagarriei zaien arren gaztei, gurasonetik alde egiteko, dituela zenbait utzun egitako bat dela uste dugu ez daukala jarraikortasunik. Diru laguntza eskuratu duen gazte horrek ez dauka bigarren urtez laguntza hori jasotzeko aukerarik. Hori dela eta ikusita gabezi hori proposamen hau inoiz baino gehiagotan egindakoa da, baina oraingoan mozio bezala aurkeztea erabaki dugu diru laguntzen bigarren lerro bat sortzeko. Helburua oso argia da, emantzipaziorako diru laguntza hori osagarrituko duen beste lerro bat sortzea, laguntza tarte ertain batean gazten emantzipazioan lagundu dezan. Eta esan bezala hori aurretik ere landutako proposamen bat da, teknikoki ere landua izan dena, elkarrizketa eta eztabaida ezberdinetan, eta guk hemen proposatzen duguna azterketa hori berrartzea da, eta alokairurako diru laguntzen lerroa osatzea eta indartzea. Izan ere uste dugu, neurri hauek lagungarriak izan daitezkela arazoa leuntzeko eta arazoari ere modu batean erantzuteko. Jakinda ere arazo irten bidugari eman bat zaiola. Baina uste dugu honek lagunduko lukela horretan.
Bai. Barkatu. Bai. Uribe de la Espriella Andrea. En los últimos 12 años. Azken 12 urtiotan Euskadin 12 baino gehiago igo da alokairua eta getxo Donostia bezala Espainia osoan metrokarraturik garestiena duten herrietako bat da. Pandemia iritsi zenetik Euskadin 1119ko alokairuak erregistratu zituen batez bestean eta hori plataforma batean bilduta dago. Begiratu esate baterako zein den gazteek Euskadin duten errealitatea eta gure udalerrian. Alokairuak oso garesti daude. Gainera, laneko prekaritatea eta langabezia ditugu gazteen artean. Horren ondorioz, beste udalerri batzuetara joan behar izaten dira, aldutenak behintzat, baina batzuek emantzipazioa atzeratu baino ez dute egiten. Eta beraz, bizi proiektuak ere bai. Horregatik guztiagatik, mozioaren alde agertuko gara, dirulaguntzen bigarren ildo hau martxan jartzeko, uste dugulako aukera eta berme egokia dela gazte askorentzat, batez ere krisi garaietan. Orain, belaunaldi hoiek, krisia pairatzen ari diren belaunaldi hoiek behar dute laguntza eta babes instituzional guztia. Horregatik elkarrekin getxosetik lan egiten ari gara Euskadin alokairuaren prezioak erregulatzeko eta estatu mailan ere bai. Espero dugu hori laster gertatzea eta aldaketa historikoa izatea espekulazioaren zerbitzua dauden politiken urte askoren ondoren. Dakitzuenez, akordio bat lortu da estatu mailan zentzu horretan, eta horrek eragingo die etorkizuneko estatuko aurrekontuei. Eta Euskadi ere egokitu beharko da horretara. Akordio hau Alderdi Sozialistak ere sinatu du, eta espero dugu beraz beren egitea eta Euskadin ildo beretik jardutea, Madrilen egin bezala. Eta alokairuen prezioa regulatzea. Bien bitartean, udal honetatik zerbait egin dezakegu, etxe bizitza arazoa konpontzeko. Lehenik eta behin, alderdi politiko guztien artean gaurko muzio aurreratara. Eta baliabide nahikoa eskaintzea datozen aurrekontuetan. Kreditu gehigarritara jo behar ez izateko. Era berean, neurriak susta dezakegu. Zerga arlotik zehatzeko neurri hauek errespetatzen ez dituztenak eta etxebizitza hutsa ere penalizatzeko. Horrela, politika hauek etxebizitza eskubidea bermatuko lukete. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Aio jauna. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, nik uste dut gure ardura publikoaren parte dela, besteak beste, bultzada behar duten gaiak identifikatzea eta hau da hoietako bat. Horregatik, posten nau EH Bilduk mozio hauek hartzeak, eta nire partetik, gazteria zinegotzi naizen heinetik, oraindik diotsuet aldeko bozka emango dugula. Lanaren prekaritatea, berdintasun sozioekonomikorik eza, genero berdintasunik eza, oso arazo larria dira eta gazteek pairatzen dute batez ere. Pandemiak gainera arazoa okertu baino ez du egin. Horren ondorioetako bat litzateke, argi dagoen bezala, gazteek ezin dutela baldintza egokietan lehenengo etxebizitza bat eskuratu edo bertan mantendu. Eta hori oso arazo garrantzitsua da, oro har. Baina gure udalerrian are gehiago, esan da zergatik. Horregatik, alderdi sozialistakoei presasko kontua iruditzen zaigu, garrantzitsua, eta udal mailan hartutako gobernu akordioan, nire alderdiaren eta EAJaren artean, sinatutako horren artean, eta legegintzaldiko planen ere, islatu genuen. Eusko Jaurlaritzaren etxebizitza sailburutzatik, baita ere, bi adibide jartzearren ikusi dugu, inauguratu egin direla zuzkidura apartamentu batzuk gazteentzako, hori Bilbon, eta beste batzuk Irunen, estatu mailan. Elkarrekin Podemosetik esan duten bezala, gobernuak aurrekontu zuzkidura areagotu du etxebizitza politiketarako eta gainera etxebizitza lege hori laster onetsiko da. Udal mailan, arazo hau modu desberdinetara landu daiteke. Adibidez, alokairu sozialaren bitartez.
lehen adibide gisa jarri dugu, Iturribarriko kasua. Eta beste bide bat litzateke zuzeneko diru laguntza ematea benetan behar duten kolektiboei. Neurri biak egokia dira. Eta mozioa aztertu ostean uste dugu, dakarkizuen proposamenak aipatutako bigarren alderdia hobetu nahi duela. Bat gatoz, badakigu gobernu talde honek lan egin behar duela, hainbat arinen, eta gainera, uste dugu, eta agerikoa dela, egungo erregulazioan, diru laguntza hauen erregulazioan, EH Bildu, EAJ eta PSeren artean adostu ostean, pasa dela denbora ikusteko badaukagula hobetzeko margina eta ekarpenak egitekoa. Azken urteotan ez delako egin. Hala ere, nik uste dut nolabait aukera gisa ikusi behar dugula, egungo egoera ekonomikoa oso zaila delako. Eta beraz, administrazioetatik diru laguntza guztiak ezin izan dira eman. Baina gauza ezin dugula kreditu gehiago konprometitu ere ez. Hobekuntzetarako. Esan bezala hasieran esan dut, bat gatoz, EH Bildurekin, kontunen inguruan, gure udaltaldearentzat konpromiso politikoa da, eta ikusten dugu EH Bildurentzat ere hala dela, eta beraz espero dugu legegintzaldi honetan zer honen inguruko akordio gehiago lortzea. Ados gaude da aldeko bota emango dugu. Eskerrik asko. Egia da, gazte asko lagundu behar ditugula, emantzipatzeko laguntza eman behar dugula, baina egia da baitare momentu honetan gaztelegun programako diru laguntza daudela, Eusko Jaurlaritzarenak. Eta eskabidak aurkezteko epea 2021ko abendura arte irekita dago. Beraz, oraindik aurkez daitezke. Gainera, alokairurako diru laguntza hauek 23 eta 35 urte bitarteko gazteentzat dira, 3 urtetarako ematen dira, hau da proposamen honetan planteatzen dena gutxi gora bera. Eta Eusko Jaurlaritzen diru laguntzak badaude, jakinda etxebizitza arloko eskuduna bera dela, zergaitik emongo dugu zerbitzu berbera bikoiztuta udaletik krisi garaietan. Esan bezala, Eusko Jaurlaritza da agintaritza eskuduna eta horregaitik kontrako bota emango dugu. Gazteen emantzipazioari mesede egiteko alokairuen tarako diru laguntza, 350.000ko partida batetik ematen hasi zen urtarrilean, eta udalkutzaren dirusarreren kontura. Egungo egoera zoikoa da, eta horregatik hausnarketa egin behar izan dugu, oinarrien inguruan, eta hausnarketa egin behar dugu baita ere diru laguntzen irismenaren inguruan, iraupenaren inguruan, eta hartzaileen perfilaren inguruan. Horregatik diru laguntzak egokitu behar ditugu baliabideak bideratzeko orduan, ez direlako kontsumitzu ekitaldietako batean ere ez, eta beraz, gobernu taldeak zer egin behar du, zentzurretan jarraitu lan egiten, eta bai, aldeko bota emango dugu, ados gaudelako esandakoarekin eskerrik asko. Ijarrubia Andrea. Bai, eskerrik asko. Lehenik eta behin eskertzea berriz ere guztiok izandako erantzuna. Komentatzea bakarrik Andrea jaunari, Alderdi Popularreko bozeramaileari, Eusko Jaurlaritzaren laguntzen parametroak begiratzen baldin badituzu konturatuko zarela, bertan asaltzen diren parametroak ez direla nahikoak edo ez direla behar bestekoak etxebizitza bat alokatzeko Getzon. Izan ere kontuan izan behar dugu Getzoko alokailuaren batazbesteko prezioa 750, 800 euro inguruan kokatzen dela. Bertan diru laguntza Eusko Jaurlaritzak martxan jartzen duen diru laguntza hori eskuratzeko parametroa bazuagoa da. Beraz, zoritzarrez, getzostar askok ezingo lukete edo gehienek ezingo lukete diru laguntza hori eskuratu. Beraz, garrantzitsua iruditzen zaigu getzotik getzora plantamendu bat egitea diru laguntza hau hobetzeko eta azkenean postekoa da guztiok agenda politikoaren lehentasun bezala daukagula etxebizitza arazoa
eta horretarako lankidetzarako edo behintzat hildo berean lan egiteko prestutasuna dagoela. Beraz, ez ebes gehiagorik, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, pues pasaremos a la votación. Bozkatu egingo dugu? Uribe de la Espriella, Andrea. Labur. Postu egin gaitu EAJak eta Alderdi Sozialistak mozio honen inguruan egindako irakurketak, badakigu asko dagoela egiteko, baina zoriontzen jakin beharra dago borondate politikoa ikusi dugulako, aitorpena dagoelako, behar izan ikusi delako, eta horrek erakusten duelako deno batera lanean ari garela EH Bilduko lagunak esan bezala. Nire ustez, harrituta nago Alderdi Popularrak esandakoarekin, uste duelako nahikoa dela Eusko Jaurlaritzaren neurria, EAJak esan duenean neurri hauek ez direla nahikoak, sistema batzui laguntzeko dela hemen proposatzen den diru laguntza. Baina, mahai gainean jarriko diren neurri guztiak, alokairuen burbujare aurre egiteko getxon, ongietorriak izango dira, eta asko dago egiteko. Baina, elkarlanen aritu ahal izango gara, eskerrik asko. Eskerrik asko. ¿Es? Anda de ya no es. Bueno, pues como decía, vamos a pasar. Esan bezala, bozketara pasako gara. EAJ, EH Bildu parkatu, EH Bildu, PS Euskadiko Esquerra, Elkarrekin Podemos eta EAJ PNV. Contra, el Grupo Popular, eta abstentziorik ez. Vale. Hurrengoa. Ehun eta hogeita mazortzi, getxo EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa, herri ikastetxeetako patioak asteburuetan zabaltzea. Bai? Bai. Irakurriko dut. Bai. Bildosola jauna. Osasun alarma honek aisialdirako aukera murriztu dizkio herritargo osoari. Baina behar bada nerabe eta gazteak dira muga horiek gehien pairatzen ari direnak. Jakina da, nerabeek eta gazteek sarritan oztopoak dituztela espazio publikoan beraien tokia topatzeko. Hausparkeek ageriko arrazoiengatik ez dituzte beraien beharrak asetzen, eta kirol espazioak dira nolabait haien aisialdea garatzeko aproposenak suertatu daitezkeen tokiak. Espazio horiek baina, Getxo Kirolako Kontseilu Artezkarian azeleratu dugunez, urriak dira kirol ez arautuaz ari garenean. Gure auzoetan, kirola egiteko ditugun espazioak ez dira nahikoak. Hori dela eta, gure eskura dauden baliabide guztiak jarri behar ditu gazteen eta orokorrean herritargo osoaren eskura. Izan ere, egun, auzoz auzo, asteburuetan erabiltzen ez diren ekipamendu ugari ditugu. Eskola publikoko patioak hain zuzen. Gaur egun, udalak, enpresa pribatu baten uzten du Getxo osoan eskola orduetatik kanpo, asteburutan 3 ikastetxe erabili ahal izatea. Andramari ikastetxea, Zubieta ikastetxea eta Romo herri ikastetxea. Horiek ez dira nahikoak eta gure proposamena gainerako ikastetxe publikoetako espazioak eskola orduetatik kanpo zabaltzea da. Modu honetan, kirola sustatzeaz gain, espazioak bideratuko genituzke jende pilaketak saiesta aldera. Aisialdi eta kirol eskaintza asetzeko 3 ikastetxeetako azpiegiturak ez dira nahikoak eta osasun larrialdiak gainera bere mugak agerian utzi ditu. Horren lekuko da Andramari ikastetxea. Eskolako patioa zabali dago eskola orduetatik kanpo asteburutan, baina bere frontoia itxitako erekin baten dagoenez, desinfekzioaren aitzakitean itxita dago. Hortaz, ezin da erabili. Andramari kiroldegiko frontoia erabili ezin den bezala. Geroa ikastetxekoak ordea, baldintza guztia betetzen ditu bere kirol espazioak aprobetxatu ahal izateko. Estalitako frontoia izan arren 2 horma zabali baititu. Azken ikastetxe hau,
ez dago kontratatutako enpresa pribatu horren zereginen baitan, eta itxita dago auzokidentzat. Errealitateak agerian uzten du auzoentzako espazio garrantzitsua dela. Esia genditu arren astebururo jendez gainezka baitago eskupilotan, paletan, futbolean edo saskibaloian aritzeko. Hortaz, gure ustez, udalak herritargoak duen behar honi behar bezala erantzun beharko lioke eta ikastetxeak eskolaz kanpo ireki beharko luke. Kirola egitua delitua baino, eskubidea eta beharra delako. Beraz, aurreko guztiagatik honako akordio proposamena luzatzen diogu osoko bilkura honi. Getxoko herri ikastetxetako patioak eskolaz kanpoko ordutegietan zabaldu daitezela udalerriko kirol eta aisialdi espazioa biderkatu daitez. Eta, jarraitu gut hitz egiten mozio aztean. Hori, mozioan azaldu bezala argi geratu da zer nahi dugun, eta ez dugu uste asko denik. Udal gobernuan eskutik entzun izan dugu lanean dagoela gauzak horrela eramateko eta herria laguntzeko. Hori da ba, askotan, gehiegitan oso maiz, errepikatzen den mezua hain zuzen, baina gero errealitatea beste bat da. Pandemia egoerak denon bizitza aldatu du zehar, baina horrek ez du esan nahi lan egiteari utzi behar diogunik. Lan egite horren kontzeptua ezberdina da batzuntzat eta besteontzat. Agian hor dago arazoa, baina zein den minimoa ez dugu hortan ezabatuko eta beste jarrituko argudiatzen aurrekoan esandakoa. Lan egitearen adibide bat proba egitea izan daiteke. Hau da, orain modan dauden 15 proba horrelakoak ez dakit. Agian herritarrek eskertuko lukete eta agian ere, jamen meldoko, funtzionatuko luke, baina tira, hori lana da ere. Mozioa irakurrita deno dakigu zer eskatzen dugun, herritarrek eskatu duten konponbidea. Ez da diru kontua, voluntade arazoa baizik. Gobernuak arau berriak ezarri dizkigu bizitzako esparru askotan. Nahikoa murriztu zaigu askatasunez mugitzeko eskubidea. Beharrezkoa ikusten dugu beraz, eskatzen dugun arazoari era zentzudun batean aurre egitea. Herrian ditugun baliabideak erabiltzea besterik ez da. Eta horren egoerak eskatzen dugun urruntze fisiko edo distantziamiento sozial delakoa era hobeagoan aplikatu ahalko dugu. Eskerrik asko. Andrea. Eskerrik asko, Eguren Andrea. Nork esango zizuen proposamena erregistratu zenean alarma egoeran egongo ginela berriro ere. Ematen dugu berriro ere prebentzioan eta zaintzan zentratu behar garela eta gure espazio publikoen erabilera nabarmendu behar dugula. Ematen du ez dela zentzuduna honen inguruan eztabaidatzea. Aire zabaleko espazioak ireki behar ditugu. Denek erabiltzeko. Andramariko frontoia ezin da erabili, baina erabili egiten da San Nikolasekoa. Alde bakarra da, bigarrena itxita dagoela, baina bitartekoak ditugula espazio horiek mantentzeko behar duten garbiketarekin larrialdi honetan edo alarma egoera honetan. Eta ez erabiltzeak ez dauka zentzurik. Hala, enpresek erabiltzen dituzten nahi dituzten irizpideak eta horrelan desberdintasunak sortzen dituzte auzo desberdinetako herritarren artean. Hau da, edonork ikus dezake ulertezina dela hainbesteko aldea espazio hauen kudeaketan. Horregatik gaude proposamenaren alde. Patioak irekitzeko eta ez bakarrik gazteek erabiltzeko, horiek ere bai, baina beste pertsona batzuentzat ere erabilgarriak izan daitezke kirola egiteko eta ez da lehenengo aldia hau aipatzen duguna batzordeetan, arteskaritza batzordeetan eta osoko bilkuran ere bai, hau aipatu dugu lehenengo alarma egoera dekretatu zenetik martxoan, espazio publikoak irekitzeko erabakia ez da behar bezain azkar hartu dagoen eskaria asetzeko. Ikasketa gelak, kirol ikastaroak, auzoko kultura sustatzeko espazioak edo herritarrei arreta emateko bulegoak irekitzeko erabakiak atzeratu egiten dira. Eta jarduten ez badugu, alarma egoera honekin ez dugu esere egingo, ematen du ez dugula esere egingo, eta ez diegu erantzungo herritarren premiei. Koronavirusa gora behera, zorroztasunez eta neurriak betez jardun dezakegu. Birusa ezin da aitzakia izan espazioak ixten jarraitzeko eta ezohiko egoera hau bideragarriagoa eta eramangarriagoa izatea lortu beharko dugu erabaki desberdinekin. Hau da, ez ditugu gure baliabideak are okerrago erabili behar. Mila esker.
esker, Eguiguren Andrea. PSE-tik uste dugu egungo egoerarekin eta pandemia honekin osasun agintaritzek eskatu digutela gure mugikortasuna murrizteko eta etxean ahalik eta denbora gehien egoteko. Orain, bertan bera utzi dira Kirol Federatuko lehiaketak eta eskola lehiaketak, sozializazioa murrizten da 6 pertsonetara eta gainera hobeda bizikidetza unitate bereko pertsonekin egotea. Beraz, agian ez da unerik egokiena horrelako eztabaida eukitzeko. Bestalde, esan beharra daukagu, eztabaida beharrezkoa dela, nola ez, eta gobernu taldea ados dagoela, eta argi utzi nahi dugu. Gobernu talde osoa ados dago. Ahalik eta erabilerarik onena eman nahi diogu espazio publiko guztiei, eta nola ez, horien barruan sartzen dira, ikastetxetako patioak mozioan aipatu bezala. Beraz, irekita gaude, eta ekarpenak jasotzeko pres gaude gai honen inguruan. Esan bezala, patioen erabilera sustatu nahi dugu, naiz eta uste dugun, erabilera hori eskariarekin bat etorri behar dela. Hala, momentu honetan are gehiago, beharrezkoak dira baliabideak kudeatzeko, zaintza egiteko eta garbitzeko espazio horiek. Alderdi batzuek aipatzen duten eskari horiek ez ditugu guk jaso, eta pandemia egoera honetan horri erantzuten saiatu gara, eta EH Bilduko bozeramaileak esan dugu herritarrek konponbidea nahi dutela, baina ni nago harremanetan ikastetxeekin eta gurasoen elkarteekin, eta egia esan erkidegoaren parte hau ez dago konponbide honen alde. Arriskutsua baita momentu honetan herritarren iritziaren izenean hitz egiten dugula esatea, baina interesgarria da gaia eta berriz ere esan nahi dut. Ados gaude, espazio publikoak baliabide onak dira, eta oso garrantzitsua da horiek irekita edukitzea aisialdirako, baina eskariari erantzunez. Momentu honetan, hala ere, abstenituko gara pandemiak eragindako egoera dela eta eztabaida honen inguruan jarraituko dugu aurrerago. Mila esker. Zorrilla Lekerika jauna. Muchas gracias. Eskerrik asko alkate Andrea. EH Bilduk mozio bat aurkeztu du ikastetxeetako patioak irekitzeko. Patio gehiago irekitzeko asteburuetan. Ñabardura batzuk daude tituluari dagokionez. Eskatzen zen ikastetxeetako patioak irekitzeko. EH Bilduk azalpenarekin eskatzen duena da eskola zentro gehiagotako patioak irekitzea. Hala, proposatzaileak xehetasun batzuk azaldu dituzte mozioan eta egia da, 3 ikastetxe irekitzen dira asteburuetan Andramari Romo eta Zubileta, zehazki, eta enpresa batek kudeatzen ditu horiek guztiak eta instalazioak, kirol instalazioak kasu honetan kontrolatzen ditu 3 zentro horietan, eta gainera ikasketa gela irekitzeko proposatzen da Baroja institutuan. Proposatzaileek proposatzen dute areagotzea ikastetxeen kopurua eta beren beregi aipatu dute geroa ikastola. Ideia ona iruditzen zaigu, logikoa iruditzen zaigu, zentzuduna da, naiz eta bai aitortzen dugun badagoela eskaria, nolabaiteko eskaria badago kirol espazio gehiago irekitzeko asteburuetan, batez ere gazteentzat eta nerabentzat. Eta neurri hau proposatu egin da, aurrekontuetan, aurrekontu parte hartzaileetan hau eskatu da, eta bai egia da ez dela hainbeste eskatu, pedala jartzeko eskatu da gehiago, baina hala ere nolabaiteko eskaria badago eta gazteek eta familiek hori eskatu dute ikastetxe gehiago irekitzeko asteburuetan. Baina, eta hemen ikusten dugu gure zalantza. Konturatu behar gara, egungo funtzionamendua desberdina dela. Hau da, 3 ikastetxe horiek irekitzen dira eta ez beste batzuk. Zergatik, kontratu bat dagoelako, prozedura irekiaren bidezko kontratu bat esleitu zen eta baldintza tekniko enplegu bat idatzi zen, gobernu taldeak egin zuena, aurreko legegintzaldian, eta beraz, orain aldatzea kontratu hori zalantzagarria izan daiteke guretzat. Guk ulertzen dugu planteamendua, EH Bilduren planteamendua ulertzen dugu, bai, nahi dute ikastetxe gehiago irekitzea, baina printzipioz kontratua bideratuta zegoen ikastetxe horietara. Beraz, bai, zilegitasuna eduki aldugu, galdetzeko zergatik ireki ziren 3 horiek eta ez beste batzuk, ziurazki arrazoi geografikoak egongo dira, Getxoko udalerriko auzo desberdinak hartzeko, Andramari, Elgorta, hau da, galde dezakegu zergatik aukeratu ziren ikastetxe horiek eta ez beste batzuk, eta bai, bukatzeko gustatuko litzaidake zerbait aipatzea. Laburki aipatu du Carmenek. Garbiketari dagokionez, guk uste dugu
kezka hori badagoela, kezkatuta gaude. Atera egin da, erabidetan, familia batzuk agertu dira eta salatu dute ikastetxeren batean arazoak egon direla, ez dute esaten orokorra denik, edo astebururu egiten denik, baina familia batzuek adierazi dute kezkatuta daudela, garbiketa ez dela bat ere egokia. Teorian, asteburuetan irekitzen duten ikastetxe horietan ez da bakarrik jokatu. Kirola egin dute, gazteeketan erabeek, baina horrez gain, salatu dute botilloiak egon direla eta kalean edan dutela, bertan edan dutela. Beraz, kezkatuta gaude garbiketarekin. Eta hemen eskatuko genuke mesedez, areagotzeko garbiketa hori batez ere, asteburuetan irekitzen diren ikastetxe horietan eta gurasonen batek salatu duen hori ez gertatzeko. Mila esker. González jauna. Egunon. Egunon guztioi. A mí me preocupa mucho. Kezkatuta nago. Carmenek esan bezala, ikusita egungo murrizketak, aisialdirako ezarritako murrizketak eta etorriko denaren aurrean, kezkagarria da, kirol bizitza nik kudeatzen dut, eta neurriak neuk onartzen ditut hori dagokigulako orain. Hezkuntzatik eta gitxok kirolaketik azaldu dugun bezala, etengabeko kontaktua dago, batez ere hezkuntza sailetik ikastetxeekin. Aipatutako 3 horiekin etengabeko harremana daukagu. Pandemia ez egoenean, hori naturalki erabiltzen genuen. Kirol klubek, elkartek, herritarrok, horiek erabiltzen genituen naturaltasunez, bai, kirol instalazioak erabiltzen genituen, patioak erabiltzen genituen, eta gelak ere bai. Adibide bezala, eta nik dakidanagatik, astean 250 ordutan erabiltzen ziren instalazio horiek, klubek eta bestelako eragileek erabiltzen zituzten, badago kontratatutako enpresa bat horretarako, helburu horretarako, eta funtsean pleguak betetzen ditu eta hezkuntza zein getxo kirolakek ematen dizkion jarraibideak betetzen ditu enpresa horrek. Geroari dagokion proposamenari dagokionez, kontuan hartuko dugu. Espazio horiek erabiltzeko, ikastetxe publikoak, zentro publikoak erabiltzeko, zuzendaritzarekin hitz egin behar da, horiek erabilia izateko. Hau da, zuzendaritzak esan behar digu ados dagoen edo ez. Eta egia da, pandemia momentu honetan, zalantzak daudela, eta denok ditugula zalantza asko. Espazio hori erabiliko dut ahalik eta gutxien, ez da, espazioa erabiliko dugu ahalik eta gutxien. Hori delako egungo egoera. Besterik gabe, esan nahi dut, kontuan hartuko dugula, aukera hori, geroaren inguruko proposamena kontuan hartuko dugula, eta momentua heltzen denean, espero dut pandemia ahalik eta lasterren bukatzea, eta orduan haiekin hitz egin ahal izatea, eta beharrezkoa bada, espazio hori kudeatuko dugu, eta hala egingo dugu beharrezkoa bada, noski. Besterik gabe, errepikatu nahi dut, lankidetza eta onespena behar dugula, zuzendaritzarena eta gurasoen elkarteena, jarduera asko haiek zuzenean kudeatzen dituztelako, patioetan, geletan eta kirol instalazioetan, eskolaz kanpoko jarduerak direlako, eta besterik gabe abstenituko garela esan nahi dut, eta besterik gabe esan dudana. Mi esker, mi esker. Bai, Bildosola jauna. Arkatu, azkenean egoera da, denok akiuso egoeretan gauden, eta, bueno, eskertzen dugu Albarok egin duen adierazpenarekin, eskertzekoa da, gainera, Carmeni esan nahi diot, guk dakigula, edo behintzat hala eskatu dute, geroa ikastolako ANPAK, hau da, eskola kontseiluak eskatu duela, berauen eskatu izan dutela, arazo honi aurre egiteko, pandemia egoera dela eta, irekitzea berauen eskola, horrela lortuko zutela, adibidez, bilaketak beste lekutan. Hori da gutak iguna eta hori da guri heldu zaiguna. Eta, bueno, beti dakigu hablando del contrato y así. Kontratuari dagokionez, kontratu guztiek dituzte tarte batzuk, malgutasun tarte batzuk, ez dut irakurri, ez dut ondo ezagutzen eta ez naiz sartuko, baina nik uste dut aukera egongo litzatekeela horren inguruan eztabaidatzeko, aztertzeko, aurrera egiteko denon artean, eta arazo honi erantzun bat ematen saiatzeko. Azken finean, beldur gara. Azkenean geratuko gara egoera honetan eta konponbide bat eman beharko genioke herriari hori eskatu duterako herritarrek. Besterik gabe, mila esker. Bai, Amieba Andrea. Bai, eskerrik asko, Eguren Andrea. Labur bilduz. Diez Andereari zer esan nahi diot. Ez gaude ados. Zuek esaten duzue,
eskaririk ez dagoela, baina guk esaten dugu zerbitzu publikoak eskaini behar direla eta ez dugu pentsatu behar paperak behar ditugula eta ez dela beharrezkoa jendeak eskatzea, baina irizpide hori askotan eztabaidatu dugu eta guk uste dugu martxan hasi behar dela eta martxan jarri behar dela aurretik, eskatu aurretik. Bestalde, Alderdi Popularrak azpimarratu egin du jendeak kesak dituela garbiketarik esari buruz. Guk hori jakin badakigu eta bat egin nahi dugu bere eskariarekin. Arazoa ezagutzen dugulako eta jakin badakigulako horri erantzun behar diogula. EAJ-ari esan beharra diot alde bozkatuko dugula, mozioaren alde. Hain zuzen ere horregatik, kontuan hartuta egungo egoera, pandemia egoera, alegia. Eta espero dugu ekimen hau abiaraztea ahalik eta lasterren, segurtasun eta zuhurtzia nahikoarekin, batez ere kontuan hartuta zentroak González jaunak esan bezala, eta gainera zuhurrak izan behar garlako, eta kontuan hartu behar dugu zer egin aldugun alden neurrian beti eta egoerari erantzunez. Ez nuen hitz egingo baina argitzearren, zerbitzu publikoak irekita daude. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileari erantzutearren, esan beharra dago patioak erabilera gehiagorako erabiltzen direla. 3 zentro aipatu dira, baina instalazioak asko erabiltzen dira, herritarrek eskatzen dituzte gauzak eta gauza askotarako eskatzen dituzte patioak, eta hori jasotzen da eta badago Eusko Jaurlaritzaren dekretu bat, eta bertan arautzen da zein den prozedura espazioak lagatzeko, eta EAJ-ko bozeramaileak ondo azaldu duen bezala, nolabait behartzen gaitu bizikidetza hori esartzeko zuzendaritzekin eta gurasoen elkartekin, hori delako esarritako prozedura, besterik gabe. Beraz, zentro guztiak daude, zentro publiko guztiak daude eskuragarri, jarduera desberdinak egiteko, hori ez da zalantzan jartzen. Beraz, hori argitu nahi dut. Eskaria badago, Mikelek azaldu bezala, hezkuntzatik ez dakigu hori eskatu denik. Beraz, bai, eskariak egiten dizkigute zentroak eta zailtasunak ditugu, baina horren aurka doaz momentu honetan, aurkako eskariak ditugu eta hori helarazi nahi dugu. Hala eta guztiz ere berriz ere esan nahi dut, udal gobernu taldea prest dagoela ahalik eta hobeto erabil daitezen espazio horiek. Eta gainera ez dago arazorik. Prest gaude, berrikusteko kontratazio baldintzak hori kudeatzen duen enpresarekin. Hori ez da arazoa. Alderdi Popularrak esan bezala hori ez da arazoa. Baina eztabaidatzen jarraituko dugu. Gobernuko kideak esan bezala, lan egiten jarraituko dugu eta berariazko eskariren bat badago, jasoko da eta saiatuko gara hori gaitzen. Horretarako gaudelako, mila esker. Beste norbaitek, bai. González jauna. Sí, yo solo... Besterik gabe, ñabardura txiki bat, zalantzarik ez egoteko. Botilloi eta kaleraneko arazoak daude patioetan, baina horrek ez dauka zerikusirik kirolarekin. Eta argitu nahi dut, jendeak bertan edaten badu ez dagoela lotuta kirolarekin. Desberdintasuna egin behar dugu eta desberdindu behar ditugu bi kontuak. Pues, orain, vamos a votar. Aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrako bozkak. Bai. Inor, bale. Eta abstentziorik? EAJ, PNV, PS Euskadiko Ezkerra eta PP. Bueno, poliki bagoaz. Orain, 129. Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa, Euskara lan hezkuntza izatea. Jarrubia Andrea. Bai. Euskaraldia abian da Getxon eta horren kanpaina egiten ari da udal gobernua ere bai. Ikusi ditugu argazkiak elkarte ezberdinekin, iragarkiak komunikabide ezberdinetan, hau da, tresna dezente ekimen honi indarra behar den bezala emateko. Kanpotik ikusita ezan liteke Euskararen aldeko lana handia dela udal gobernuaren aldetik, baina guk ez dugu hori uste. Urteak daramatzagu informazio batzorde eta kontseilu errektore batzuen txostenak erdera utzen jasotzen, edo erdera zepe barruan eta euskaraz beranduago. Aipamen hauek egiten ditugu ezin hori ezer leporatzearren, bezik eta egoera baten adierazgarriak direlako. Euskara bigarren mailako hizkuntzatzat hartzen da udalean orokorrean, eta egoera hori aldatu behar dela uste dugu.
Ezin baita kanpora begira euskara bultzatu, suspertu eta indartu, etxe barruan ez baldin badugu behar bezala maitatzen, zaintzen eta indartzen. Gure ustez kontuan hartu behar dira zinegotzion hizkuntza eskubideak, eta gogora ekarri nahi dugu horiek ez direla errespetatzen, batzuetan behintzat, informazio batzordetan esaterako. Baina udal langileen hizkuntza eskubideak ere errespetatuak izan behar dira. Are gehiago, baten batek nahi badu euskara bere lan hizkuntza izatea, horretarako erraztasun guztiak eman beharko genizkioke. 2/2016 legea, apirilaren 7koa Euskadi Toki Erakundei buruzkoa bere 6. artikuluan dio, euskara dela Euskal Herriko berezko hizkuntza eta hurrengoa adierazten du. Erakundeetako jardueretan erabilera normal eta orokorreko zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza izango da. 7. artikuluan, udalei aitortzen dizkie euskararen erabilera sustatzeko eta euskararen normalizazioa planifikatzeko eskumena. Agustia ikusita, honako akordio proposamena luzatzen diogu osoko bilkurari. Lehenengoa, Getzoko udalak behar diren mekanismoak bermatuko ditu euskara 2. mailan geratu ez dadin. Bigarrena, bi hizkuntzen arteko edukien desadostasuna egonez gero, euskarazko idazkerak lehentasuna izango duela. Hirugarrena, edozein eperi dagokionez, izan kontratazioetan, izan udalaren barne edo kanpoko jardueretan eta dokumentazioa elebidunez aurkeztu behar den bakoitzean, ezin izango da epe amaitutzat eman beharreko informazioa bi hizkuntzatan epe barruan aurkezten ez bada, edo gutxienez euskaraz. Laugarrena, osoko bilkurak Getzoko udalean eta bere erakunde autonomoetan euskara lan hizkuntza bihurtzeko konpromisoa hartzen du, eta hori betetzeko beharrezko pausuak ematen segituko du. Bueno, mozioan bertan azaltzen diren arrazoiak direla eta aurkeztu dugu mozioa bera. Uste dugu ere garaia proposa izan daitekeela, izan ere hilabete bat falta da abenduaren 3 Euskararen nazioarteko egunerako eta gutxiago 2. Euskaraldiaren ediziorako. Denok agertuko gara egun horretan eta aurreko egunetan ere euskararen alde adierazpenak egiten, protokoloa betetzen, oso ondo eta beharrezkoa da euskararen aldeko mezuak edatzea, baina alde egotetik uste dugu ere bestelako pausu bat eman behar dela. Alde egitera igaro behar dugula eguneroko ekintzen bitartez. Uste dugu ez dela nahiko aldekotasuna adieraztearekin, neurriak hartu behar ditugu, konpromiso zehatzak, benetako apustua egin behar dugu euskararen normalizazio prozesuarekin, udalearen barne funtzionamenduan ere bai. Horregatik erabaki dugu mozio hau hona ekartzea, lehenik eta behin euskara prestigiatzeko. Zenbat bider onartu behar izan ditugu aldaketak, euskarazko bertsioan akatzak zeudelako, eta berriro diogu hau ez da teknikarien arazoa, euskaraz sortuko balira dokumentuak jatorrian, akatzak itzulpenean egongo lirateke, hau da erderazko bertsioan. Arazoa uste dugu jatorrian dagoela. Beraz, uste dugu konpromisoa norabide horretan hartu behar dugula, segi dezagula urratsak ematen euskararen normalizaziorako, eta izan dadila udala eredu horretan ere bai. Gu behintzat horretarako prest agertuko gara, espero dut besteok ere bai. Eskerrik asko. Bai, Uribe de la Esprilla Andrea. Bueno, antes que nada, decir que me encantaría poder defender. Gustatuko litzaidake puntu hau euskaraz defendatzea eta espero dut egunen batean egin alizatea euskaraz. Aitortu beharra dago euskara dela euskal kulturaren funtsezko partea eta horren adierazpen askea funtsezkoa da eta adierazpen guztiak egin behar dira hezkuntza horretan. Hori esan da, alde agertuko gara eta urratsak eman behar ditugu hizkuntzan normalizazioaren bidean. Irmoak izan behar dira urrats horiek, indartsuak. Baina guztiok izan behar gara toleranteak, bilingua, elebiduna izan behar da gure gizarteak. Euskal gizartea elebiduna eta kontuan hartu behar dugu euskara harremanetan dagoela gaztelaniarekin eta frantsesarekin eta urrats asko eman diren arren gutxiengo eta gutxiagotutako hizkuntza bat dela. Horregatik, esfortzu berezia egin behar da hori erabili ahal izateko eremu pribatuan zein publikoan eta lan eremuan mozioak esaten duen bezala. Eta hori egin behar dugu aukera gehiago emanez eta eskubideak areagotuz eta
defendatuz eta eragozpenak kenduz. Gaude pertsona batzuk ulertzen ez dugunak eta zubiak eraiki behar dira hizkuntza bizikidetzarako. Horregatik, Elkarrekin Podemosetik apustu egiten dugu euskara erabiltzearen alde, bai eremu pribatuan, bai eremu publikoan, hezkuntza, lana, administrazioa, komunikazioa, politika, kultura, eta ulertzen dugu oinarrizko eskubideak direla eta gainera ondare ukiezinaren parte dela Euskadin. Horregatik funtsezkoa da sarbidea bermatzea eta gero eta neurri zabalagoak hartzea. Horren ildotik nabarmendu behar dut alderdietako batzuok aurreko legegintzaldian Eusko Legebiltzarrean akordioa lortu genuela doakotasuna bermatzeko euskara ikasteko C1 maila arte eta ikusi dugu orain C1 maila bai barkatu eta ikusi dugu orain ikusten dugula egungo Eusko Jaurlaritzatik sustatu nahi dutela doakotasuna 16tik 30 urtera arteko pertsonak. Eta hau sinatu genuen Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildurekin, aurreko legegintzaldian eta bide horretan jarraitu beharra dagoela uste dugu. Bai, aio jauna. Eskerrik asko berriro ere. Gure alderdi politikotik ez gaude ados erabilitako kalifikatibo horrekin, edo gaztelaniazko bertsioan aipatutako adjektibo kalifikatibo horrekin. Esaten da, udalean, bigarren kategoriako hizkuntza dela euskara, eta ez gaude ados horrekin. Jarraian, gauza bat esan nahi dut. Guztiz subjektiboa da nire iritzia, ezta? Bakoitzaren ikuspegiaren araberakoa da, baina gure ustez, euskara erabiltzen da, maiz gainera, langilek maiz erabiltzen dute euskara, udalean lan eremuan alegia. Bestalde, dokumentazioari dagokionez batzordeetako edo artezkaritza batzarretako dokumentazioari dagokionez bermatu behar da noski, parte hartzaileek dokumentazioa hizkuntza horietako batean jasotzen dutela. Beraz, hori gertatzen bada, nola ez, zuzendu beharko da. Eta bai, ziurazki gauza asko zuzendu behar dira eremu honetan, baina guri dagokigunez, harago goaz, gure apustua harago doa. Hau da, euskara sustatzetik harago goaz administrazioaren eremuan. Udal honetan, euskara erabiltzeko plan bat daukagu, indarrean egongo dena 2022 arte, eta horrek sektore desberdinak hartzen ditu barne. Administrazioa, mozio honi dagokionez bezala, baina familia, eremua, aisialdia, kirolak, kulturartekotasuna, eta bar luze bat. Plan hau, hain zuzen ere, horretarako egin da. Lile legeak 7. artikuluan ezarritakoari jarraiki plana idatzi zen eta bai, ados gaude euskara sustatzearekin, baina guk uste dugu itxaron behar dugula eta ebaluatu beharko dugula plan hori. Eta hurrengorako hobekuntzak proposatu beharko ditugu ziurazki, hobekuntzak egin beharko dira, baina itxaron beharko dugu hori ebaluatu arte. Aipatu duzue tokiko erakundeen legea, 6 eta 7 artikuluak zehazki, eta gero, 2 proposamen egiten dituzue, baina gure ustez, legearen beraren edukiaren aurka doaz. Eta beste araudi baten aurka ere badoaz, zuen proposamenak. Zehazki, bigarren proposamena, lehentasuna, euskararen lehentasuna, eta epeak ez betetzea baldin eta dokumentazioa elebiduna ez bada, edo behintzat euskaraz ez badago. Zentzua ulertu badut, horrek esan nahiko luke, legea urratzen dela, administrazio prozeduraren legea urratzen dela, eta nola ez, hori ezin da egin. Aurreko aipatzen dut, hain zuzen ere, artikulu horrek, tokiko erakundeen legearen 7. artikuluak hauz esaten duelako. Hau da, tokiko erakundeek 2 hizkuntza ofizialak erabil ditzakete, barne komunikazioetarako, kanpo komunikazioetarako, edo zer egiteko, eta barne harremanetarako, kanpo harremanetarako, edo komunikazioetarako, baina edonola ere, mekanismoak ezarri beharko dituzte, herritarrek eskubidea eduki dezaten beste hizkuntza ofizialean edukitzeko formalismorik gabe eta komunikaziorik gabe. Hau da, ez dute bete behar gehiagorik ezarri behar herritarrentzat. Beraz, zer esan nahi dut? Ados gaude, euskararen erabilera sustatzearekin ados gaude, baina tokiko erakundeen legeak esartzen duena bete behar dugu. Hori bete behar dugula denok dakigulako eta zuek ere aipatzen duzue legea. Beraz, ados egongo zarete horrekin. Eta zentzu horretan ezin dugu ahaztu hizkuntza eskubideak
denok ditugula, herritar guztiok ditugula, eta aukera daukate euskara zein gaztelaniaz jartzeko harremanetan administrazioarekin, berdin eta nahi duten bezala. Hori ere esaten du euskararen erabilera normalizatzeko legeak. Azaldutako guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Vale, Elorza jauna. Eskerrik asko alkate orde Andrea. Egia esan, mozioa ikusita ez dakit nondik hasi. Me pregunto. Nire galdera zera da, zuek uste duzue hauze dela pandemia egoera dela momenturik egokiena euskarazko itzulpenak jasotzen ez duzuela esateko? Aukeratu gaituzte herritarren arazoak konpontzeko, hizkuntza gora behera. Gaur egun, beste arazo batzuk ditugu, eta horiek oso larriak dira, hizkuntza gora behera, eta horiek azaltzen den hizkuntza gora behera. Zuek uste duzue, merkatari bati horik eskatzen diola benetan, bere saltokia itxi behar badu? Baskuentzea edo gaztelania erabiltzen badute? Hori benetan keskatzen diela pentsatzen duzue? Zuek, eta guk egin behar duguna da, haien arazoak konpondu. Lehen mailako arazoak dituztelako. Iruditzen zaizue benetan mozio bat idatzi behar dela horren inguruan, zuen kezkak merezi duela mozio bat. Arrazoia eman dizuet gauza bakar batean. Udalak inbertsio handia egiten du euskararen eremuan. Elebitasun ofizialak eskatzen duenari dagokionez. Beste gauza bat da zein den lehentasun urrenkera. Eta herritarren arazoei erantzuteko badago urrenkera bat, ezta? Lehentasun urrenkera bat. Eta nik uste dut hobe dela gozea kudeatzeak gozeari aurre egitea eta ez hizkuntzei erantzutea. Jakingo duzue zein den gure erantzuna eta zein izango den gobernu taldearen erantzuna. Ziurazki, zeharkako lantalde bat sortuko dute non parte hartzea aldatuko den eta azkenean helburuetatik aldenduko den. Hori izango da gobernu taldearen erantzuna. Herritarren parte hartzea asaldatuz eta erabat aldatuz herritargoko azken batzordean ikusi genuen bezala eta beti gertatzen den bezala. Zuek esaten duzue bigarren kategoriako hizkuntza dela euskara udal honetan benetan. Agian beste realitate batean bizi zarete edo beste udalerri batean. Udalean euskara zein gaztelaniaz ematen da arreta sail guztietan. Ia, dokumentazio guztia, jasotzen dugun guztia, helbide elektronikoak barne bi hizkuntzatan daude eta batzuetan zaila izaten da gaztelaniazko bertsioa aurkitzea. Ziur akatsak egongo direla eta akatsak egongo dira eta horiek zuzen daitezke moziorik aurkeztu gabe. Aurreko guztiagatik aitortu behar dut euskara ez dela bigarren kategoriako hizkuntza udal honetan, baina zuei esaizue gustatzen gaztelania gaientzen dela Getxon. Getxo ez da udalerri euskalduna eta zuek ez duzue onartzen errealitate hori eta errua botatzen diguzue beste hori. Pertsonen errealitatea kontuan hartu gabe badakit, zuek errealitate hori aldatu nahi duzuela, baina ez esan baskuentzea gaizki edo bigarren hizkuntza gisa tratatzen dela. Hori ez da egia, guztiz aurkakoa. Gure osoko bilkuretara etortzen direnek eta batzordetara etortzen direnek ikusiko dute, gertatzen denak ez daukala zerikusirik gure errealitatearekin. Batez ere, Getxon gaztelaniaz hitz egiten da. Betiko eta ohiko hizkuntza da. Hala eta guztiz ere, osoko bilkuran, beste bide bat hartzen dugu eta horrek ez dauka zerikusirik kalean gertatzen denarekin. Zuei esaizue gustatzen errealitate hori eta gainera kontuan hartu behar da gaztelania erabiltzen dutela herritar gehienek eta horregatik etxituta zaudete eta aurreko osoko bilkuran esan bezala nire kideak esan bezala aurrekontu parte hartzaileei dagokienez herritarrek ekarpenak egin dituzte eta euskarazko eskarpenak ez ziren heltzen 6%. Bestalde, adibidez, euskarazko doako ekitalietako asistentzien datuak oso negargarriak dira. Hobe horiek ez ematea eta negarrik ez egitea, batez ere kontuan hartuta erakundeek milioiak eta milioiak gastatu egin dituztela euskalduntzeko, herritarrak euskalduntzeko. Ibon Rodriguezek esaldi bat esan zuen legegintzaldiaren hasieran. Eta gaztelaniaz esango dut uler dezazuen. Aldibereko interpretazioa zegoen eta horrek oso argi erakusten du nahi duenean gaztelaniaz hitz egiten duela, besteek ulertzeko. Gaur bertan ikusi dugu gai nagusietako batean
Hau da, Manuel Gaintza aparkalekuaren inguruan bilduk ez duela inolako arazorik izan, eta gaztelaniaz aritu dela funtsean. Naiz eta euskaraz ere aritzen diren. Beste gai batzuetan, euskaraz hitz egin dute etengabe eta esain beste gaztelaniaz. Horregatik, esan dezaket, udaleko eta udalerriko hizkuntza errealitatea guztiz aurkakoak direla, bestalde. Aipatzen da, lehentasuna izan beharko lukeela euskarak baldin eta aldea badago bi bertsioetan, eta hori jasanezina da, onartezina da. Ez da, desakordiorik egon behar bi hizkuntzen artean, eta azkenik zerbait gogorarazi nahi dizuet. Hizkuntzak mekanismoak dira pertsonen arteko komunikaziorako, eta gainera berezko bizitza dute, besterik gabe. Eta aholku bat eman nahi dizuet. Aipatzen duzue euskara maite behar dela, zaindu behar dela, eta hori lortzeko modurik egokiena ez da inposizioa, eta historiak hori erakutsi digu. Inposizioak soilik lortzen du euskara kurrikulumaren parte izatea, eta ez du bermatzen bere erabilera ez da bere etorkizuna ere. Munduak ingelesez eta gaztelaniaz funtzionatzen du. Errealitate hori begibistakoa da. Begibistakoa da. Errealitate hori begibistakoa da. Eta gero eta handiagoa da. Globalizazioa dela eta. Pertsonen borondatea gora behera. Etsaia, hizkuntza gutxiagotuen etsaia, ez da alderdi bat, ez dira alderdiak. Baizik eta demografia, globalizazioa, sare sozialak, internet eta banakako plataformak. Mesedez, mozioak ekartzerakoan, mesedez. Ez ekarri mozioak konpondu aldirenak e-mail edo dei batekin. Orain. Bai. Galdera hori da bakarrik. Ia, errepika mesedez. Ez, bakarrik esan nahi dut, antza denez, naiz eta erderaz edo euskeraz gauzak izan ingelesez agian ere gauza batzuk ez dira ulertzen ez direnean, nahi ez denean, besterik ez. Vale, entiendo que eso ha consumido parte de... Bueno, ikusi dudanez, zure txandaren zati handi bat hartu horrek. Direlako, haber zerbait esateko horri erantzuteko eskubidea dauka. Por alusión, entiendo que por alusión que quiere responder. Bueno. Sin más, continuaremos por lo tanto con el... Beraz, txandarekin jarraituko dugu. Ez dakit beste norbaitek hitz egin nahi baldin badu. Andrea? Bai, egun ondan hori, eskerrik asko alkateorde Andrea. Egia esan, mozioa baten okan prestatuta, baina entzun doazan gauza batzuk deskolokatu egin nabe, eta, bueno, ale egin dokonaz, alira joaten. Lehenengo eta behin, euskera zinegotzi eta euskal zale moduan, euskararen aldeko babesa adirazi dozunei eskerrik asko, beste egitzen ez naiz eta politika lingustikagaz ados ez egon, bertoko ondarearekiko errespetu aputxu bat eukitea gustatuko litzakite. Bueno, gaur EH Bilduk daukargun mozioa euskaraldi prestakuntza sasoi barruan daukagu. Aurten bereziki euskaraldiaren barritasuna entitatek be izen amon likiela da. Eta hortan bebai udalak erakunde autonomo eta udalaren menpeko sozietateak be izen amon dugu administrazio euskaldunaren ikur. Momentu honetan, ariguneak identifikatzen eta sortzen gagoz, aurrera pausuak emoteko euskaraldi ariketa guzti honen barruan. Danok dakigun moduan, udalak badauka bere erabilera sustatzeko ekintza plana, hain zuzein be 3. Lehenengoa be, 2002ko osoko bilkura honetan onartu zen. Ekintza plan honek hainbat esparru lantzen dauz, famili transmisioa, euskalduntze prestakuntza, irakaskuntza, kultura artekotasuna, administrazioa hain zuzen be mozio honetan aitatzen dana, merkataritza ostalaritza, aisialdia, kirola, kulturgintza, edabideak eta teknologi barriak. Mozioan dinozuen ekintzetara mugatuz, gero erantzuna SPko administrazio atalean helburuetan sartuko ginateke. Horretan 6 helburu dagoz. Euretariko lehenengoa, euskararen erabila sustatu eta honetan 14 ekintza dagoz. Herritarren euskara erabila sustatu administrazioekin harremanetan beste 7 ekintza gehiago. Arduradun politikoen ahalduntzea bultzatu beste 5 ekintza. Honetan adibidez,
Carolina lankideari eskainiko neuzkio gure badau zinegotziok daukaguzan laguntzak edo baliobideak berton aurkituko lukezela euskara ikasi gure badau ikasi dagian lehen esan dagoen moduan. Zaindu euskara irudian, zaindu euskararen irudia beste 4 ekintza. Langileen hizkuntza prestakuntza hobetu, beste 2 gehiago. Euskararen inguruko azterketak egin eta etengabeko hobekuntza beste 10 ekintza gehiago. Hau da, hainbat gauza daukagu segiteko. Bai, badakigu, baina horregaitik plan bat daukagu. Plana 2022 arte dago indarrean. Beraz, horretan gagoz eta plana jarraitzen gagoz. Beraz, planari errespetuz edo esepari errespetuz, planari eitziko dutzagu. Beraz, mozioari ezetza esango dutzagu. Eskerrik asko. Bai, Jarrubi Andrea. Bai, saiatuko naiz guzti erantzuten modu azkar batean eta hausnarketa batekin hastea gustatuko litzaidake. Ben baino gehiagotan azaldu da pleno honetan euskara gutxiengoa dela, hizkuntza gutxitua dela. Errealitate orokor bat izan balitz bezala betidanik. Eta niri gustatuko litzaidake historiari apur bat begiratzea eta gaur egun hizkuntza gutxitua izateko egon diren arrazoi politiko eta historikoak hona ekartzea, bai. Frantziako iraultzatik has gaitezke 1789an Ipar Euskal Herriko herrialdeek foruak galdu eta euskara 2., 3. plano batera heldu zenean edo foruen deusestapenari buruz hitz egin dezakegu 2. Karlistadan foruak galdu zirenean eta ondorioz ere hizkuntza bera erabiltzeko privilegioak eta eskubidea galdu zirenean eta jarrai dezakegu 19. mendearekin industrializazioaren ondorioz sortu zen, eratu zen jendartea eta euskara prestigiatzeko plangintzarik ez egotea. Edo jarrai dezakegu historia garaikidari begiratu frankismoak ekarritako 40 urteko diktadura. Horiek dira batzuk bakarrik, gure hizkuntza gutxitua izatearen arrazoi. Ekartzen dut ona, horrela, badirudi euskara gutxitua izan dela betidanik. Eta ez da horrela izan, baizik eta ondorio politiko-sozial batzuk ekarri dute gure hizkuntza gutxitua izatera, argi gera dadila. Eta filologoa bezala esan behar dut hizkuntza komunikatzeko tresna den heinean, kosmobizio eta kultura baten adierazgarria ere badela, barkatu idazu Alderdi Popularreko bozeramailea. Beraz, komunikatzeko tresna bai, baina baita kultura baten kosmobizioa adierazten digu hizkuntza batek. Eta horrela ere egiten du euskarak. Eta bagara herritarrok, ardura bat baino gehiago daukagunok, egoerak noski arduratzen gaitu, baina baita gure hizkuntzaren bizirautea eta gure hizkuntzaren erabilera bera. Horregaitik ekarri dugu mozio hau ona, ardura bat daukagulako, organoetan, udal organoetan egiten den erabileraren inguruan. Uste dugu, kasu honetan ere, esan dugun bezala mozioan, zinegotzion, hezkuntza eskubidea errespetatu behar dela eta begirunea edo begirune handiagoarekin begiratu behar zaiola euskararen erabilerari. Guri ere jatea gustatzen zaigu, bai, jatea ere gustatzen zaigu, baina batzuei gustatzen zaigu menua euskaraz irakurtzea eta uste dugu horretarako eskubidea ere badaukagula. Eskerrik asko. Bai, Elortza jauna. Lehen nire testuaren zati handi bat azkarregi irakurriot eta orain astiroko joango naiz ulertzeko, baina entzundakoaren arira aitortu behar diot Bilduko zinegotzi Andreari, historikoki behar bada arrazoi asko izango dituela, baina kosmobizioari dagokionez nik ez nuen termino hau ezagutzen, datorren osoko bilkurarako aztertuko dut, ez dakidalako zer esan nahi duen. Lehen esan bezala, badago zerbait garrantzitsua dena eta ezin izan dut azpimarratu. Euskararen etsaia izan albadin bada, edo dozein hizkuntza gutxituren etsaia, ez da alderdi bat, ez da presio talde bat edo erakunde bat. Kasu honetan, Euskal Herrian, etsaia handia, etsaia esan badaiteke,
drama demografikoa da, eta instituzio bakar baten errua ere, ezta? Eta beste realitate batzu gure eskuetan ez daudenak, globalizazioa, sare sozialak, interneta, ikusentzunezko plataformak, hori da kontua. Eta ez dut esan nahi izan, ez duzenik eskubiderik gauzak euskaraz irakurtzeko edo izateko, baina nik uste dut ez dela mozio baten ekartzeko modukoa, telefono dei batekin konpon daitekelako edo email batekin. Eskerrik asko. Bueno, pasamos, por lo tanto, a votar. Bozkatu egingo dugu. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrako bozka. Partido Socialista Euskadiko Ezkerra EAJ. Eta abstentziorik. ¿Es en contra? Vale. Es que habéis bajado la mano y no sabía. Eskua jaitsi duzu eta ez nekien. Beraz, hurrengo moziora goaz. 150. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa, gordailu, itzulketa eta itzulera sistema sustatzea. Andrea. Lehenengo mozio irakurriko dut eta gero EH Bilduk emendakin bat aurkeztu nahi du, onartuko duguna. Ondo, mozio irakurriko dut, bai. Gordailu itzulketa eta itzulera sistema sustatzea, GIIS. Udalerrian kontsumiten ditugun ontzi asko ez dira bide publikoan jarririk dauden birziklatze edukiontzietara botatzen, eta kasurik onenean sakarrontzietara joaten dira. Edo zuzenean kaleetan eta parkeetan bertan behera botata uzten dira. Kasu batean zein bestean ontzi horiek udaleko garbik eta zerbitzua jaso behar dituzte. Horrek ematen duen zikinkeria iruditik haragoko gainkostua eraginez. Inguruko ontzien abandonu masibo horrekin amaitzeko eta ontzi horien 80% berrerabiltzea eta birziklatzea erdieste aldera, azkenin urteetan munduko 14 herrialde eta eskualdek latak eta botilak dendetara itzultzaren aldeko legeak egin dituzte. Eskema horrek gordailu itzulketa itzulera sistema izenaz ere ezagutzen dena, edo GIIS, nabarmenki handitu du ontzien birziklatze indizea, eta aipatu den sistema hori izugarri arrakastatsu izan da ezarri den herrialde eta eskualdetan. GIISen abantaila sozialak ingurumenekoak eta ekonomikoak hainbat azterlanek bermatzen dituzte. Bai nazioan, bai nazioartean, eta sistema hori gainera bateragarria da udaleko hondakinak kudeatzeko sistema guztiekin. Izan ere, zer hondakinak kudeaketa ereduaren barruan sartzen da, ekonomia zirkularra sustatzen du, eta udalari aurrezpena ekarriko dio zaborren bilketa, tratamendu eta garbiketa alorretan. Gainera, egungo sistema ez da bidezkoa udalerriekin. Izan ere, ontziratzaiek edukiontzi horian berdean edo urdinean dauden ontziengatik bakarrik ordaintzen dute. Merkaturatzen dituzten ontzi guztiengatik ordaindu beharrean legeak agindu bezala. Udalak GIIS sustaturik honako hau lortuko genituzke. Bat, kontzientzia gutxien duten herritarrei modu aktiboan parte hartzera eta kontzientziatzera bultzatzea. Arian euren jokabidetan ohitura osasungarriagoak ezar ditzaten xedez. 2. Udalerriarentzako baliabideak askatzea albidetzea. Ontzi horien legezko arduradunek ontzi horien ardura hartzeko legezko egin beharra betetzen duten aldi beran. 3. Gure lurraldean ontziak modu masiban ustea konponduko duten ekonomia berdeko lanposten sorrera sustatzea. 4. Kale eta parke garbiago ez gozatzea gure udalerritan kalea garbitzeko hainbeste baliabide eta denbora behar izan gabe. 5. Klima aldaketaren aurka borrokatzen eta gure ingurumena babesten laguntzea. Hori dela eta etorkizun iraunkorrarekin konprometiturik dagoen udalerri gisa, Elkarrekin Podemosek honako erabaki proposamena aurkezten dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. 1. Udalerri honek hondakinak murrizteko jarduera garatzeko, hondakinak ahalik eta gehien berreskuratzeko eta herritarrak eta merkataritza eta ekonomia eragileak sentsibilizatzeko duen konpromisoa sendotzea, kutsadura prebenitzeko helburu horiek lortzen laguntzeko, baliabideak agortzea eta klima aldaketa saihesteko, banaketa eta kontsumoa arduratsua sustatuz aldi berean. 2. Trantsizio ekologikoaren eta erronka demografikoaren ministerioari eta diputatuen kongresuari proposatzea, bai eta Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailari ere, beren eskumenak erabiliz estatuko eta autonomia erkidegoko araudiaren barruan, urrenez urren, sistema orokor gisa. Gehien kontsumitzen diren edarien ontzietarako gordailu itzulketa eta itzulera sistema sar dezatela. Eta aldi berean ontzi berrerabilgarriak eta hondakinak murriztera bideratutako neurria sustatzea.
Hiru, hondakinei eta lurzoru kutsatuei buruzko estatuko lege aurreproiektuak esparru egokia defini dezala eskatzea. Ontzien hondakinak murrizteko eta berrerabiltzeko eta itzulera sistema ezar dadila derrigorrezkotzat gehien kontsumitzen diren edarien ontzietarako eta ekoizlearen erantzukizun edatuaren irizpea aplika dadila. Lau, lehen urrats gisa ontziak kudeatzeko eredu aldatzea eskatzea, ontziak itzultzeko sistema garatuz, ontzi jakin batzuk kudeatzeko sistema orokor gisa. Eta bost, mozio hau Eusko Jaurlaritzaren ekonomia garapen, iraunkortasun eta ingurumen sailei, turismo, merkataritza eta kontsumo sailari eta trantsizio ekologikoaren eta erronka demografikoaren ministerioari helaraztea. Orain EH Bilduk aurkez dezala emendakina. Bai, Karolinak esan duen bezala, transakzional bat aurkeztu nahi dugu. Akordioan honako puntu bat gehitzea gustatuko litzaiguke. Seigarren puntua izango litzateke erdian bertan sistema piloto hau abiatzeko proposamena eramango da hondakinen forora bertan aztertu dezaten. Itxaso Maseda, bai. No sé si tienes una copia. Ez dakit kopiaren bat baduzu, Itxaso, talde guztiei pasatzeko eta idazkaritzari ere pasatzeko. Sí. Procedo. Bueno, en principio, hoy traemos... Barkatu, se ha presentado la transacción. Transakzionala aurkeztu da eta komentatu den arren, nik uste dut talde proposatzaileari planteatu behar zaiola, Elkarrekin Podemosik kasu honetan, onartzen duen edo ez. Onartzen duzue? Bai. Orain, defentsara pasako gara. Mozioaren defentsa, transakzional hori barne hartuta, segarren puntu hori barne hartuta. Udal honetara daukagu mozio hau, estatu guztiko udaletxeetan aurkeztu den bezala. Birziklapen industrietako enpresek, sindikatuek eta kontsumitzaileen elkarteak batu zaizkigu ontzien bilketa sistemaren harira. Ez delako ondo batzen eta birziklatzen. Mozio honen helburua da guztion borondatea batzea. Zertarako? Estatu mailan GIIS sistema ezartzeko. Hau da, gordaigi itzulketa eta itzulera sistema sustatzea. Ontziak ahalik eta gehien birziklatzeko eta bilketa indizeak areagotzeko. Zero hondakinaren helburua lortzea lehenengo etapa litzateke, gero eta hondakin gutxiago sortzeko. Eta gainera, ontzien itzulketa sistema bat sortzeko. 80ko hamarkadan egiten genuen bezala, dendara bueltatzen genuen. Ez da denbora luzan erabili eta gaur egun munduko 40 eskualde baino gehiagotan erabiltzen da. Alemanian ez egiten da, herrialde eskandinaboetan, Kalifornian bertan ere, edo New York hirian. Zuek ideia bat egiteko, Alemaniak GIIS sistemarekin 98,8% birziklatzen du. Espainiar estatuan, OSIG edo edukiontzi hori urdin eta berdeen sistema jarraitzen du oraindik. Baina gainerako gauzekin zer gertatzen da. Egunero gure herrialdean abandonatu, erre eta bar egiten dira 18 milioi ontzi. Gaur egungo sistema gainera ez da bidezkoa. Enbasadoreek edukiontzi horira doazenengatik bakarrik ordaintzen dute eta gainerakoak ez dira kontuan hartzen. Eta gero nork ordaintzen du herritarrek hondakinen gaineko zergen bitartez. Eta gainera ez da Europako irizpide bat betetzen. Kontaminatzen duenak ordaintzen du. Hori ez da betetzen eta gainera ez da jasangarria. Egoera honek indize txarrek eta Europako estatuko zein autonomia erkidegoetako hondakin arloko araudia betez direla kontutan hartuta, sistema honen aldegi nahi dugu. Eta eskudunei eskatu nahi diegu legeria lantzeko.
eta konpromisoa erakusteko udalerri honen partetik gutxiago kutsatzeko, hondakinak murrizteko, lankidetzan aritzeko eta herritarrak sentsibilizatzeko. Eta horrela helburu hauek lortzeko. Baliabideak ez bukatzeko eta klima aldaketari aurre egiteko. Kontsumo arduratsua eginez. Ontzien eta hondakinen legearen arabera, biltegi sistemak eta itzulketa sistemak derrigorrezkoak izan beharko lirateke ontzien kudeaketarako, baina ontzien sektorearen interesagatik ez dira aurrera eraman. Blokeo hori alde batera utzi behar dugu, ezinbestekoa da. Eta gainera oso txarra da bestela ingurumenerako. Presasko kontua da. Beste sistema bat behar dugu, beste itzulketa sistema bat. Udal honetan indarrak batu ditzakegu, estatu guztieko udaletara batu eta legeria aldatu aipatutako guztia posible egiteko. Berdeen arteko garaipena lortzeko, udalerria garbiago egoteko eta era berean ontzien arduratsuak, ekoizleek bete beharrak betetzeko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Mila esker. Bueno, creo que todos los grupos que estamos aquí... Bueno, nik uste hemen gauden talde guztiek osoko bilkura honetan adierazi izan dugula, klima aldaketaren aurkako borrokan jarraitu behar dugula eta ingurumena babestu behar dugula. Beraz, beharrezkoa eta egokia iruditzen zaigu hau bezalako ekintzak sustatzea. Eta sistema hau, zalantzarik gabe, norabide berean doa. Elkarrekin Podemosek mozio honetan kezka bat agertu du eta partekatzen dugu, eta badakigu udalerriaz haratago doala, baina kasu honetan eskaerak daude udalaz gaindiko erakundentzat, Eusko Jaurlaritza, Espainiako Gobernua, eta normala dala egitea, beharrezkoa delako udalaz gaindiko esparru bat lantzea politikarloan. Eta hau egiten ari da arestian aipatutako administrazioen partetik. Espainiako Gobernuaren kasuan, Espainiako ekonomia zirkularraren estrategia onetsi da, bertan neurri garrantzitsuak bildu dira, plastikozko ontzi, erabilera bakarreko plastikozko ontzien erregimen esate baterako, eta hori guztia ekonomia zirkularra bultzatzeko, eta gero eta hondakin gutxiago sortzen jarraitzeko garapen jasangarrirako helburuak Agenda 2030 daudenak errespetatuz. Konpromisoa badago. EAJ eta PSren arteko akordioan badago, bertan esaten da ekonomia zirkularra klima aldaketaren aurkako legearen parte izan behar dela, eta zirriborroa aldatu egin behar da denbora honetan zehar idatzi zenetik aldaketak sartu dira Europatik. Transponitu beharrekoak eta islatu beharrekoak. Eta aldundi guztiei ere eraman behar diegu. P-Group foru tresnaren bitartez. Zalantzarik gabe, mozioan esan bezala, tokiko administrazio mailan egin beharreko ekimenak komunak izan behar dira, esparru partekatu baten baitan aurrera eraman behar ditugu, eta horretan lanean ari gara modu nekaezinean. Eusko Jaurlaritzan zein Espainiako Gobernuan. Ziur gaude bi gobernuen konpromisoa islatuko duten araudiak egongo direla eta tresnak izango ditugula, garapen jasangarrien aurrera egiteko, eta jarduketa ildoak ezarriko direla instituzio bakoitzarentzako. Eta bereziki udaletarako, hondakin kopura murrizteko eta gehiago birziklatzeko. Interesgarria iruditzen zaigu, baina eztabaida hau hondakinen forora eramatea, eta interesa badugu ere ez dugu mozio honen alde egingo administrazio batzu jadorretan lanean daudelako. Eta badakizue hori Espainiako Gobernuaren parte direlako. Bai, Basida Andrea. Bai. Beharko dugu Elkarrekin Podemosek bide zuzenagoak dauzkala estatuko gobernuari gauzak eskatzeko. Iritzia sortzea bada, mozio honen asmoa, gure ustez, gehiago ekar daiteke gure udalerriko errealitatera. Egia esateko ez gara gu estatuko gobernuari gauzak eskatzeko oso aldekoak. Gehiago nahiko genituzke guk geuk gure arazo eta konponbideak egikaritzea inolako menpekotasunik gabe, baina tira. Gauzatxo bat, eskari egiteko aldundia ahaztu zaigu eta baita udalak berak eta hortik dator gure proposamena.
EH Bildun ere kezkatuta gaude egun daukagun birziklapen kudeaketarekin eta bat egiten dugu Podemosek egindako irakurketarekin. Actualmente la gestión de los envases la realiza... Gaur egun ontzien kudeaketa Ecoembes enpresak egiten du, kudeaketa sistema integratuaren bitartez, eta nola egiten du, edukiontzietatik ontzia jasotzen dituzte. Udalak eduki hori planta batera eramaten du kudeatzeko, eta Ecoembesek eskaintzen dio zerbitzua udalari doan, jasotako materialaren pisuaren arabera. Ekoizleak planta horietara doaz, eta erosten dituzte ontziak berrerabiltzeko. Hau da, zenbat eta ontzi gehiago, orduan eta diru gehiago Ecoembesek. Eta, hain zuzen ere, Txangin Market nazioarteko erakundeak salatu egin du horren harira Ecoembes. Eta zer gertatzen da bidean, kalean edo dena delakoan geratzen diren ontziekin? Enpresa hau ez da ontzi horietaz arduratzen, eta beraz, hondakin horiek incineradoretan edo zabortegietan buka dezakete birziklatuak izan gabe. Izan diote gobernuz kanpoko nazioarteko hainbat erakunde ekologista berziklatze sistema honi. Konbentzituta gaude gure hondakinak kudeatzeko modu hobeak badaudela. Europako zenbait herrialderen ereduak ezagutuak kasu. Izan ere, Ecoembes bezalako enpresak eta Ecoembes zehazki, hondakinen kudeaketaz negozioa egiten dute. Zenbat eta ontzi gehiago egon erabili eta botako direnak, orduan eta diru sarrerak handiagoak izango ditu. Ecoembes bultzatzen duen eredua eta udal hau eredu horren partaide da, zalantzan jartzen ari da. Txangin Market erakundea 15 herrialdetako erakundez osatutako erakundea Ecoembes benetako erreziklaiaren kontrako lobby dela esan digu. Bere atzean, Ecoembes atzean, ontzi hondakin sortzaile handienak daude. Por ejemplo, Bimbo, Pascual, Campofrío, Coca-Cola, Colgate, Danone, Henkel, L'Oreal, Nestlé y PepsiCo. Pero también los que fabrican... Baina plastikozko ontziak egiten dituztenak ere badaude bertan, Tetra Pak, Hispania, Ciclopaste eta Ecoacero. Eta bukatzeko supermerkatuak Alcampo, Carrefour, Dia, El Corte Inglés, Mercadona y Spar. Egiten ari dela leporatzen diote, hau da, berde eta berziklaiaren aldeko itxura publikoa eman benetan arazoaren sortzaile denari. Arrazoi nahikoak beste sistema batzuekin saiakerak egiten hasteko. Hondakinen kudeaketa gai serioa dela deritzogu gure jendeartearen kalitatean eta ongizatean eragin zuzena daukana. Ezin da enpresa pribatu baten negozioan oinarritu. Getxoko udal gobernuari ausarta izan dadila eskatzen diogu metodo eta formula berriak herrian ezartzeko eta aurrera pausuak eman ditzala ahalik eta birziklapen tasarik altuena lor dezagun. Vale, eskerrik asko. Bai, González del Valle Andrea. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, alkateorde Anderea. Getxoko alderdi popularrari kezkatzen dio, benetan oso kezkatuta dago ingurumenaren hobekuntzarekin eta kalitatearekin. Horregatik uste dugu beharrezkoa dela zentzu horretan neurriak hartzea gure udalerriaren onurarako eta jakin badakigu aurrera egin behar dugula birziklapenaren bidean. Ez 180%ra heldu arte, baizik eta 100%ra heldu arte gure hondakinetan 0 tasa lortzeko, hau da, hondakinik ez sortzeko. Getxoko garbiketari dagokionez botillak, latak eta denetarik ikusi dugu parkeetan eta bestelako espazio publikoetan gure udalerrian. Eta ezin gara horrela geratu, ezin dugu zikintasun hori euki. Nik uste dut, eufemismoak ez direla erabili behar, horrela ez delako herritargoa laguntzen jokabide zibikoagoak izan ditzaten. Gauzak bere izenarekin aipatu behar dira eta egoera negatibo hori ezin dugu eskutatu. Zikintasuna eskutatzea ez da konponbidea. Guztiz kontrakoa. Gerta daiteke larriagotzea
ez delako bat ere gauza utzala, eta oso garrantzitsua da horren aurrean zerbait egitea. Parte hartze handiagoa sustatu behar dugu herritarren artean. Hala, berrerabileraren inguruan, beira berrerabiltzearen inguruan, ez da aurre ikusten zer egingo den ontziak berriz itzultzeko. Izan ere, udalerriko askok ez dute ezagutzen dirua itzuliko litzaiekeela baldin eta ontzia itzultzen badute. Horrez gain, ez da sustatzen adibidez, oialesko poltsen erabilera, papera saihesteko, ogia erosterakoan, eta hori egunero egiten dugu. Eguneroko erosketa da. Horrez gain, ez da aipatzen aukera dagoela beirazko edukiontziak kentzeko bide publikotik, eta hori aipatzen dut, beira aipatu dudalako hasieran eta beiraren berrerabilpena aipatu dudalako. Nik uste dut hori guztiak beharrezkoak direla eta ez direla aipatzen. Hirugarrenik eta azkenik aipatu beharra dago zuek estamentu desberdinetara eraman nahi duzuela proposamena ministeriora, Eusko Jaurlaritzara eta nire galdera zera da. Zergatik ez zarete harremanetan jarri erakunde horiekin? Zuek zaudete gobernuan, Espainiako gobernuan, eta horregatik zuek idazten dituzue lege aurreproiektuak eta horiek betearazi behar dira gero udalerri guztietan, Espainian. Hala, Getxoko udalak ezin ditu beste eskumen batzuk inbaditu. Besterik gabe, bere eskumenekoa dena bete behar du. Hala, akordio proposamenaren 3. puntuan, hauze esaten duzue, bai, eskatzea, lege aurreproiektua, estatuko aurreproiektua, are gehiago zehazteko esparrua ontzien birziklapena areagotzeko. Estatu mailakoa bada ez da udal eskumenekoa. Horregatik, Alderdi Popularretik, Elkarrekin Podemosi PSeri eskatzen diegu ministerioari eskatzeko beharrezko neurriak garatzeko eta esartzeko horrela SDDR esartzeko eta bien jartzeko eta hori instalatu alizateko gure udalerrian. Eta gauza bera eskatzen diote EAJari. EAJak duelako Eusko Jaurlaritzaren eskumena eta gobernua. Ahalik eta lasterren esarri behar dituzten neurriak sistema hori esartzeko. Izan ere, hobe da ahalik eta lasterren esartzea gure udalerrian hori esartzeko eta gure ekarpena egiteko ingurumenaren kalitatean. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Ez delako gure eskumenekoa. Ez egulako interesatzen baizik eta ez delako gure eskumen eremukoa. Mila esker. Zentratuko naiz, gai batean, iritzi asko eman dira, baina mozioaren inguruan hitz egin beharrean denetarik hitz egin dugu, ez gara edukian zentratu. Proposatzen denaren eskala neurtzea oso garrantzitsua da. Hori lehenik eta behin. Printzipioekin eta filosofia horrekin ados gaude, begibistakoa da, eta askotan eta luze lan egin dugu horretan. Eta EH Bildurekin adostu genuen eta sozialistekin ere bai. Gobernuan ez egon arren, haiekin ere adostasuna lortu genuen. Hirugarrenik, proposamenaren partez da udal honen eskumena. Gaia oso konplexua da, eta harago doa. Udalaz harago doa. Nola ez, hori argi dago, eta moziora jotzen badut, esan beharra daukat proposamenean eskatzen dela trantsizio ekologikoko ministerioari, diputatuen kongresuari eta Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailari eskatzeko, araudietan gehitzeko 3 oinarrizko kontu hauek. Ezartzea, sistema hori, derrigorrezko sistema gisa. Gehien kontsumitzen diren edarien ontzietarako. Berrerabil daitezkeen ontzien berrerabilpena eta bestelako neurriak hondakinak murrizteko. Eta lege aurreproiektuak, hondakinena eta lurzoru kutsatuena, lege horrek esartzea esparru egokia eta produktorearen erantzukizun zabalagoko irizpidea gehitzeko. Hori eskatzen da. Agian orain ez duzu ulertuko esango dudana. Gaia agian ez da hain simplea. Ez da, ematen duena bezain simplea. Beraz, nahazten dira eskaera gure ustez eta jakin badakigu, ados gaudela oinarrietan eta printzipioetan eta irizpideetan eta nola ez, elgaitezkela adostasunera eta sistema hori SSDR egokia da ontzi batzuentzat. Hori ez dugu zelantzan jartzen, baina guk uste dugu nahazten direla eskaerak. Eskatzen da kontzeptuak
arautzeko, adibidez produktorearen erantzukizun zabalagoa, eta metodo bat esartzeko eskatzen da ontzi zehatz batzuetarako. Beraz, eskala horretaz ari nahi, lege bat da, eta badaude kontzeptu juridikoak, estaldura bat emateko ontzi batzuei, eta esaten dugu zein den erabili beharreko sistema ontzi zehatz batzuentzat. Arraroa da. Testua ikusita, hondakinen eta lurzoru kutsatuen lege aurreproiektuari dagokionez zalantzak ditugu. Zuek uste duzu ez duela behar bezala jasotzen lege aurreproiektu horrek ontzi horien murrizketa? Barne hartuta gehien kontsumitzen diren edarien ontziak? Zuen taldea gobernuan dago eta ezaudete ados lege horrekin? Legeak dagoeneko sartzen ditu irizpideak ontzi horietarako. Eta oso gai konplexua dau. Eta horren aurrean, legea izapidetzen den une honetan, uste duzu benetan udarak bere jarrera adierazi behar duela gai hauetan, guk uste dugu ez dela unea ez talekua ere proposamen hauek egiteko. Talde bakoitzak ordezkaritza dauka Madrilen eta bertan egin behar ditu ekarpenak. Hau da, egin nahi dituen ekarpenak bertan egin behar ditu. Gai hau kudeatzeko eta ahalik eta hoberen kudeatzeko hondakin hauek, hiri hondakinak alegia. Hori guztia jorratzen da lege aurreproiektuan. Adibidez, 4. tituluan arautzen da produktorearen erantzukizun zabalagoa. Markatu, itotxeran naiz, opur bat edango dut, eta oraintxe jarraituko dut. Y el artículo 44, por ejemplo, recoge... 44. artikuluan jasotzen da birziklatutako botillak banatuta jasoko direla eta gainera teknikarik onenak erabiliko direla esaten da. SDDR ipatzen denean, esan beharra dago, kontzeptu hori dauden teknikak hobetzeko sistema bat dela, baina legeak ez du hori esaten du teknikarik onenak hautatu beharko direla eta horretara behartuko du. Horregatik guztiagatik nahastu direlako kontzeptuak eta batez ere kontuan hartuta ez gaudela ados gauza askorekin, aurka bozkatuko dugu, baina konpromiso hartzen dugu hondakinen foroan horren inguruan eztabaidatzeko. Bai, Uribe de la Espriella, Andrea. Bueno, lo primero que quiero decir es que... Lehenik eta behin, gustatuko litzaiguke, bai, hondakinen foroan jorratzea. Eskerrak eman nahi dizkigu EH Bilduri emendakina aurkezteagatik. Aktibatuta egongo balitz gai hauek bertan jorratu ahalko genituzke eta ez genituzke ekarri beharko osoko bilkura honetara mundu guztiak bere iritzia emateko. Saiatuko naiz apur bat erantzuten esandako guztiari. Lehenik eta behin, bai. Alderdi Popularrak, EAJ galdetu du eta bai, sozialistak erantzun du galdera horri. Badakigu zer egiten ari den Madrilen. Eta horregatik aurkeztu dugu bertan ere bai onartu egin da eta Sestaon ere bai aho batez onartu da. Koherentzia bat lortu nahi dugu, Sestaon alderdi berberak daude eta onartu egin da mozio berbera aho batez. Beraz bitxia da hemen ez onartzea, baina aurrerago gustatuko litzaiguke esatea gizarte eragileek horrelako mozioak eskatzen dituzte birziklapenaren inguruan. Eta guk uste dugu eskatzen dela alde bozkatzeko estatuan honen inguruan lan egiten ari da lege aurreproiektuetan, klima aldaketaren aurka, trantsizio energetikoaren eremuan eta birziklapenaren eremuan. Besterik gabe hori eskatzen dugu. Naiz eta ez den udalaren eskumena, pediatria zerbitzua eska genezake naiz eta ez den eskumena hemen jorra dezakegu eta beste instantzia batzuei eska diezaiekegu, naiz eta zaukagun eskumena. Adibidez, Bizkaibusen linea bat behar badugu eta hemen uste badugu beharrezkoa dela, hori hemen jorra dezakegu eta agian ez dago eskumena, baina beste erakunde batzuei eskatu aldiegu hori egiteko. Beraz, hori egin dugu oraingoan. Txanpon batzuk sartzeko aukera geneukan SDDR sistema horren alde naiz eta estatuan lantzen ari den. Gauzak, erakundetan, goitik bera edo betik gora hel daitezke eta guk tokiko mailan bultzada eman aldiogu. Carmenek esandakoaren ildotik, agenda 2030 daukagu eta garapen jasangarrirako helburuei dagokienez, esan beharra dago helburu horiek esaten dutela, badaudela gai asko helburu horietan eta instantzia guztietan lan egin behar dela. Ez bakarrik eragile guztiekin, baizik eta instantzia guztietan eta horrek barne hartzen du udal maila, udalak, alegia. Beraz, zentzu horretan, gure asmoak, helarazi nahi ditut. Denok gaude ados sistema honekin,
Eta horrek ez du esan nahi, keinurik egin behar ez dugunik, eta lanik egin behar ez dugunik udaletatik sistema hau behar bezala esartzeko arrakastatsua da. Ez da berria. Guk ez dugu berritasunik ekartzen, arrakastaz erabili izan da beste leku batzuetan, eta nahi duguna da hori burutzea. Guk uste dugu keinu guztiak direla garrantzitsuak eta aldaketa horiek egin ditzakegula hemendik. Besterik gabe hori eskatzen genuen apur bat aurrera egiteko ekonomia zirkularrerantz presionatu nahi genuen, baina beno. Foroan berriro ere jorratuko dugu gai hau, mila esker. Eskerrik asko. Bai, beste norbaite. Bai, González del Valle, Andrea. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko. Besterik gabe, zer esan nahi dut? Bai, ziurazki beste udalerri batzuetan aurkeztu du Elkarrekin Podemosek mozioa, baina berriz ere esan nahi dut, ez da bakarrik ez dela gure eskumena. Mozioan, ez da neurririk zehazten. Nik esan dudana bezalakoa, adibidez, sustatuko dugu Getxon denok oialesko poltsa erabiltzea ogi erosteko. Lehen egiten genuen bezala, 80ko hamarkadan eta aurrerago ere bai. Lehenago ere bai, hori egiten zen. Eta sustatu ekintza desberdinak eta jendeari helaraztea aukera desberdinak daudela eta jendea animatzea hori egitera. Hondakinak kendu nahi baditugu, egin behar dugun lehenengo gauza da, laguntzea horiek ez kontsumitzen eta horretarako neurri bat hori izango litzateke, adibidez, oialesko poltsa bat erabiltzea egunero, ogi erosteko. Hori izango litzateke aukera bat, muchas. Bai, Arregi jauna. Bueno, una matización, es que... Ñabardura bat, 54. artikuluak jasotzen du sistema hori. Legearen 54. artikuluak hori jasotzen du, ez dakit ezagutzen duzun, horregatik da paradoxikoa. Proposatzaileak zuek zaretek gobernuan eta bitxia da hemen aurkeztea sistema horren inguruko mozio bat. Ez da derrigorrezkotzat jasotzen, baina sistema hori dagoeneko dago jasota lege aurre proiektuan. Ziurazki ezin da izan esklusiboa ontzi motagatik, hori teknikoa da. Eta oso konplexua da, baina sistema gisa 54. artikuluak jasotzen du beren beregi. Eta Alderdi Popularrari gomendatzen diot 8. artikulua irakurtzea. Hondakinen hierarkia. Europar Batasunaren araudian eta legeetan hori jasotzen da, eta gomendatzen diot hori irakurtzea. Muy breve, no lo iba a comentar. Pero... Laburki, ez nuen ezer esango, baina gonbidatzen dut, okeres banago, erabili dituzu zure txanda guztiak, 2 txandak erabili dituzu hitz egiteko, dituzun 2 txandak agortu dituzu hitz egiteko, ados, bai, ados, aldeko boskak, mozioaren aldeko boskak, Elkarrekin Podemos, eta EH Bildu, aurkako boskak, EAJ, PNV, PS Euskadiko Eskerra eta Alderdi Popularra. Vale. Pasaríamos al siguiente. Beraz, urrengo puntura pasako gara orain. 141. puntura. 41, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa, elikagaien eredua aldatzea eta eskola jantokiak kudeatzea. Bai, amiba Andrea. Bai, eskerrik asko, eguren Andrea. Gaur egun, hezkuntza da inondik ere protagonista nagusia. Denbora gutxian, herritarren hainbat ekimen sortu izan dira, eta horrek, gure hezkuntza sistema ikuspuntu askotatik planteatzeko eskatzen digu. Besteak beste, eskola jantokien eredu aldatu beharra dago. Hala, eskola jantokien kudeaketa eredu benetan iraunkorra funtsezkoa da hainbat eta hainbat arrazoirengatik. Ondoko hauek aipatuko ditugu besteak beste. Lehenik, eredu horrek eragin zuzena du aurren osasunaren arloan. Jantokiak balio pedagogikoa duten hezkuntzagune bihurtzen ditu. Tokiko garapena sustatzen du eta eragin positiboa du saltoki txikietan eta tokiko nekazaritzan. Elikadura eskubide gisa lantzen du. Eta premia handiko elementua da bereziki egoera ahulean dauden familientzat. Eta familia eta lana bateragarri egitea ere errazten du. Aitzitik, eskola jantokiei dagokienez, Euskal Autonomia Erkidegoan gaur egun ezarririk dagoen egungo euskal ereduak gabezia ugari ditu, eta gabezia hori guztiak salatu dituzte, bai familiek, bai sektore horretako langilek. Ondorioz, egungo pandemia baliatu behar da paradigma aldaketa bultzatzeko. Non eskola jantokiek udalkudeak eta erabat publikoa izango baitute. Elikadura eredu osasuntsu eta eremunkor berri batean oinarrituta horregatik guztiagatik, Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamena aurkezten dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Getxoko udaleko osoko bilkurak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio premiaz berraktiba dezala legebiltzarrak 2019ko urriaren 24an aho batez hartutako akordioa.
eskola jantokien kudeaketaren egungo euskal ereduak behar dituen aldaketei buruzkoa. 2. Getxoko udaleko osoko bilkurak gobernu taldeari eskatzen dio bultza dezala datozen hilabeteetan kontuan hartzen den kasuan kasuko lanerako edo mahairako foroa. Getxoko eskola publikoetako jantokien elikadura eta kudeaketa eredua berregituratze aldera. Horretarako, modu koordinatuan implementatuko du hezkuntza komunitateko eragile guztiekin eta eskola jantokien eredu iraunkorraren defentsan espezializaturik dauden gizarte taldeekin. Uriarte jauna. Euren Andrea. Bueno, puntu honetan, Euskadiko Ezkerrak eta JPNV-ek ordezkapen zuzenketa bat aurkezten dugu. Lehen, osoko bilkuran hasieran banatu egin dugu eta irakurriko dut zuzenketa. Getxoko udaleko osoko bilkurak, udal gobernuko taldeari eskatzen dio lankidetzan jarrai dezala, bere eskumen barruan Eusko Legebiltzarrean 2019 urriaren 24an aho batez erabaki zen transakzio zuzenketaren edukia gauzatu ahal izateko. Entonces, Amibandereak hitza dauka eta berak esan behar du onartzen duen edo ez. Bai, kontuan hartuta proposamena jorratu dugula eta ikusita gure proposamenaren ildotik doala, onartu egingo dugu egindako proposamena. Ordezkapen emendakina. Ados, orain, jatorrizko testua gehi emendakina eztabaidatuko ditugu. Ordezkatzekoa denez, oraingo testua eztabaidatuko dugu eta orain Amibandereak dauka hitza. Bueno, tenemos esta propuesta plena. Proposamen hau ekartzen dugu osoko bilkurara. Orain dela urtebete, Eusko Legebiltzarrak akordio bat lortu zuen sistema bat adosteko. Berritzailea den eta dezentralizatua den kudeak eta bermatzeko eskola zentro publikoetan eta horien jantokietan. Hala, 4 hilabeteko epea ezarri zen araudia ezartzeko eta aldaketak egiteko jantokien sistema horretan. Eta eztabaida horretan alderdi guztiok adostu genuen berrikusi behar zela sistema eta hobetu behar zela. Hala, gure taldeak esan bezala, bai edo bai, behar dugu jantoki sistema hobea eta oraingo eredua aldatzea beharrezkoa da. Haurrentzat, ingurumenarentzat eta ekonomiarentzat. Guk defendatzen dugun ereduak harrotasuna erakutsi behar du, auzoetan oinarritu behar da eta erakutsi behar du herrialde honek eskaini dezakeen onena dela eta hori mantentzen dugu gaur egun. Gainera, hitz horiek indartuta daude, pandemiak premia asko utzi dituelako agerian. Irakasleek eta langile guztiek esaten dute premia horiek benetakoak direla. Izan ere, greba deitu dute. Gobernuak ez dituelako entzuten eta ez direlako kontuan hartzen bere premiak eta eskariak momentu honetan. Oraindik ere asko dago hobetzeke eta agian aurreko urtean jarri izan bagenu martxan eragina txikiagoa izango litzateke orain jantokietan. Horregatik nabarmendu nahi dugu akordio hori, alderdi politiko guztiok lortu genuelako eta hemen gaudelako denok. Hala, gobernu taldearen emendakina onartu dugu eta espero dugu orain konpromisoaren alde egitea aho bateko konpromiso honekin. Horregatik onartzen dugu. Hain zuzen ere, espiritu berbera mantendu nahi dugulako, Eusko Legebiltzarreko berbera eta nahi duguna da alderdiok babeste ahalik eta lasterren indarrean sartzea. Soiek gauza onak ekarriko dizkigu, bai guri, bai zentro publikoei eta udalerriei. Haiek nahi dutena da, erakundeek alduten guztia egitea. Bere egoera hobetzeko eta gure eskuetan dago. Gainera, eredu jasangarria defendatzen dugu eta egungo elikadura sistema hobetzen duena. Hala, zerbitzu publikoak defendatzen ditugu gardentasuna eta kontrol handiagoa. Sektoreko eragileekin koordinatutakoa. Mila esker. Díaz Andrea. Mila esker. Posten gaitu osoko bilkura honetan islatzea Legebiltzarreko eztabaidan izandako adostasuna, beraz eskerrik asko Elkarrekin Podemos transakzionala onartzearren. Izan ere gure helburua Eusko Legebiltzarrean gai honen inguruan izandako adostasuna islatzea da. Guk uste dugu landu nahi dugun ildoa egokia dela, adostasuna oinarri duela eta hezkuntza komunitatearen partaidetza dugu. Eta baita zentroena ere haien ezagutza jar dezaketelako. Azken finean, Euskadiko Alderdi Sozialistatik uste dugu eredu honek autonomia ematen diela zentro guztiei, moduz dezentralizatuan jarduteko,
eta edozein eredutan elikaduraren arloko segurtasuna bermatzeko eta gainera elikaduraren kalitatea mantentzeko eta lan baldintza egokiak bertako langileentzako. Esan bezala, eredu hau gardena da, lehia askeari mesede egiten dio eredu, hobea da, benetan garrantzitsua den zerbitzu baterako. Eskerrik asko. Bai, Rodriguez jauna. Bai, bueno, eztabaida zaharra da, ez da nik gogoan daukat, Dani Maestu parlamentarioia pangaz hitz egiten legebiltzarrean. Aspaldi ekarri genuen antzeko proposamen bat, baina guri kezkatzen gaituena da beti gauz zain eta ber nork egingo duen zerbait eta zein eskumena den. Nik gogora ekarri nahi dut, hemen eskola ereduen aldaketarekin hainbat herri ibiliziela, eta horietariko bat Larrabetxu izan zen. Larrabetxuk ez zuen ezertara itxaron. Larrabetxu egin zuen eredu propio bat, Larrabetxun egiten ziren bazkariak, Larrabetxuko ekoizleek ekoiztutako produktuekin, Larrabetxuko saltzaileek egindako produktuekin, eta Larrabetxuko langileek egiten zituzten Larrabetxuko umeen bazkariak. Hori da, guri gustatzen zaigun eredua. Azken finean, eskola jantokiak, eta horretan ematen da, denak ados gaudela, ez dira umeak elikatzeko toki batzuk, horretarako badauz beste leku batzuk. Eskola jantokiak dira umeak ezitzeko, eta umeak ezit ditzakegu elikadura osasuntzuan, elikadura zauketaren kontra, elikadura arduratzuan, kontsumo arduratzuan, elikatu ditzakegu tokiko ekonomiaren begirunean eta tokiko ekoizle zailtzaileen begirunean, eta aldi berean eredu aldatuz bertoko langilei edo beste eredu batzuk eman ditzakegu ere zentzu horretan. Beraz, onartu behar dugu mozioa gehiago gustatzen zitzaigula zuzenketa gabe, hori ez dugu gezurrik izango. Batez bez, zuzenketa horretan jartzen direnean horrelako kolektiaz, en el ámbito de sus competencias, gehatzen gara, en el ámbito. Eta hori da gu kezkatzen gaituena. Baiezko bozka emateko asmoa genuen, eta baiezko bozka emango diogu, ez zuzenketa horrek egiten duenagatik, baizik eta naizta hasiera txarra izan, ez dakit ispiritu edo ispiren bat ikusi dugun, edo ispiren bat ikusi nahi dugun, ondoren gertatu diren interbentzio batzuekin. Orduan, konfidantza izpi bat eman nahi diogu sartutako zuzenketa horri. Onartzen badugu ere, gure konfidantza izpiak askotan geratzen direla betireku berdinean. Beraz, ea egia den jartzen garen horren inguruan eztabaidatzen hitz egiten edo hainbeste gustatzen zaigun proiektu pilotuak aurrera eramaten, eta eskola jantokien eredua aldatzen dugun, eta aldaketa horretan baloreak eta tokiko ekonomia eta tokiko ekoizle eta saltzaileak eta langileak kontuan hartzen ditugun. Eskerrik asko. Bai, Elorza jauna. Eskerrik asko, alkateorde Andrea. Zuek ere legebiltzarreko akordioaren emaitzen zain zaudete, ezta? 2019ko urriaren 24an eman zen erabaki hori, da bertan 4 hilabeteko epea eman zen hezkuntza sailetik analisi bat egiteko. Jantokia modu dezentralizatuan kudeatzeko, baina zain gaude. Ikusiko dugu zenbat egon behar dugun zain. Analisi horretan zer bermatu behar da, zerbitzu publiko gisa mantentzea eta haien kudeaketa zentroetatik egitea modu bideragarrian teknikoki, juridikoki eta administratiboki tokiko administrazioekin lankidetzan. 4 hilabeteko epe horretan, sektoreko eragilek eta hezkuntza sailak informazio prozesu bat egin beharko lukete, azaltzeko zein baldintza tekniko sartuko diren kontratazio pleguetan. Babes handiena lortzeko. Eusko Legebiltzarrak Eusko Jaurlaritzari eskatu behar zion epe hori garotakoan araudi berri bat onesteko 2020-2021 ikasturterako, 2020ko urri amaieran gaudeia da. Hezkuntza komunitatearekin kontsultatuta, horrela zerbitzuaren segurtasuna eta kalitatea eta langileen baldintzak bermatzeko. Esan bezala,
Carmelo Barrio legebiltzarkideak hobekuntzak eskatu zituen eta hori landu beharra dago. Bestalde, ikusi behar da nok ordainduko duen. Eta nola? Bekasko egon daitezke, baina erabiltzaileak azken finean aurra dira eta aurrena gurasook ordaintzen dugu. Eta ezarri nahi dugun eredua antza askoz garestiago izango da. Orain duguna, baina askoz garestiagoa. Hobea bai, baina garestiago ere bai, ikusiko dugu nola ordaintzen den. Pero señora Mieva, el color del... Baina gobernu taldeak badu ezaugarri bat, ezagurro du. Bardin du zein zertaz ari garen, estiloa, egiteko modua berbera da. Eta laster esango digute. Horretan lanean ari direla, hori da gobernu taldearen mantra nagusia, eta gero kasunetan esaten dute lankidetzan jarrituko dugula. Aldatu dute erantzuna. Partaidetza oinarri duen lantalde batekin arituko direla diote, kasu honetan hezkuntza komunitatearekin. Etzait arraro egiten eta uste dut zueri ere ez, horixe da gure gobernu talde lan egiteko moduan. Egitea egin gabe, zerbait egiten ari direlako ideia saltzea eta gu hemen azterlan famatuen emaitzen zain gaude eta, bueno, baliteke pandemiarekin aitzakia izatea atzeratuta joateko kasunetan jantokiz ari gara, baina beste dozein gairen kasuan ere berdin gaude. Dena den benetan harrituta nago mozio osoko bilkura honetan ikusita ez interesgarri estelako. Eta gainera asola zaigu guraso bezala nien naiz aita, baina guraso bezala ardura zaigu. Baina uste dugu Eusko Jaurlaritzaren eta Legebiltzarren eskumeneko kontua direla. Interesgarria litzateke zuen kezkaren berri ematea Legebiltzarreko taldearen bitartez Gasteizen kontua berraktibatzeko. Zuen taldearen ekimena delako Legebiltzarran eta Eusko Jaurlaritzaren zain gaudelako azterlanak noiz amaituko zain. Horregatik eta ez beste arrazoi batengatik abstenitu egingo gara. Gracias. Bai, horren, Anderea, eskerrik asko. EAJaren izenean, argi daukagu elikagaien eredu aldatzeko eta eskola jantokiak kudeaketa hobetzeko eta indartzeko Eusko Jaurlaritzak konpromiso batzuk hartuta dauzkala publikoak, emendakin horretan ere ikusten dena, hori Eusko Legebiltzarrean onartu egin zena. Ez daukagu inolako dudarik Eusko Jaurlaritzak aurrera aterako ditula konpromiso horiek, eta udal gobernu barruan gaudenez eta udal gobernu moduan gure eskuetan dagoena, gure konpromisoa ere hemen hartzen dugu, gure eskuetan dagoena hildo horretatik jarraitzeko, hildo horretatik indartzeko, eta elkarlanean prest gaude aritzeko Eusko Jaurlaritzarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Amieba Andrea. Bai, eskerrik asko, Iguren Andrea. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkie talde guztiei, babesa emango, edozein delarik ere babesa emango dutelako, EH Bilduri esan nahi diot, ulertzen dugu zalantzak izatea. Emendakin hau zergatik onartu dugun, egia da aldaketa dela, baina arrazoi batengatik onartu dugu. Ulertzen dugu baita ere, erreferentzia gisa, Larrabetzu bezalako udalerriak izan behar ditugula, horrek eredu bezala balio digulako. Udalerri batzuk martxan jarri direla ikustea inoren zain egon gabe. Eusko Jaurlaritzak egiteko zain egon gabe. Eta esan bezala emendakin hau onartu dugu, gure mozioa bera osoagoa zen arren, eta hezkuntza espazio bezala kalifikatu nahi bagenituen ere jangela hauek, eta hurbileko ereduarekiko errespetu gisa banituen ere, onartu egin dugu bai emendakin hau gertxon martxan jar dadin. Elorza jaunari, Alderdi Popularrari esan nahi diot, bai guk ere kezka hori dugula, orain arte ez delako ezer egin, gobernu taldeak hobeto esan da Eusko Jaurlaritzak ez du ezer egin, eta hemen gauden alderdia gaude bertan. Baina, uste dugu, beharrezkoa zela aldaketa batzuk ikustea,
orain, baina aldaketa horiek orain martxan jartzeko lehenago egin behar ziren. Ez dira gertatu eta uste dugu nolabait bultzatu behar direla. Baina badiotzut, ulertzen du zure kezka. Eta zure sospetxak. Emendakina onartu dugu, gobernu taldeak berak emendakin honekin konpromiso hartzen duelako. Ez dakigu zer egingo du, ze eskumenekin, EH Bilduk esan bezala, baina zerbait badirudi egingo duela, edo konpromiso hartu duela. Eta badakigu zer gertatzen den, emendakina onartzen ez bada, kontrako bozka lortuko genuke, eta hortxe lehenengo aitzakia ez egiteko. Eta noski, gure taldeari esango diogu legebiltzarrean honekin aurrera jarraitzeko. Baina hemen eskumena badago, ea borondatea dagoen, horregatik emendakina onartu dugu. Orduan, bai. Rodríguez jauna. Bakarrik esatea guk Elkarrekin Podemosek agertu duen itxaropen espiritu horrekin ere bat egin nahi izan dugu, baina bai zehaztu nahi nuke gauza bat Alderdi Popularrak esan duena eta kezkatzen hauena benetan, dena nork ordainduko duen, babitu, Larrabetzun ordain zuten gurasoek Jaurlaritzak zigortu zituen eta zizkien inolako diru laguntzarik emoten. Baina benetan kezkatzen daudena da, beti kezkatzen gaitu diruan ondagoen arlo batzuei aipamen egiten diogunean, ez beste batzuei. Inork ez du galdetu nork ordainduko duen Ibai Azpiko tunela, superzurra edo dena dalakoa. Kasu honetan nik galdera bestera batera ingo nuke. Zergaitik izan daiteke merkeagoa, eta zein da merkeago horren kontzeptuaren edukia, zergaitik izan daiteke merkeagoa Getxoko jantoki batean jatea Indonesian arrantzatutako panga bat, amengo arrantzalek arrantzatutako papardo edo txitxarro bat baino. Hori da benetan kezkatu behar gaituen galdera, eta horri eman beharko genioke erantzuna. Segurazki, erantzuna emango bagenio horri, orduan, askoz be merkeagoara izango litzateke be, hemen proposatzen den eredua. Eta gainera, hobea. Orain bai. Pasamos a votar, por lo tanto. Bozkatu egingo dugu. Aldeko botoak. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE, Euskadiko Ezkerra. En kontra. Kontrako botoak, inorrez, abstentzioak. Alderdi Popularra. Eta goazen hurrengo puntora. Gai zerrendako azkenengo puntua. Udal taldeak aurkeztatuko mozioa, gardentasuna agenda instituzionaletan. Bai, Amieba Andrea. Eskerrik asko, Eiguren Andrea. Bueno. Aurtengo martxoan alarma egoera indarrean jarri ondoren, gaur egun bizi dugun pandemia dela eta udalaren ohiko funtzionamenduak eragin handia izan zuen bere eguneroko eginkizun eta arlo guztietan. Gauzak horrela, berbarako, ikusi genuen lehen udalaren webgunean normaltasunez argitaratzen zen informazioa, herritar guztiek tokiko informazioa eskuratu ahal izateko gune ikusgarrienetako bat izateagatik eguneratu gabe zegoela, eta horren bestez, interes orokorreko jardueren berri unean emateari utzi zitzaiola. Egoera horren adibide argia da alkatearen agenda instituzionala eguneratzeari utzi zaiola. Oraintxe bertan, jasota dagoen gauza bakarra 2020ko martxoan pandemia hasi zenean inguratuta geratu zen. Historiko bat da. Benetan latza izan den aldi horren hasieran, ulertu genuen hori normala zela aldi baterako, baliabideak berrantolatu eta jarduera berehala egin behar zela kontuan hartuta. Egoera horretara egokitzen joan garen hilabete batzuk igaro ondoren, ez dugu inolako justifikaziorik ikusten agenda honek utzik jarrai dezan herritarren begietara, eta are gutxiago, udaleko langile guztiek beren ohiko lanpostu eta zereginetara itzultzen direnean. Horrez gain, behin Jaurlaritzaren legegintzaldi plana ezagututa, ikusi dugu azpimarratzen den ardatz nagusietako bat, partaidetza eta gardentasuna direla, eta arlo horretan honako hauek azpimarratzen direla. Aldaketak bultzatze administrazio hurbilagoa, dinamikagoa eta eraginkorragoa izateko herritarren arreta arinduz, eta herritarrei kontuak ematea. Oraingoz helburu horiek zertan gauzatuko diren ez dakigunez, zenbait ideia eman nahi ditugu arlo honetan
aurrera egitaldera. Izan ere, kontuan izan nahi dugu erakunde autonomoek, presidenteek, behin baino gehiagotan aipatu dituztela interes orokorreko kolektiboekin eta abarrekin egindako bilerak, alkatearen agendaren hildo beretik doazenak. Hau da, beharrezkotzat jotzen dugu urrats bat harago joatea eta ahalik eta gehien hobetzen joatea legegintzaldiko planean proposatzen denari dagokionez. Gardentasun horren bidez herritarrei kontuak ematea. Horregatik guztiagatik Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamena aurkezten dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. 1. Alkatearen agenda instituzionalari zuzendutako udal webgunearen atala eguneraturik mantenduko da, bere eguneroko jardueraren berri eman ahal izateko. 2. Erakunde autonomo bakoitzaren eta udalarlo bakoitzaren atalean gune bat sartuko da, presidente bakoitzaren agenda instituzionala argitaratu ahal izateko, kasu bakoitzean aurreko puntuko helburu berarekin. Continuo mi... Jarraituko dut nire hitzaldiarekin. Mozioan esaten dugun bezala, ezin dugu alde batera utzi gardentasuna momentu historiko honetan, non gero eta garrantzitsuagoa den digitala dena, telematikoa dena, eta tresna berriak lanean egoteko, etxetik lan egiteko. Aukera izan behar dugu denok etxetik informazioa lortzeko, eta horregatik oso garrantzitsua da informazioa eguneratuago eta zainduago egotea. Hala, ulertu behar dugu izapide digitalen aroa heldu dela eta geratzeko heldu dela. Horregatik, herritarren esku jarri behar dugu webgunea benetako informazioarekin. Hala, EH Bilduk aurkeztutako mozioan esan bezala, ezin diogu birusari atzera egiten uzten. Eta horrela, zerbitzu publikoek ezin dute atzera egin eta ahal dugun gaitasun guztiarekin erabili behar ditugu une honetan. Ulertzen dugu, aurreko hilabeteetan zailtasunak egon direla eta birusaren eragina hain handia izan dela, non beharrezkoa izan den gauzak lehenestea eta horregatik gai batzuk alde batera utzi direla aldi baterako. Baina guk uste dugu garaia dela eta ordua dela kanpoan eta baztertuta geratu direnak berreskuratzeko. Orain ez da egoera berria eta pres gaude lehen egiten ziren gauzak berrabiarazteko. Adibide bat ikusi dugu eta oso argia da. Eta horregatik aurkeztu dugu mozio hau. Alkate anderearen agenda instituzionala da gai hori. Badago atal bat webgune guztietan informazio hori emateko, baina ez dakigu zergatik. Behin, baino gehiagotan bezala, ez daukagu informazio hori eguneratuta eta pentsatuko dugu azkenean oasi bat garela. Beste alkateek oso une zailak bizi izan dituzte hilabete hauetan. Eta udalbatzak egokitu egin dira. Baina, hala ere, eguneratu egin dute bere informazioa eta erakunde gardentasuna mantendu dute. Eta horri gehitu behar diogu beste erantzuleen eta arduradunen agenda instituzionala. Aurreko kulturetzeko artezkaritza batzarrean presidenteak esan zuen, bilerak egiten zituela elkarteekin eta agendan zeudela argitaratuta, baina ezin dugu aurkitu agenda hori webgunean naiz eta asko ikertu dugun. Agian ez da oso irisgarria. Edo besterik gabe, ez da informazio publikoa. Horregatik, eskatzen dugu gardentasun hori bermatzeko eta kontuak emateko. Legegintzaldi planean jasota dagoelako. Hau da, eguneratu behar da agenda instituzionala, alkate anderearena kasu honetan, eta gehitu beharko lirateke sail desberdinetako zinegotzi arduradunen agenda. Mila esker. Eskerrik asko. Aio jauna. Eskerrik asko. Mozio bat ekartzen du Elkarrekin Podemosek gaur. Agenda instituzionalen argitalpenari buruz. Eta hasteko esan behar dugu ados gaudela eguneraketa beharrarekin. Alkate anderearen agenda eguneratu behar da, baina uste dugu ulergarria dela egoera honetan eguneratuta ez egotea. Berak esandako argudioengatik pandemia egoeran gaudenez, martxotik ez da eguneratu eta guretzat ez da arraroa nabarmen aldatu izana bere agenda. Hau da, langileak, hori egiten duten langileak, beste gauza batzuetan murgilduta egon dira, baina 6 hilabete pasa dira eta bai, argitaratzeari ekin behar diogu berriro ere. Guretzat garrantzitsua da alkate anderearen agenda bertan egotea argitaratuta. Berak daukalako udalaren ordezkaritza, presidentea delako, udalbatzaren presidentea delako, ekitaldi publikoetako presidentea delako, gobernua zuzentzen duelako, eta bar. Baina ez dugu ulertzen zergatik iragazki berri hori jarri behar den, hau da, zergatik jarri behar den beste arduradunen agenda instituzionala, hain zuzen ere,
batzordeek horretarako balio dute, kontrolatzeko gobernuaren jarduera. Eta galderak egin daitezke batzordeetan, eta bilerei eta ekitaldiei buruzko zalantzak ere, batzorde horietan argi daitezke kontu horiek. Aldizka ematen da horren inguruko informazioa eta gainera edukia publikoa da, batzordeen edukia publikoa da. Gehiegi ez luzatzearren ez dakigu zergatik jarri behar den iragazki berri hori, askoz zabalagoa izan daitekeelako, baina guretzat ez derako operatiboa. Guretzat garrantzitsua eta egokia da gardentasunari dagokionez, publikoa izatea, alkate anderearen agenda. Hori da garrantzitsua, eta kasu honetan bada oso garrantzitsua berak eskumen asko dituelako. Eguneratu beharra dago eta gardentasuna bermatu behar dugu egoera gora bera eta gure indiziona mantendu beharko dugu. Horregatik guztiagatik asteritu egingo gara. Eskerrik asko. Bai, Bildosola jauna. Bueno, gu Podemosek aurkeztutako mozioak agerian uzten du udal gobernuaren jarrera herritarrekiko. Martxoan hasi zen egoera berezia eta ordundik agenda instituzionala utzi dago. Pentsatu nahi dugu egoera hori agenda eguneratzagetik dela. Larriagoa izango zen agenda eguneratzeko zer eginik ez izatea. Oingo eran, pandemia itzaki, ez dute zertan guztiz justifikatu behar egiten dutena, eta aurrera jo dezakete edozein moduan inork ezer esateko aukera izan gabe. Adibide, informazio batzordetan gertatu bezala, galdera gehiegi suertatzen badira, haserrea edo egonezina jasotzen dugu udal gobernuaren aldetik. Hori ez da biztanlegoak jaso behar duguna, ez orain, ez da inoiz. Aurre ikuspena berriro ere. Zaila bada ere, gauza txipi batzu aurre ikusi daitezke. Aurrekoan, Manuel Gaintza parkea irekitzen ikusi genuen alkatea. Ez dut uste parke baten irekia den gaineko tempoak edo oso zeek izango diren aurre ikusten. Horrelakoak iragartzeko almenik ez badute ez dakigu zer pentsatu. Are gehiago, egun berean galdera hori egin zuten Alderdi Popularrak batzordean. Podemosek eskatzen duen bezala, gardentasuna da hori bera. Agenda simple bat, 6 edo 8 hilabete eguneratu gabe daramana. Uste dugu ez dela asko eskatzea. Udal gobernuak transparentzia eta parte hartzea saldu du bera gara ikur, hala bedi. Badakigu arazo larriagoa ditugula gainean, baina gauza sinpletatik hasi gintezke. Pausu bat litzateke, azken finean, udal gobernuak konfiantzia eskatzen du bere diskurtsoan, hori logikoa delarik. Baina, era berean, zer egiten duten kontatzeko traba jartzen badizkigute, nola hartuko dute oposizioaz alde izatea. Beraz, Podemosen mozioaren alde bozkatuko dugu eta espero dugu hemendik eta aurrera udal gobernuak komunikazio garden eta ariago bat izatea, ez oposizioarekin bakarrik, herriarekin ere. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, González Zorrilla Lekerika, parkatu jauna. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate Andrea. Elkarrekin Podemosek mozio bat aurkezten du eta horretan 2 puntu eskatzen dituzte. Lehenengo puntuan eskatzen da berriz ere argitaratzeko alkate Andrearen agenda instituzionala eta bigarrenean arloetako eta erakunde autonomoetako presidenteen agendak argitaratzeko eskatzen da. Planteamendu berbera emango dugu. Sozialistek emandako argudiak eta bera erabiliko dugu. Ezin dugu alde bozkatuko. Puntu desberdinetan iritzi desberdinak ditugulako. Erabat ados gaude lehenengo puntuarekin, baina bigarrenean zalantzak ditugu. Guk ez dugu ondo ikusten. Hau da, 75.000 biztanle ditugu, eta beherantzagoaz, eta ez dugu uste nahitaezkoa denik argitaratzea beste arduradunen agendak. Sailetako presidenten edo erakunde autonomoetako presidenteen agendak argitaratzea guretzat ez da beharrezkoa, baina guretzat bada beharrezkoa alkate Andrearen agenda instituzionala argitaratzea. Kronologia horrekin ados gaude, ulertzen dugu, eta ados gaude, bai, martxoa, apirila, maiatza, oso hilabete gogorrak izan direla, eta arrazoiak bazeudela, agenda hori ez argitaratzeko, baina udatik hona guk uste dugu ez dagoela aitzakiarik. Eta hemen, sakonki hitz egingo dugu. Guretzat arazoa ez da agendarik ez egotea. Hori ez da kontu isolatu bat. Gure ikuspegitik,
Gero eta ohikoagoa da gardentasunaren okertzea gobernu taldearen aldetik eta ez gara ari webguneaz bakarrik. Alkate anderearen agenda daukagu edo hitzez hitz irakurtzen dut. Alkate anderearen eta zinegotzin bidaia kostuak. Esteka ezin da sakatu, ezin da ikusi eta azken eguneraketa 2017an egin zen. Eserrez horren inguruan. Badaude beste zehetasun batzuk, zerikusirik ez dutenak webgunearekin eta aipatu egin da, nire Eduardo Andradekideak aipatu du, Manuel Gaintza parkearen inaugurazioa, EH Bilduk aipatu egin du, data bat esan ziguten eta beste bat izan zen, eta beste adibide bat izan daiteke adibidez, BBKaren artearen ibilbidearen aurkezpena inaugurazioa egin zen Arte Ederretako museoarekin batera, areetan egin zen, Geltoki plazan eta guri bitxi iruditzen zaigu. Eta triste iruditzen zaigu, jakitea herritarrek eta oposizioko zinegotziok, eta esan nahi du zentzu honetan gobernua ez garen arren udala ere bagarela, oso tristea da inaugurazio horren berri edo horien berri izatea eta ekitaldi batzuen berri izatea erabideen bitartez. Hori oso tristea da. Batzuetan, sare sozialen bitartez daukagu horien berri egin direnean, dagoeneko egin direnean. Adibidez, Getxoko Ariumekin gardentasun guztiz eskasa egon zen. Eta ez zen bat ere gardena izan prozesua. Horregatik guztiagatik, puntu honetan ezin dugu alde bozkatu, ez gaudelako ados bigarren puntuarekin. Ez dugu uste beharrezkoa denik batzorden presidenteen agenda argitaratzea, baina begibistakoa da, alkate anderearen agenda argitaratu beharko litzatekeela eta berehala egin beharko dela hori. Mila esker. Galduroz Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate orde Andrea, eguerdian guztioi. Mozio joan aurrean abstenitu egingo gara. Eztabaida hau ez da berria, eta orain dela urtebete esandako berbera berresten dugu. Comienzo por trasladar, se cayó. Lehenik eta behin, abstenituko garela esan nahi dut eta azalduko dut zergatik elkarrekin Podemosi. Eskerrak eman nahi dizkiogu legegintzaldi planaren puntu batzuk idatzi dituztelako. Parte hartzeari eta gardentasunari buruzko puntua transkribatu dute. Esan dugu horretan ere bai, aurrera egiten jarraitzea kudeaketa eta parte hartze gardenean. 2019ko urrian berriz ere azaldu genuen gure jarrera. Hauteskundeetara aurkeztu ginen 2019an eta gure ideia zen gobernu irekia defendatzea. Konprometitutako erakunde bat izatea zen gure helburua eta hurbilagoa den harremana nahi genuen. Oinarrizko balorea da eta hala izango da etorkizunean ere. La transparencia es Gardentasuna gure oinarrizko balioetako bat da eta guretzat gure ibilbide horriaren funtsezko elementuetako bat da. Getxoko udalak gardentasun batasun bat dauka gobernu irekiko eta modernizazioko sailan oinarrituta dagoena. Eta horren helburua da udal jardueraren eta erakunde autonomoen jarduera bateratzea eta gardentasun printzipioenpean jardutea. Legezkotasuna betez esparru honetan. Eta datu irekiei dagokienez, informazioa eta publizitate gardenak bermatuko dira. 2008tik erakundea, gobernuz kanpoko erakundeak bermatzen du. Gardentasun, nazioarteko gardentasuna. Hori aztertu egin da, eta bikaina da gure emaitza. Gainera, webgunean, legeak eskatzen duena, baina informazio gehiago ematen dugu. Ez dugu argazki estatikoa nahi, egunean ebaluatu eta hobetzeko bidean gaude. Me remito a lo que trasladé ya. Dagoeneko esandakoa berretziko dut. Hasieratik genekien helburua esela argazki estetiko bat, baizik eta etengabe hobetzeko ekintza bat zela eta irekita gaude, berrikusi egingo dugu, edatuko dugu eta aldaketak egingo ditugu beharrezkoa bada. Eskerrak ematen dizkiogu elkarrekin Podemosi bere proposamenagatik, baina esan bezala abstenituko gara. Laster, berriz ere argitaratuko dugu alkate anderearen agenda instituzionala eta aurrera egiten jarraituko dugu gardentasunera
begira erakunde osoan horrela, gero eta gehiago hurbiltzeko herritarrei udal gobernua. Mila esker. Eskerrik asko. Bai. Bai, eskerrik asko. Bueno, EH Bilduri eskerrik asko alde egiteagatik, eta esan beharra dago baietz, denborak aurreikusi behar direla eta gauzak iragarri behar direla, naiz eta gero azken orduko aldaketak dauden, hori logikoa da eta denok ulertuko genuke. Horrela, EAJ-ari eta alderdi sozialistari eta alderdi popularrari erantzungo diet. Gauza bera aipatu dutelako. Eskatzen duguna da, alkate anderearen agenda argitaratzeko, baina beste hori eskatu dugu hobetzeko. Besterik gabe hobetzeko. Gardentasuna hobetzeko eta gobernu taldeak erakutsi du bere legegintzaldi planean kontuak eman behar dituela eta hori bermatzeko eskatzen dugu hori. Guk eskatzen dugu agenda argitaratzeko. Ez datu pertsonalik. Besterik gabe nahi dugu horien jarduera politikoaren berri emateko. Hori da nahi duguna. Alkate anderearen kasuan bezala zen nahi dugu, helaraztea, zer egiten duten zinegotziek ordezkaritza maila handia dutelako. Batzordeak eta artezkaritza batzarrak aipatu dira, baina hilean behin egiten dira. Eta bertan ez dira bilera guztiak eta ekitaldi guztiak aipatzen, eta askotan horren berri ematen da oposizioak eskatzen duelako. Eta horregatik aipatu dut kultur etxearen kasuan gertatu zena. Bidali ziguten edo esan ziguten agenda aztertzeko eta ez dugu aurkitu. Horregin lortu nahi duguna da informaziorik eza hori saihestea. Gardentasunagatik, gobernua onagatik eta gobernuak berak hori argitaratu zuen eta hori iragarri zuen bere legegintzaldi planean eta oso asmoneko esaldiak dira, baina hutsalak ez izatea nahiko genuke. Jarduera asko daude eta berriz ere esan nahi dut zuentzat nahikoa bada, hilean behin batzordeetan gaiak jorratzen ditugu eta jarduera guztiak jorratzea nahi baduzue, konpromiso eskasa ikusten dugu, baina eskerrak eman nahi dizkizuegu abstentzioa bozkatuko duzuelako eta espero dugu etorkizunean alkate anderearen agenda argitaratzeaz gain aukera izatea kontuak hobeto emateko. Mila esker. Asko. Beste norbaitek. Vale. Entonces pasamos a votar. Bozkatu egingo dugu. Bai, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrako bozkat. Adi, abstentziorik. Partido Popular, Partido Socialista Euskadiko Esquerra eta EAJ-PNV. Con esto pasaríamos... Galdezketara pasako gara, zinegotzien artean, ez daki baten bat badago. Gure taldetik, kezka bat helarazi nahi dizuegu. Gaur ikusi dugu ertzaintzak iragarri duela, gaur hasiko direla isunak jartzen alarma egoeraren argitalpen desberdinetan ezarritako neurriak errespetatzen ez dituzten pertsonei, eta ez dakit kalean bizi diren pertsonei isunik ez jartzeko modurik dagoen galdetu nahi dugu. Ezin diete isuna horregatik jarri ez dutelako etxerik. En este caso... Kasu honetan, araudia indarrean dagoena da, eta kalean dauden pertsonekin lan egiten ari dira, badaude zeregin batzuk, pauta batzuk definituta, eta gure partetik segurtasun arloan udaltzaingoak baditu jarraibide batzuk, eta pertsona horiek zerbitzu batera bideratuko ditu. Kalean dauden pertsonak udal baliabidetara eraman ahalko dira, edo mankomunitateko baliabidetara. Eta purka-purka joango dira baliabide horietarantza. Lehenik eta behin ez dago inongo asmorik hasieratik zehapenekin hasteko egoera horretan. Eskerrik asko erantzunagatik, gauza da gure kezka logikoa dela iruditzen zaidala, eta zera esan nahi nizuen.
Eta egun batzuk barru plazarik gabe geratzen bagara zer gertatzen da, batzordean komentatu zen baliabideren bat gaituko zela horretarako, baina behar bada aurre ikusitakoa baino lehen egin beharko dugu. Zer gertatzen da pertsonaren bat edo zein gabe arrazoengatik edo espazio horietara joan nahi ez badu eta udaltzaingoak bertara eraman nahi badu. Printzipioz guztiok dakigu udalerri barruan, gehienek behintzat badakite, pertsona bat dagoela, kalean bizi nahi duena, errespetatzen dugu bere erabakia, eta beraz, baliabidetara joan nahi ez badu, kalean jarraituko du, eta egiten den interpretazioarekin, beraz, baina berriro diote ez dago pertsona horiek zehatzeko intentziorik. Kasu zehatz horretan, uste dut horren inguruan ari zinela zu, ea baliabide berriak egongo diren, edo dena delako, joango gara ikusten, momentu honetan gizarte zerbitzuetako guztiok lan izugarria egiten ari gara egoera hobeto ezagutzeko, kalean nortzu bizi diren jakiteko lanean ari gara, eta asmoa hori da. Momentuz, lehen esan bezala, dauzkagun baliabidetara eramatea. Haietara eramatea. Eta egoera desberdin bat suertatzen bada, plaza guztiak okupatuta badaude, beste egoera bat planteatu beharko genuke eta irtenbide berriak. Zuri. ¿Alguna otra pregunta? Beste galderarik? Orain herritarrek egindako galderekin hasi beharko ginateke, zinegotzien txanda bukatu denez, baina ikusi dugunez, berandu denez, 5 minutuko atsedenaldia egingo dugu eta jarraian osoko bilkura aireztatuko dugu.
Por favor, mesedez. Por favor, os pido si nos vamos sentando y continuamos. Si os parece, continuamos. Por favor. En este momento, como comentaba antes, Katzen aldiaren aurretik esan bezala orain herritarrek egindako galderei erantzun behar diegu. Horregatik, idazkari jaunari eskatuko diot haiek irakurtzeko. Eta alden neurrian erantzuten joango naiz. Maria Mercedes Alegriak honangoa galdetu du. Zergatik ez da pedala jartzen edukiontzietan herritar gehienek eskatu bezala? Jarri duten ahoak ez du ixten, eta bulto handiak ezin dira bertan sartun, gainera usaintzarrak ematen ditu eta ez dako erosoa. Osasun egoera honetan gauzak okertu baino ez ditu egiten. Balenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot Maria Mercedes Alegriari, guri galdera hau egitagatik. Berarentzat kezkagarria direlako, eta erantzun egingo dut. Pedalaren kontuari dagokionez, ezarri beharreko sistemaren inguruko erabakia luze eztabaidatu genuen duela 2 urte, hainbat aldiz, partaidetza talde batean, kudeaketa hobetzeko plana itxuratzeko xedez. Talde espezializatu hori funtzionatzen aritu da 2015-tik 2019 bitartean, eta hainbat jarduketa proposatu ditu aidenera, erabakiak hartu dira, arlo zail honetan. Haien proposamenak gauzatu dira eta gaikako bilketa egin dugu gure hondakinen kasuan 135 biltzera heldu gara 2019an. Hau da, urteko 29.000 tonetatik ia 10.000. Erronka da gaikako bilketa 150 izatea 2022rako. Eta Europako zuzentarauak proposatutako helburuak gainditzea. Herritarrek pedalaren inguruan egindako eskaera maigainan egon zen eredu berria atera zenetik. Eredua arlo arduradunak proposatu zuen. Zergatik hainbat arrazoirengatik, batez ere, herritarrek aurretik egindako eskaerak hartatu behar zirelako. Esate baterako gauean zarata egiten zuela edukiontziak, bigarrenik pedala sakatzea eta boltsa botatzea oso zaila zela, batez ere horrek arazoa dituzten pertsona nagusientzat eta mugikortasun urriko pertsonentzat, eta kezak agertu ziren pedalaren arira, ez zirelako edukiontziak irekitzen espaloiari ematen ziolako edo mekanismo funtzionatzen ezuelako, eta gainera edukiontzien bateriek eragin bisual handia zuten. Ondorioz, aukera guztiak aztertu ziren duela 5 urte, eta azkenean aukeratu zen egokiena. Zerbitzuaren eskakizuna betez. Erresistentzia, deskarga epeak, mantenimendua. Edukiontzi berriak banatu zirenean, erreklamazio nagusia izan zen, zaila zela poltsa sartzea. Eta esku bat erabili behar zela tapa iritziko eta bestarekin poltsa barrura botatzeko, batez ere, arrasto edo hondakin desberdinetako boltsekin zoazenean eta euria denean. Eta tapa ikutzea ere higieniko ezelakoa. Horren irtenbide gisa, pedala jartzeko eskatu zen, talde teknikoak hausnartu zuen, gero lantaldean eztabaidatu zen, eta irtenbiderik egokiena gisa planteatu zen ahoak jartzarena, tapetan ahoak jartzarena, pedalaren ordez. Batez ere, ahoari esker boltsa esku batekin bota dezakegulako horrela, eta gainera horrela ez da zailtasunik sortzen zenbait biztanlereentzat hondakina botatzeko orduan. Fekorrek abalatu zuen erabaki hau, irisgarritasun aldetik.
Hauaren inguruko galderari dagokionez esan beharra dago hondakin handientzako tapa oraindik idi daiteke. Eta usaintzarrei aurre egiteko urteko sasoi batzuetan feltro kimiko bat jarri da edukiontzien barruan, eta baita gomazko gortina batzuk ere ahoan. Eta gaurko egunean ez da eulirik edo bestelako intsekturen presentzirik hauteman. Erantzun honen bitartez, gako batzuk eman nahi dizkizugu arlo sail honen gaineko kudaketaren inguruan helburua birziklatzea eta hiri hondakinak sortzen ditugunak ahalik eta gehien berreskuratzea da, ingurumenean dugun eragina murrizteko eta ekonomia sortzeko berreskurapenaren eta birtziklatzearen bidez. Helburu horretarako guztion inplikazioa beharrezkoa da eta emaitzaren gakoa erabakiak dira. Norberak etxean edo saltokin hartutako erabakiak. Guk udal gisa hoberen egokitzen den sistema bultzatu behar dugu. Horretan ari gara egunero, kontuan izan da askotan erabaki batzuek alternatiba dutela. Siguiente pregunta. Hurrengo galdera, Cristina de la Peña. Fadura Gobela, noiz erabilialko dira takillak erabiltzaile guztientzat bereizpenik egin gabe? Denbora pasada eta oraindik ezin ditugu takillak erabili, abriguak eta bestelakoak gordetzeko eta aldagelak ere ezin dira erabili. Beraz, nola eraman behar ditugu igerilekura, gero berriro aldageletara eta bar. Empresa cuyo espacio continúa sellado. Enpresako aldagelak ere ezin dira erabili sellatuta dagoelako. Gainera, ez dago entxuferik etxekoa ekarteko eta guztia umel geratzen da. Pulmonia bat hartzeko bezala. Aurren igeriketa talde batzuen kasuan eskubide batzuk dituzte, baina guztiontzat ez, eta jarrera horrekin berdintasunik eza sustatzen da erabiltzaileen artean. Azkuna zentroan, beste zentro batzuetan bezala aukera batzuk eskaintzen dira, eta ez da ezer gertatzen. Eta gainera fake news hutsa da esatea hilelorgailuaren bitartez birusa transmititzen dela. Takillei dagokienez, erabiltzailea gimnasiora doaz, eta bertan uzten dituzte gauzak eta ez da zer gertatzen. Azalera handietan, supermerkatuetan eta beste denda batzuetan, COVID-19 krisi garaian, guztiogoa zara eta ez da zer gertatzen. Karro bat edo erabilera komuneko gauza bat hartzen dugu, guantekin edo geleakin esku garbituta bagoaz. Eta martxan jarraitute denbora guztian. Eta hori kontutan izan da, jende pila bat pasatzen dela bertatik, egun osoan zehar. Takillekin ere gauza bera gertatuko litzateke, zen ezer gertatuko. Zergatik etxokirolaken ez da egiten, eta noizko egongo dira Fadura eta Gobelan toki komunak. Afora mugatuta dago, baina hala ere topera daude eta ikasteko eremu horiek behar ditugu. Ikastolak eta ikastetxetakoak bakarrik erabili ahal omen dira, baina asteburuetan zer, berriro irekiko dira? Ikasleek udalerri barruan aukera gehiago izateko? Noizko irekiko dira? Alkate Andreak nola erabiliko nahi ditu espazio horiek? Jakin da Eusko Jaurlaritzak pertsonen mugikortasuna mugatu duela, labur bilduz, erabiltzaileak bat gatoz gomendioekin, baina Getxo Kirolaken aldetik eskatu nahi dugu konpontzeko arazo hau. Restricciones adoptadas que conducen irremediablemente. Pandemia garaian osasuna galarazten duten gauzak dira, eta zalantzarik gabe, ohitura batzuekin jarraitu beharra dago. En respuesta a Cristina de la Peña a las inquietudes y preguntas que... Bere galderei erantzunez, zer erantzungo dut? Takillei eta lehorgailuei dagokienez, esan beharra dago Getxo Kirolakek neurriak hartzen dituela eta horiek osasun sailaren gomendioa jarraitzen dituztela. Hala, takillen eta lehorgailuen erabilera esponentzialki areagotuko luke
arriskua. Eta bestalde, jarduera fisikoa ez da arriskuan jartzen elementu hauen erabilerarekin, hau da, ez dira funtsezkoak kirola egiteko, eta azpimarratu behar da, momentu honetan, debekatuta dagoela elementu hauek erabiltzea, eta erabiltzaile guztiei eragiten diela debeku horrek. Hala, ikasketa gelei dagokienez, esan zen bezala, gelak sort daitezkeen premien menpe daude. Bestalde, momentu honetan, kutsapenak areagotzen ari direnez, ez daude baldintza egokiak ikasketa gela horiek irekitzeko, batez ere kontuan hartuta astelehenetik ezarritako neurri berriak. Udal gobernuak nahi duena da instalazio guztiak ireki ahal izatea kirola egiteko, eta kirola oso garrantzitsua da getxostarrentzat. Baina momentu honetan, kutsapenekin, egoerarekin, eta hain aldakorra den egoera honekin, hori da gure aukera bakarra, zuhurtzia eta erantzukizun kolektiboko printzipioak ezarri behar ditugu. Zuhurtziarik eza batengatik, pertsona asko kutsatu aldi ditugulako. Beste, eske bat daukagu. Aitor Antzoleagak eske bat adierazi du jabe gisa alkate andereari konponbide bat eskatzen dio Sarriko Basoko zenbaki batzuetako arazoentzat. Hala, ez dakit ezagutzen duzuen gure egoera, ez jokatu auzokideekin. Eskerrik asko Aitor Antzoleagari bere eskea aurkezteagatik kontuan hartuko dugu eta jakin badakigu zein den egoera hori. Izan ere, bilerak egiten ditugu jabetza horrekin konponbide tekniko bat bilatzeko, arazo hori gainditzeko. Eta konponbide hori aurkitzen dugunean eta zehazten dugunean, batzorde batean, informazio batzorde batean jakinaraziko da eta jabetzari ere jakinaraziko zaio, baina nabarmendu nahi dut, etengabe daukagula harremana higiezin horien jabetzarekin. Mila esker. Andramariko jabeen izenean, hauze adierazten dute, gure lurraren izenean. Errepikakorrak gara gure argudioetan, baina PGU APO berrikusiko den fase honetan eskatzen dugu gure eskubideak bermatzeko eta gure interesak zaintzeko. Izan ere, erakunde adierazpenean hori jasotzen da eta hori posiblea da bateragarri eginez beste elementu batzuekin. Etxebizitza premia dago getxon. Jarduera ekonomikoak sustatu behar dira, espazio berde publikoak sustatu behar dira. Eta hori guztia Andramarin integratu behar da. Eta apoak konponbideak eman behar ditu hori gainditzeko, epe ertainera eta luzera, etorkizuneko premiak asetzeko. Beraz, bilera bat eskatzen dugu talde idazlearekin. Oraindik ez dugu hori lortu, eta guretzat ez dauka zentzurik. Izan ere, ziurgabetasun handia eragiten digu horrek. Galderak, bat, bilera hori baimendu diguzu talde idazlearekin? El Correon artikulu bat agertu zen apoaren inguruan eta esaten zen, hirigintzako arduraduna den Inigo Urkitzak esan zuela, 2021 onetsiko zela behin betiko apoaren berrikuspena. Mesedez eskatzen dizugu hori argitzeko eta baieztatzeko edo ezeztatzeko. Aurretik egin dudan bezala eta aurreko herritarrekin egin dudan bezala, eskerrak eman nahi dizkiot, berari ere bai, Urrutia jaunari, eskerrik asko. Eskerrik asko gai hauek komentatzeagatik. Osoko bilkura guztietan aipatu ditu gaiak eta eskerrak eman nahi dizkiot. Besterik gabe horregatik erantzun berbera emango diot berari. Izan ere, alkate andereak erantzun berbera eman dio. Bilera bat eskatu du talde idazlearekin eta askotan esan diogu gauza bera. Momentu honetan, talde idazleak ez du bilerarik egiten interesdunekin, baina bilerak egin dira Andramari gure lurrarekin eta egoeraren berri eman zaie. Zerbitzu teknikoek horren berri eman diot eta gainera horren inguruko informazio guztia daukate. Hala, apoaren behin-behineko onespenari dagokionez, gobernu talde honen helburua da hori amaituta edukitzea legegintzaldia amaitu aurretik. Hori hasierako onespenari dagokionez. Besterik gabe, urrengora pasako gara. Urrengo galdera Aritza Sanchizek egiten du. Ostalaritza elkartea 40 taberna baino gehiago osatzen dute. Eta egoera larrian gaude
azkenengo neurriak direla eta alarma egoera dela eta gure gobernuarekin jartzen gara harremanetan gure babesgabetasun egoera salatzeko. Naiz eta saiakerak egin diren gure sektoreari laguntzeko, ixteko beharrean gaude. Orain erantzun beharra dago eta ez 2021ean. Murriztu behar dira tasak eta zergak orain. Izan ere gutako asko ez gara gabonetara helduko. Eta horrela sortzen den ezinegona gero eta handiagoa da. Hala, oso une txarrak dira guztiontzat eta konpromisoa daukagu osasun araudia betetzeko. Babesgabetasun egoera larrian gaude. Deskaladaren hasieratik ez gaude bat ere pozik araudiaren betetze mailarekin. Zabor tasak ordaindu behar izan ditugu itxita egon garen hilabetengatik ere bai. Azaldutako guztiagatik Getxoko Ostalaritza Elkarteak hau eskatzen du. Batasun bat bermatzeko irizpideetan eta lokalek irizpide berberak edukitzeko eta informazioa bermatzeko udaltzaingoaren aldetik. Badakigu alarma egoeran gaudela, baina hause ez da salbuespen estatu bat. Hala, Eusko Jaurlaritzak neurria jarri beharko lituzke. Errentariekiko bitartekaritza, terrazetarako tasak, teknikari gehiagorekin eta betekizun malguagoekin. Denontzat dira oso une gogorrak eta horregatik zin egiten dugu eta itxematen dugu dena beteko dugula pandemia gainditu arte. Mila esker. Iradokizun edo proposamen hauei dagokienez, besterik gabe, adierazi nahi dut, udala ere kezkatuta dagoela egoera horrekin eta haien egoera ekonomikoarekin oso kezkatuta gaude. Hori helarazi dugu eta islatu dugu neurri desberdinekin. Orain ez ditut hori guztiak aipatuko, baina hori erakutsi dugu eta gainera lanean jarraituko dugu. Kezkatuta gaude eta horretan lan egiten ari gara. Hala ere, gustatuko litzaidake adieraztea besterik gabe, beti egin beharko dugula nola ez dauzkagun eskumenen eta legezkotasunaren barruan. Nola nahi ere, esfortzu handia egiten ari da, zerbitzu tekniko eta juridiko guztiek esfortzu itzela egiten dute momentu honetan konponbide teknikoa eskaintzeko eta interpretazio zabalagoak emateko parametro batzuei dagokienez. Gainera neurri batzuk hartu dira tasei dagokienez eta ez naiz horietan sartuko. Baina esan bezala dagoeneko hartu dira erabakiak horien inguruan. Agian eskasak direla pentsatzen dute? Bai. Bale. Badakit oso sektore ahula dela momentu honetan, baina udalarentzat oso gai garrantzitsuak dira. Horiek eta horregatik ari gara horretan lan egiten. Azkenengoa hauze da. Sport Studio enpresaren jabea naiz eta Getxo Kirolakek kontratua dauka gure enpresarekin ikastaro batzuk emateko Getxo Kirolakekin eta hau esan digute kontratua amaitzerakoan, azaroaren 19ean, ez duela lizitaziorik aterako, orain dela urte asko egin duen bezala eta ez duela ikastarorik eskainiko. Orain dela asko egin duen bezala, urritik ekainera arte. Galdera, alkate andereak eta udalbatzak ba aldaki kirol jarduerarik gabe utziko dituela pertsona asko. Horrez gain, langile asko kalean geratuko dira. Lanpostuak kenduko zaie pertsona hori guztie gainera gehienak getxostarrak dira. Hala, ondoko udalerriek kirol ikastaroak eskaintzen dituzte segurtasun neurri egokiekin. Hala, Getxo Kirolakek idatziz jakinaraziko die enpresei bere erabakia eta erabaki horren epemuga, babesgabetasun egoeran egon ez daitezen eta norabaiteko lege estaldura izan dezaten, erte edo ereen aurrean. Hau da, ikastaroak aldi baterako edo behin betiko uzten dira bertan behera. Inazio Herbari hau esan nahi diot. Lehenik eta behin eskerrik asko galdera egiteagatik eta ulertzeagatik eta ulertzen dugu ziurgabetasun eta zalantza ugari dituela egoera honen aurrean eta udala ere bai oso kezkatuta dago gai honekin. Egoera zailean gaude eta galderari dagokionez, bai, harremanetan jarriko da Getxo Kirolak. Esan didatenaren arabera, Getxo Kirolaketik dagoeneko ari dira harremanetan jartzen eta atzo eta gaur gutunak bidali dituzte. Eta horietan azaltzen da zein den egoera eta
Horretarako, argi edukitzeko, denok argi euki dezagun eta berak ere argi euki dezan, irakurriko dut bidali den gutuna. Horrek jasotzen dituelako zalantza horien erantzunak. Hitzez hitz irakurtzen duenez ezin izango dugu itzulik. Mi esker. Una vez que finalice el contrato administrativo que vincula a ambas partes, o si en su caso va a ser licitado de nuevo el servicio dentro de un periodo de tiempo inferior o superior a un año, Kirolak, en relación a los lotes de raquetas, indoor, artes marciales, yoga, indicar al respecto que 1. Getxo Kirolak no va a sustituir los servicios prestados por Sport Estudios Servicios Deportivos SL y Arasti Barca MA SL por los servicios que pudieran prestar los clubes del municipio o federaciones deportivas. 2. En todo caso, Getxo Kirolak no tiene previstas unas fechas para la licitación de los servicios de cursos deportivos, en tanto en cuanto persiste la incertidumbre por la emergencia sanitaria, así como la emergencia sanitaria declarada por el Gobierno vasco el 19 de agosto del 2020 y el estado de alarma del 25 de octubre del 2020 y todas las medidas restrictivas aprobadas por el Gobierno vasco posteriormente. 3. Nuestros indicadores de referencia de cara a iniciar las nuevas licitaciones serán la declaración del fin de la pandemia de parte de la OMS o el índice de contagios en 14 días por cada 100.000 habitantes sea inferior a 25 durante un mes en Getxo, Vizcaya y la Comunidad Autónoma del País Vasco. A partir de cualquiera de estos dos indicadores iniciaremos el procedimiento de licitación. En cualquier caso, los pliegos incluirán cláusulas preventivas que posibiliten la paralización de la licitación si cambiaran las condiciones sanitarias una vez iniciada la licitación e incluso cláusulas específicas de resolución y o suspensión contractual una vez que el contrato se encuentre en ejecución. Y no habiendo... Eta herritarren partetik galdera gehiagorik ez dagoenez, amaitutzat ematen dugu osoko bilkura hau. Eskerrik asko.